Garrantzitsua den gai bati buruz hitz egiteko. Administrazio publikoetako komunikazioa eta gardentasuna. Eta horrek herritarren bizitzan duen eragin zuzena. Barkatu. Aurtengoa, bigarren jardunaldia da, eta duela 2 urtekoak eduki zuen arrakasta ikusita, espero dugu aurtengoa ere arrakastatsua izatea. Informazioa etengabe isurtzen den garai batean bizi gara, eta gardentasuna edozein gizarte demokratikoaren funtsezko zutabe bihurtu da. Administrazio publikoen testuinguruan, gardentasuna ez da kontzeptua abstraktua bakarrik, herritarren eta haien gobernuen arteko konfiantza eraikitzen eta indartzen duen tresna da. La comunicación efectiva. Komunikazio eraginkorra da gardentasuna eratzeko oinarria. Herritarrek gobernuaren erabakiei, administrazio prozesuei eta baliabide publikoen erabilerari buruzko informazio argia eta ulergarria dutenean, herritarren parte hartzea indartu egiten da. Gardentasunak datuak ezagutaraztea ez ezik, datu hoien ulermena erraztea ere badakar. Herritarrek erabaki informatuak hartu ahal izan ditzaten. Ikuspegi horren garrantzia agerian geratzen da eguneroko bizitzako hainbat alderditan. Funts publikoak nola esleitzen diren jakitetik hasi eta bizikalitatean zuzenean eragiten duten politikak ulertzeraino. Gardentasunak aukera ematen die herritarrei hiria eratzen duten erabakiak hartzeko orduan aktiboki parte hartzeko. Gainera, gardentasunak kontu ematerako mekanismo gisa balio du. Herritarrek informazioa eskura dutenean, ordezkarien ekintzak ebaluatu eta zalantzan jar ditzakete. Horrek erantzukizun ziklo moduko bat sortzen du, erakunde publikoen integritatea indartzen duena. Gainera, gero eta interkonektatuago dagoen mundu honetan, gardentasunak desinformazioari eta erakundekiko konfiantzarik ezari aurre egiten ere laguntzen du. Gobernuarekiko komunikazioa irekitzeak zalantzak usatzen ditu, eta herritarren eta agintarien arteko elkarrizketa osasungarriagoa sustatzen du. Garbi dauka egin behar den apustua komunikazioaren eta gardentasunaren inguruan. Urrats asko eman ditugu horren enean, eta gure udala, Euskadiko udalen artean, posizio honean dago kokatuta. Lanean jarraituko dugu posizioak igotzen joateko. Los temas que... Jardunaldi honetan landuko ditugun gaiak oso garrantzitsuak dira. Herritarren eta ordezkarien artean konfiantza eraikitzeko balio baitigute. Herritarren parte hartzea errazteko ere balio digute. Informazio argia eta eskuragarria denean, herritarrak posizio hobean daude inplikatzeko eta beren iritzia emateko. Gardentasunak giro moduko bat sortzen du. Eta bertan, politikariak gure ekintzen erantzule gara eta kontuak eman behar ditugu. Egonkortasun politikorako mekanismo eraginkorra da, baita ustelkeriari aurrea hartzeko ere. Gardentasuna ona dagoen tokian ez da ustelkeriarik, eta azken batean, gardentasuna eta komunikazioa posible egiten dituen gobernu batek herritarren borondatearen ordezkari legitimo gisa duen gobernu posizioa sendotzea lortzen du. Laburbilduz, jardunaldi honetan landuko diren gaiak funtsezkoak dira gizarte demokratiko eta funtzionala izateko. Aldaketak ziztu bizian gertatzen diren garai honetan, gobernuek informazio argia eta eskuragarria emateko konpromiso aktibo hartu behar dute. Hori egitean, herritar informatuak eta konprometituak lortzeaz gain, etorkizun bidezkoago eta parte hartzaileago baterako oinarriak ezartzen ari gara. Udaletik antolatutako jardunaldi hauek beste administrazio batzuentzat erabilgarri suertatzea espero dut, eta herritarrekin komunikazio bidezko eta osasuntsua izateko lanean jarraitzea ere bai. Esan dudan bezala, espero dut jardunaldi hau, duela 2 urtekoa bezain aberazgarria izatea edo gehiago, ziur nago oso baliagarria izango dela gure egunerokotasuneko komunikazioa hobetzeko, hau baita gaurko jardunaldiaren helburua. Eskerrik asko eta egun ona pasa. Bueno, eskerrik asko, alkate. Temas esenciales para la sociedad. Oso gai garrantzitsuak gizartearentzat hori esan du Jon Iraola alkateak eta hain zuzen ere gai hoiek bikain ezagutzen ditu Ana Telleriak gobernu irekiko ordezkaritzaren zinegotzia Eibarko udalean. Egun ondan hori, administrazio publikoetako komunikazioaren eta gardentasunaren inguruan aritzeko topagune bikaina dugu gaurko hau koalizio antzoki honetan. Bigarren urtez,
Eibarko udalak apustu irmoa egin nahi izan du jardunaldi berri bat antolatzeko. Duela 2 urte antolatu zen lehen edizioaren arrakasta eta kritika onak kontuan izan da. 2 urte hauetan, gauza asko aldatu egin dira gure gizartean, eta neurri batean komunikatzeko moduak eta erremintak ere bai. Hala ere, administrazio publikoetatik eraginkortasunez eta gardentasunez komunikatzeko beharra eta ardura berdin mantendu behar da. Eta Eibarko udalean edertu dakigu hori. En el caso del Ayuntamiento de Eibar, las palabras se han convertido. Eibarko udalaren kasuan hitzak ekintza bihurtu dira azken urteotan, komunikazioari eta gobernu onari dagokienez. Horren erakusgarri dira azken urteotan egindako komunikazio eta gardentasun plan eta estrategiak. Asmo handiko plan hoiei esker, herritarrekiko komunikazio hobetzeko hainbat ekintza gauzatu ahal izan ditugu. Baina batzuetan ahaztu ohi den alderdi bat alde batera utzi gabe. Hots, barne komunikazio alde batera utzi gabe. Erakunde oso bat osatzen duten taldeen eta pertsonen arteko koordinazio eta komunikazionik gabe, nekez helarazi ahal izango diegu gizarteko publiko guztiei zein diren gure misioa, ikuspegia, balioak eta helburu nagusiak. Argiak eta zehatzak izan behar diren jomugak eta helburuak dira. Horregatik guztiagatik eta bigarrenez, ekitaldi honen helburua da hobekuntzarako irtenbideak proposatzea, beste administrazio batzuen arrakasta kasuak ezagutzea eta azken batean administrazio publikoek komunikazioaren eta gardentasunaren arloan duten zeregina balioestea, alkate jaunak bere hitzaldian adierazi duen bezala. Eta horretarako, hainbat aditu izango ditugu gaur gurean, beren honen amateko prest, eta gai interesgarriei eta gaurkotasun handikoei buruzko ezagutza gurekin partekatzeko prest. Hala nola komunikazio digitala, krisi egoeren komunikazioa, brandina edo markairudia, web irisgarritasuna eta sektore publikoko araudiek hoien inguruan ezarritako baldintzak. Analitika digitala, administrazio publikoetan ere oso kontuan hartu beharrekoa, eta gobernu onarekin eta gardentasunarekin lotutako gaiak, edo erakundeek ustelkeriaren aurka borrokatzeko gaitu behar ditugun salaketa kanalak. Gaurko ekitaldian izango ditugun 6 hitzaldi teoriko praktikoen ostean, berriro ere, hizlari guztiak entzuteko aukera izango dugu amaierako mahai inguruan. Jardunaldiari amaiera emateko balioko duena, landutako gaien etorkizuneko erronka nagusiak aztertzeko eta hori buruz hausnartzeko balio izateko gain. Eskerrak eman nahi dizkizuet bihotz-bihotzez, egindako ahaleginagatik, baina ez ditutazu nahi gobernua zabalik ordezkaritzako zeinegatzi nahi zenaren aldetik, Eibarko udalaren YouTube kanaletik, kanalaren bitartez ekitaldi hau streaming bidez jarraitzen ari diren pertsonak. Eure hiri ere eskerrak eman nahi dizkiet, eta guztiok animatzen zaituztet, bai bertan zaudeten hori, bai streaming bidez jarraitzen ari zareten pertsona guzti horiei, zuen iritzia partekatzera, Eibar Komunikat traola erabilita, isa, lehengo Twitter, sare sozialean. Besterik gabe, bigarren urtez, Eibarko udalak ilusioz eta esfortzu handiarekin antolatu duen jardunaldi paregabe honetaz, disfrutatzera animatzen zaituztet. Eskerrik asko da hori. Bueno, orain bai, eskerrik asko. Gaian hasiko gara, entramos en harina y lo vamos a hacer. Goazen jardunaldiari hasiera ematea lehenik eta behin gurekin izango dugu Oskar Cortez hain zuzen ere Madrilgo udaleko komunikazio digitaleko koordinatzailea da eta Rei Juan Carlos Unibertsitateko irakaslea. Berarekin pilpilan dagoen gai bat landuko dugu. Komunikazioa pandemia ostean, plangintza eta kudeaketa krisi egoeretan. Nola kudeatu? Nola aurre egin? Agendan sartuta daukagu, pandemia ditxosozko horren eraginez, krisi egoera hoiei nola aurre egin eta nola kudeakutu aztertuko dugu Cortez jaunarekin. Barkatu, hizlariak ez dauka mikroa piztuta eta ez daigu soinua iristen eta beraz ezin dugu interpretazioarekin jarraitu. ¿Ya? ¿Se me oye? Como decía,
Esan bezala, eskerrik asko Eibarko udalari, ni ona gonbidatu izanagatik, eta konferentzia hontan parte hartzeko aukera izateagatik bi elementu partekatuko ditut. Nire perfilaren bere-berekoak dira, irakasle gisa hitz egingo dut, akademiko gisa. 20 urteko ibilbidea daukat, Rei Juan Carlos Unibertsitatean, Madrilen, baina direktibo publiko bezala ere hitz egingo dut. 5 urte daramatzat, komunikazio instituzionala zuzentzen Madrilgo udalean. Eta hainbat krisiri aurre egin behar izan diogu. Bat, ezaguna da hemengo denontzat, COVID krisia, lehengo konfinamentu handia, 2020 urtean, baina gero ere beste krisi batzuk eto dira, adibidez Filomena borraska, edota bestelako krisi puntualagoak, adibidez hiriaren funtzionamenduari lotuta dauden horiek. Hasieran hitzaldi honetara gonbidatu zidatenez, esan zidaten saia zaitez, teoria nolabait hau da kontzeptuak, gaur egungo komunikazio instituzionalari lotutako teoria lotzen krisi kudeaketa batekin, eta ikasi dugun guztiarekin lotzen. Eta hau da, saiatuko naizena zuekin partekatzen. Lehenengo eta behin, saiatuko gara kokatzen non gaude instituzio gisa, komunikazio profesional gisa pandemia ostean. Hurrengo puntuei inguruan hausnartu nahi dut eta partekatu nahi dut zuekin, batez ere kontzeptualago den arlo bat. Lehenengo eta behin, pandemiak digitalizazioa bizkortu du, arlo orotan. Konfinazio handiek behartu egin ginduen digitalizazioa erabiltzera, baita eduki digitalak sortzera. Baita ere, bazeuden hainbat pertsonak oraindik erabiltzen ez zutena eremu digitala, eta momentu horretan behartuta ikusi zuten haien buruak, horrekin lotuta beste arazo batzuk sortu ziren, adibidez arrakala batzuk sortu ziren, mundu digitala erabili ez zuten pertsona horien artean, batez ere zerbitzu publikoak erabiltzerakoan, baina errealitatea zein da, pandemia amaitu egin zenean, digitalizazioa hiperdigitalizazio bilakatu zen eta konektibitatea izugarri hasi zen. Hiperdigitalizazio hau noski harremantzeko moduan eta komunikatzeko moduan ere ikusgarria da. Ze zentzutan, lehenengo eta behin, zein da kontsumitzeko gaitasuna, erabiltzaile geroz eta eduki gehiago kontsumiten dituzte digitalki, eta honek eragina badauka plataforma digitalen kudeaketan, fokuan, adibidez plataforma asko mutatzen, aldatzen ari dira, beste batzuk oso modu espansiboan hasten ari dira, eta hau azkartu egin da pandemia ostean. Herritarren edo erabiltzaileen jarrera aldatu egin da. Zergaitik? Plataforma berriek eskaintza dituzten kapasitateek edota edukiak sortzeko, errezago sortzeko kapasitate horrek zer sortu du? Herriko sektore ezberdinak sartu izan direla oso modu indartsu batean digitalizazioaren eramuan. Eta hau kontutan izan behar dugu. Batez ere, pandemia ostean, kontu batzuk ikasi izan ditugu. Eta zein da, adibidez, instituzionaletik ikasi dugu irekitasuna behar dugula. Irekitasuna lantzen ari ginen, gobernu irekiaren politiketan, baina pandemiaren momentuan hau exigentzia bilakatu da. Erantzunak eman behar zirelako, eta gainera erantzun hauek ulerterrazagoak izan behar ziren, edota herritarrek ezagutu behar zituzten. Bizkortasun dinamika honek, zer eragin du aldi berean? Kontu batzuetan ezin genuen komunikatu, edota gardentasun pauso batzuetan atzera egin behar izan genuen. Hala ere, eraginkortasun behar hori, erantzunak ematerakoan edo empatia behar hori, krisi egoera bat bizi zuelako jendeak, galderak zituelako jendeak, eta honek ere eskakizun berria jarri zituen mahai gainean.
eskakizunak informazioarekiko, baina baita empatiarekiko, ez? Herritarrak ulertzeko, hobeto ulertzeko, eta horrela idea berriak emateko, eta edukiak modu eta bide ezberdinetatik partekatzeko. Hasierako bi idea partekatu nahi ditut, beraz, hiperdigitalizazio hori, eta komunikazio digitala esploratzeko beharra, ez? Modu askoz ere determinatuago batean. Baina badago alde ilun bat ere. Plataforma digital ezberdinek edo prozesu ezberdinek beste eragin batzuk edo kontu batzuk jarri dituzte mahai gainean. Adibidez, eduki toxiko ugari daude, desinformazioa dago, manipulazioare erabili daiteke algoritmoen bidez, edukiak ere segmentatzen dira, gustu edota bakoitzaren ideien arabera. Delituak edota delitu jarrerak ere handitu dira eremontan, alegia eremu digitalean, identitate suplantazioa, fraudea, mehatxuak eta bar hori errealitate bat da. Datuen kudeaketa batzutan ere keskatia izan daiteke, adibidez Facebooken kasua ezaguna duzu, badakigulako plataforma honek nola kudeatzen dituzten datuak, eta adibidez, Europako instituzioen kasuan erabaki izan da 2 lege martxan jartzea. Adibidez, zerbitzu digitalen legea Facebooki eragiten dio zuzenean, duela gutxi indarrean jarri dena, eta badago ere beste kontu bat, erabiltzaileek uzten duen arrastoa, askotan ere zelako produkzio basua sortzen den erraleko erraminta hauek erabiltzea. Horregatik foku komunikatibo berri bat behar dugu, ez? Baina badaude ere itzal batzuk esan bezala, eremu digitaleaz ari baldin bagara. Egun ere badaude beste ideia garrantzitsu batzuk lotuta komunikazio postpandemiko hontan. Badago frenesi bat, ez? Askotan pentsatzen dugu modernoagoak gara, guaiagoak gara, zenbat eta kate edo kanal gehiago ireki orduan eta modernoak izango gara, baina nik hau zalantzan jartzen dut, batez ere oraingo momentuan. Eta zergaitik kantitateak ez duelako kalitatea esan nahi, ez? Garrantzitsuena ez da kanal bat irekitzea, baizik eta ideia bat izatea, marka bat izatea. Egia da, gerora, egongo dela hitzaldi askoz be profesionalago bat honen inguruan, baina kontutan izan behar dugu zein den gure komunikazioaren bihotza. Ez, askotan bai tendentzia da, irekiko dugu TikTok, irekiko dugu Twitter, hau bestea, modernoagoak izango gara, baina askotan ez da hausnartzen. Eta askotan ez da hausnartzen zein puntutatik, zein lekutatik hitz egin nahi dugu. Nik hau 4 mailatan kontzeptualizatu izan dut. Egia da askotan entzutetik jo behar dugula, jakin behar dugu zer gertatzen ari den, eremu digitalean. Hau da, nolabait voyeur den posizionamentuan edota kuskuxe posizionamentu bat. Bigarren bat tradizionalagoa izan daitekeena, hau da instituzioetan osoikoa dena, hau da informatzearena, zerbitzuak partekatzarena, instituzioaren ekintzak partekatzarena, badago beste 3. maila bat, hartu emanari lotuta, interakzioari lotuta, mobilizazioarekin lotuta, horrela herritargoak animatzeko, eta badago 4. maila bat, agian esain ohikoa komunikazio instituzionalean, baina bai gehiago zerbitzu publikoetan. Baina aldaketa guzti hau ere, ematen ari bitartean, kanalak berak ere aldatzen ari dira. Orain ez naiz jarriko datu hauek analizatzen, baina zer ikusten dugu eduki hauek, geroz eta gehiago ikusentzunezkoari lotuta daude, eta gehien hazten ari diren plataformak zeintzu dira. Bueno, ikusentzunezkoak ohikoak diren plataformak. Egia da, honek aukerak eskaintzen digu, baina baita ere zailtasunak. Zergaitik, instituzio publikoetan zailtasunak ditugulako zenbait bide edo medio erabiltzeko.
zein da gaur egun plataforma garrantzitsuenen egoera. Hau oso labur azalduko dut. Hau da, kanal ezberdinak aipatuko ditut. Lehen Twitter deitzen zena, orain X bezala ezagutzen dugu. Bueno, hau erregina da informazioaren arloan, instituzioaren arloan, eta baita ere, komunikazioa barneratzeko gaitasunean, gizartearen maila ezberdinetan, alegia. Oso erreza da gainera erabiltzeko, baliabide ugari ere ez dira falta, eta horregaitik hemen plataformantan elkarrizketa ugari ematen dira. Eta hemen mundu guztia dago hartuta, egia da. Twitterekin jarraituko dut, Twitter orain izena ez bada ere, egun X delako. Twitterren aldaketa ugari daude, eta honek zer eragin du, politika berriak datozela mai gainera. Ez dakigu noruntz goan edo noruntz doan, ez? Agian Elon Muskek badaki, baina nola eragingo digu honek guri. Ordainketa politikak adibidez aldatuz doaz. Lehen doakoa zen, eta orain, geroz eta gehiago ikusten dugu nola zerbitzuak ordainketa almenari lotuta doazen. Honek tentsioak sortu izan ditu, eta instituzioetan hau eztabaidatu behar izango dugu, azken batean enpresa pribatu bat egin barko zaiolako ordainketa. Gero agian kolokioan honen inguruan hitz egin ahal dugu sakonago. Facebooken erabiltzaile gehienak daude, baina hazkundea hemen gehiago, hazkundea plataforma honeta estankatuta dago, badaude ere ordainketa aukerak, mutazio egoeran dago plataforma hau, egia da, baina herritargoaren maila ezberdinetara heltzeko aukera ematen digu, batez ere 40 urtetik gorakoetara heltzeko aukera ematen digu, baina Facebook barruan hastea zaila da. Aldiz, Instagrameri buruz hitz egiten baldin badugu esan behar dugu hazkuntza izugarria dela. Baina, zer gertatzen da ikusentzunezkoen produkziorako gaitasuna handia dela honena, eta eskakizuna ere handia da. Osoikoa dira hemen storiak edo reelak edo eta bestelakoak partekatzea. Baina Instagramen ere biztaratzen algoritmoaren menpekotasuna handia da. Honek zer esan nahi du? Zenbat ikusiko diren gure publikazioak eta hau ere ordainketei lotuta dago. Egia da ikusi edo intuitu daitekeela zer ikusiko den gehiago, baina aldaketak egon daitezkeen eta kontrola galdu, eta orduan ezin da jakin nork ikusten dituen gure historiak. TikTok, sare sozial izugarri handia, Txinakoa, ospe eta tamainan izugarri pila hasten ari da, gazteak hemen daude, eta baita nerabeak batez ere, baina eskakizun izugarriak ditu ikusentzunezkoak produzitzeko, ez? Ahalmen handia dauka, baina eskakizun ere handia da. Eta saia da errelatu instituzional bat TikToken kokatzea. Komunikazio instituzionalaren alorretik diot, ez nabil zerbitzuetaz ari, ez nabiz poliziaz ari, eta bestelako zerbitzuetaz ari. Bestalde, kontu geopolitikoak ere aintzat hartu behar izan ditugu. Estatu Batuetan edota Europar Batasunetan adibidez debekatu egin izan da funtzionarioen mugikorretan aplikazio hau erabiltzea. Zergaitik, susmoak daudelako. Eta uste da funtzionarioen telefonoetan instalatuz gero, ziberseguritate arazoak egon direla. Eta hau oso kontutan izan behar dugu. Batez ere instituzioetan erabili nahi baldin badugu. Eta nola errentabilizatu datu hauek? Hauek adibidez, Madrileko datuak dire, 800.000 erabiltzaile baino gehiago ditugu, baina nun ikusten dugu
nun ari dira gure edukiak gehien bistaratzen. Instagramen erabiltzaile askoz gutxiago izan arren Facebookekin alderatuta. Beraz, komunikazioaren errentabilizazioa bada kontutan eta aintzat izateko elementu bat. Aldi berean badaude perfil batzuk beharrezkoak direnak komunikazioa kudeatzeko. Nik eremu publikoa ondo ezagutzen dut. Egia da nire hitzaldia badirudiela erremagoaren gutun bat, eta ikusi behar dugu zein diren gure instituzioen ahalmenak edo baliabideak, baina badaude 4 bloke garrantzitsu. Bat litzateke community managerrak edo eta kontu kudeatzaileak, baina badaude beste funtzio batzuk datuen analiziari lotuta edota sorkuntza ikusentzunezkoari lotuta. Azken batean, geroz eta gehiago sortu behar direlako horrelako ikusentzunezko materialak. Pandemia ostean ere kontutan izan behar dugu formakuntza multidisiplinala izan behar dela. Eta komunikazio taldeak elementu hauek barne bildu beharko lituzke. Ez soilik kazetaritzaren puntu batetik baita kontutan izan beharko zen datuen kudeaketa edota bestelako baliabide teknikoen kudeaketa. Azken batean Twitter erabiltzea ez da Twitter egitea. Twitter erabiltzea erramintak behar dira horretarako, behar da eduki batzuk editatzeko edota diseinatzeko gaitasuna, jakin behar da datuak nola neurtu, nola entzun. Madrilen baliabide ugari ditugu, adibidez, aipatutako prisma guzti hauek estaltzeko. Ez dakit nola nabilen denboraz, ez daukat erlojurik eskura, 10 minutu falta zaizkit, ongi. Orain, ikasketa batzuetan zentratuko naiz, batez ere pandemia egoeran ikasitakoan zentratuko naiz. Horrela, ideia gako batzuk zuekin partekatu ahal izateko. Krisi bat gertatzen denean, noski, krisi guztiak ez dira berdinak, orain oso krisi potolo batetaz mintzatuko gara, pandemia alegia, baina, hiri krisi bat gertatzen denean, hiri krisi larri bat gertatzen denean, lehenengo eta behin zera izan behar dugu kontutan. Erreferente informatiboa instituzioa izan beharko litzateke, eta ideia hau garrantzitsua da. Eta zergaitik da garrantzitsua instituzioa ez baldin bada erreferente informatiboa, beste erabiltzaile bat izango da, edo beste eragile bat izango da erreferente komunikatiboa. Eta agian eragile hauek ez digute lagunduko krisia modu eraginkor batean kudeatzen. Herritargoa normale horrelako gora batean mesfidati dago, beldurra du eta informazio egiazko baten bila ibiltzen da. Beraz, haien lehenengo erreferentzia normalean instituzioak dira. Normalean horrelako krisi larri bat dagoenean, adibidez koronavirusa horrelako bat izan zen, momentu horretan sektore pribatua desagertu egiten da eta instituzio publikoek hartzen dute aurrea ekintzaren eremuan. Eta nolabait itsasargi bilakatzen dira egoera horren aurrean. Eta beraz, eremu digitalean ezin baldin badugu komunikazio instituzionala lagundu, arazo bat izan daiteke. Egia da, kazetarien bidezko komunikazio tradizionala, hau gertatu egiten da krisi egoretan, bai, tradizionala hor dago, baina momentu horretan herritargoaren erreferentzia sareetan ematen den elkarrizketa hori da. Beraz, komunikazio digital instituzionalak protagonismo bat hartzen du krisi egoretan eta aldi berean erresponsabilitatea ere handitu egiten da. Gure kudeaketak gure ospeari eragingo diolako. Beraz, lehen kontua litzateke instituzioa erreferentzia gisa. Eta
honek eskatzen digu zorrotzagoak izan behar garela komunikazioan, batez ere zerbitzu publikoak transmititzeko. Eta hemen ikusten dituzen elementuak presente egon behar dira, egiazkotasuna presente egon behar da, zorroztasuna, berehalakotasuna ere, beti ere egiazkotasuna eta zorroztasuna mantenduz, zeba askotan publikoazioaren botoia sakatzen baldin badugu, baina informazio bat oker baldago, arazoak sortu daitezke, ez? Horregaitik behar dugu beti zorrotz jokatzea eta lasaitasunez, ez? Berehalakotasun horrek ondorio okerrak ez ekartzeko egiazkotasunari edota zorroztasunari lotuta. Hau da, hitzak zehatzak izan behar dira, ez? Eta mezua sendoa izan behar da. Hemen, 2020an publikatu zen mezu bat, ikusi duzu, hemen gobernuko presidenteak alarma egoera publiko egin zuenean gertatu zen. Orduan zer gertatu zen? Bueno, zapatua zen, larun bata zen, eta madrildarrek parketara joan nahi zuten, ez? Orduan, parketan hasi zen anklomerazio izugarriak sortzen. Egia da askok esaten genduela, bueno, baina parkeak baziren ez, momentu aproposen agian horrelako krisi goera batean egoteko, eta zabalduta egoteko, baina alkateak parkeak ixteko agindu bat eman zuen. Eta momentu horretan, bueno, mezua oso zorrotza zen, eta oso argia ez, madrildarrek ulertzeko ezin zutela momentu horretan parketara joan. Eta mezu horrek, aipatu izan ditudan datuak, sintetizatu egiten ditu, ez? Nolabait transmititu nahi genuen, bai parkeak itxi behar zirela, erabaki hori hartuta zegoela, ez? Politikoki erabakia hartuta zegoela, baina baita teknikoki ere bai, ez? Batzutan hartzen da erabaki bat politikoki, baina teknikoki 2 ordu pasatzen dira, ez? Erabaki hori benetan martxan jartzeko. Eta, adibidez, tweet hau, 2 milioi persona baino gehiagotara iritsi zen. Baina krisi egoera batean, ez da ostasuna bakarrik agerian dagoena. Empatia ere erabili behar da komunikazioan. Horrela, herritarrek sentitzen dute, instituzioak ulertzen dutela bizi diren egoera hori. Beraz, behar dugu mix hori, ostasun instituzional hori eta berotasun, ulermen berotasun hori. Eta hau da gu saiatzen garen egiten udal komunikaziotik, eta saiatu ginen egiten une hartan. Bideo ezberdinak sortu genituen, garai hartan, 20 segundutakoak, eta hemen poliziak zeuden, garbitzaileak, emergentzietako kideak, suhiltzaileak, langile sozialak. A los madrileños... Eta bideo hietan zer azaltzen zen? Bueno, Madrilgo herritargoari partekatzen zitzaien nola herrian martxan zegoen eta langile publikoak lanean zeuden haiengatik. Horrela sortzen zen lotura emozional hori. Eta horrela ikusten zuen herritargoak nola zerbitzu publikoa martxan zegoen eta bere horretan zegoen. Mezuak horrelakoak ziren, ez? Nola aurrera jarraitu, egoera ulertzen zela instituzioetatik, eta honek interes izugarria sortu zuen herritargoan. Eta horrela, ez, lotura edo engagement hori sortu zen herritargoarekin. Eunda 30.000 biztaratze izan zituzten, bataz bestekoan, batzuk gehiago zuten, hau egunero neurtzen zelako, baina ikusten dugu datuak interesgarriak izan zirela. Bestalde, krisi egoretan, liderra edo zuzendaria, alkatea, gure kasuan, korporazioaren burua dena, figura honek
lider bezala jokatu behar du eta ikusarazi behar du hirian ematen ari den aldaketa. Beraz, komunikazio instituzionala ez dena komunikazio politiko, hau argi utzi nahi du, perfil instituzional hau potentziatu behar du. Batez ere, zerbitzu publikoari lotutako mezu zuzen eta argietan, ez? Herritargoarentzat diren mezu hauetan, batez ere ulertzeko zer egin behar den, nola jokatu behar den. Beraz, lidergotza instituzionala gakoa da halako momentuetan. Formatu komunikatiboei dagokionez. Oinarrien esaten genuenez, hitz gutxi, argi, zehatz, zentzu komunikatibo batekin, baina grafika eta audiobisuala ez ikus-entzunezkoa kontutan izan behar da. Guk kanpaina ugari jarri genituen martxan aste haietan, batzuk grafikoak, adibidez. Logikoki, Madrilgo egoeran badaude kanpaina ugari, adibidez autobusetako markezinetan, baina badaude banderolak faroletan. Bueno, koronavirus egoera batean, horrelako zerbait ez da eraginkorra, jentea ez zegoelako eskalean, ez autobus hartzen, ez ezer. Beraz, digitalera jo behar da horrelakoetan. Horrelakoetan instintibo bat sortu daiteke, adibidez laso batekin zuk posible egingo duzu, tuloaraz posible, edota bestelako kanpainak, jende animatu etxean geratzeko, edota animok ematen, hemendik aterako gara esanez, edota aipatutako bideo txikitxoak, hemen ikusten duzu adibidez, ni samurreko teknikoa naiz, eduki guzti hauek oso ondo funtzionatu zuten. Eta guzti hauei esker lortu genuen komunikatzea eraginkortasun handiago batekin. Eta eraginkortasun hau datuetara trasladatu zen, ikusgarri egin zen. 20. urteko otsailean, hazkuntza 2000 erabiltzaile edo fanen batazbestekoan zegoen kokatuta, Facebooken eta beste plataformetan. Baina ikusi nola goranzko joera izugarri bat etorri zen gerora, pandemia egoeran, periodo hontan. Erabiltzaileak lauzkoiztu egin ziren eta gero, estabilizatu egin zen erabiltzaileak bikoiztuz. Honek zer esan nahi du? Herritargoa interesatuta dagoela, gure edukietan, eta herritargoak ulertu egiten du gure komunikazioa eraginkorra dela egoeraren aurrean. Herritargoak ulertzen du baduela eskuragarri berarentzat oso baliaskoa den informazio bat izateko eta gako egoera honi aurri egiteko. Beraz, zer da garrantzitsua? Krisi egoeran komunikazio digitala bere bizikoa dela, beharrezkoa da, garrantzitsua da egiazko informazioa nahastea informazio emozional batekin, garrantzitsua da berehalakotasuna eta zorroztasuna uztartzea, horrela akatsak ez sortzeko, krisi egoeratan betik magnifikatu egiten direlako, eta lidergotza instituzionala ere sustatu behar da. Eta azkenik, ikusentzunezko audiovisualak sortu behar dira beti herritargoari begira, nola ez, formatu erakargarriak erabiliz horrela biraliza daitezen. Ez dakit denbora errespetatu izan dudan, baina eskerrik asko, muchas gracias, eta agian geroko mahai inguruan edo kolokioan gehiago hitz egin ahal izango dugu horren inguruan. Galderarik edo mahai inguruan aztertuko dugun, preguntaba si había algún... Bestela denbora izango dugu, ostean mahai inguruan, honen inguruan aritzeko. Orduan jarraituko dugu. Gero mahai inguruan arituko gara, berriz gai honetaz. Eleni Jarramendi eta Jone Amonarrezekin, bezeroen kudeaketan eta marka estrategian adituak dira biak ala biak,
eta marken inguruan arituko zatzaizkiku. Nola sortzen diren marka horiek edo nola sortu behar dituen marka propio horiek administrazio publiko batek eta ze helburu izan behar dituen, zuena daitza. Y mientras cogen sitio, veíamos... Eta, bueno, lekua hartzen duten bitartean, ikusi dugu nola thinking erramentaren bidez, Oskarren ideien laburpena ikusi izan dugun. Eta orain, hitza pasatuko diet. Ni Arramendi eta Jone Amonarriz, Aztetaka komunikazio agentziatik gatoz, eta, bueno, guretzat luxu bada gaur hemen egotea, beraz, mila esker Eibarko udalari aukera hau eskaintzeagatik. Bueno, Aztetaka komunikazio agentziatik gatoz, Aztetaka Arrasaten kokatuta dagoen komunikazio agentzia bada, markagintza eta komunikazio estrategikoan ardazten dituena bere jardunak. Eta, bueno, 35 urte baino gehiagoko ibilbidea daukan, naiz eta gu azken urteetan inkorporatu garen. Urte hauetan guztietan, hainbat sektoretako bezeroekin lan egin dugu, batez ere hezkuntza, industria eta zerbitzuen sektoreekin, eta tartean noski, hainbat eta hainbat erakunde publikorentzako lan egin dugu eta lanean ari gara. Beraz gaur, esperientzia horretatik arituko gara, kontatuko dugu pixka bat, nola lan egiten dugun, eta ekarri ditugu ere hainbat adibide zuei erakusteko. Baina, guke gaur nabarmendu nahi dugun ideia da, markagintzak erakunde publikoen kasuan ere, onura asko ekar ditzakela, bai, helburu estrategikoi begira, bai herritarrengandik edo gure hartzailearengandik hurbilago egote horretan, gardentasunean, eta oro har, komunikazio eraginkor bat egiterako garaian. Eta, markaz hitz egiten ari garela, argi utzi nahi genuke ere, marka bat, naiz eta hasiera batean beti etortzen zaigun lehen ideia izan zerbait oso bisuala, logotipo bat, identitate bisualarekin lotutako elementuak, marka bat asko zera erago doala, ez? Marka bat da, udaletxe batean, herritarrak hartatzeko bulegoetan, bertako langileak zein tratu eskaintzen dion herritarrari, marka bat da espazioak, marka bat da ze sare sozial aukeratzen ditugun herritarrengana iristeko, Euskarrek aipatu dituen hoie guztien artean, marka da ekitaldi bat antolatzeko garaian prentsaurreko bat edo bestelako ekintza jarduera bat zein formatu aukeratzen dugun. Eta, oro har, ez, unibertso oso bat osatzen dugu, marka bat unibertso oso bat da, ez. Eta unibertso horretan, ze garrantzitsua garen pertsonak, ez? Ze azkenean marka bati bizia ematen diogunak, eta upadak aktibatzen dizkiogunak pertsona gara. Eta hemen gauden bakoitza gure entidade erakunde edo enpresan, gara markaren aktibatzaile, enbaixadore, eta beraz, kontzientzia hori eukitza oso garrantzitsua da. Ze kontzientzia hori euki edo ez euki, makinaria martxan dago, eta marka hori sortzen ari gara. Izango da, koherenteagoa edo ez koherenteagoa gure jardunarekiko, eraginkorragoa edo ez eraginkorragoa, baina esandakoa, martxan dago makinaria guztia eta unibertso oso hori ari da gure marka hori osatzen. Orduan, gaur azalduko dizuegu nola lan egiten dugun zentzu horretan, guk aurreratzen dizuet garrantzia handia ematen diogu pertsonen zatiari, bai marka sortzerako prozesuan eta baita ere aktibatzerakoan. Eta jarraian hitz egingo dugu horri buruz, baina bai aipatu nahi dugu ere, behin ja oinarri guzti bat sortzen dugunean, jarraian aipatuko dugun urratxoie guztiak aurrera eman ondoren, garrantzitsua da ere kode batzuk sortzea, ez? Kode batzuk, nolabait gure erakundearen, entitatearen esanahia transmititzen laguntzen digutenak, eta gure marka identifikagarri egiten dutenak. Ze, gardentasunaren inguruan hitz egiten ari garela, gure entitatea erakundea identifikagarria izatea ere, bada oso oinarrizko zerbait, ezta?
Orduan, bueno, jarraian ariketa txiki bat egingo dugu, eta da, jarriko dizuegu irudi bat. Eta irudi hau ikusten dugunean, zein marka datorkigu burura. Bai, ez da, National Geographic. Tira, muntai hau guk egindako muntaia bada, ez? Eta azkenean dira, bi elementu, naturari lotutako irudi bat, eta marko hori hau, eramaten gaituztenak zuzenean, izenik eta ezer ikusi gabe, marka jakin batetara. Bai, orduan, bueno, argi dago, naiz eta baliabide eta ibilbide handiko enpresa bat izan, bai da adibide garbi bat, identifikagarritasun hori lortzeko, kode oso konkretu batzuk landu dituenak eta esprimitu dituenak, zukutu dituenak, gaur galdera hau egin eta ia guztion burura marka berdina etortzeko, ez? Pixka bat, bertakora etorrita eta administrazio publikoen kasura, jartzen badiogu, uzten badigu teknologiak. Bueno, ikusi gabe ere egin dezakegu ariketa, mira. Ikusten badugu borobil obalatu gorri hau, barruan izki batekin kendu egin dioguna, zein udaletxe etortzen zaigu burura. Bilboko udal, ez da? Bueno, bada beste identifikagarri bat, ez? Kolorea batez ere eta forma hau ere, behin eta berriz erabilita, balio diguna asoziatzeko horrekin. Aldiz kolore hau Euskal Herriko zein hiribururekin lotzen dugu. Donostiako udalarekin, ez da? Esandakoa, oso sinplera jo dugu kode hauek identifikatzerako orduan ariketa hauek egiteko, baina badaude kode batzuk, bisualak laguntzen digutenak marka bat identifikatzen. Badaude beste batzuk entzunezkoak. Ekarri dugu eta, aurkezpena ez dabil, baina nik egingo dizuet. Euskadi, auzolana. Eusko Jaurlaritza, ez da? Edo, igual, administrazio publikotik aterata, baina entzuten dugunean. Pim, pim, pim. Kasu honek behar bada ez du balio. Ez, eroskiren amaierako audero baritzuk. Azkenean kontua da sortzen joateak kodeak, identifikagarritasun hori lortzeko. Baina horrek eskatzen du lanketa oso sakon bat. Azkenean marka bat zerbait alimada da jendeak gugatik esaten duena gu ez gaudenean. Eta hasiera batean pentsatu dezakegu, hori ez dago gure esku, ez? Baina asko egin dezakegu zubilan hori egiteko. Eta markagintzak hain justu laguntzen digu, gaur egun garenetik izan nahi dugun horretara, zubilan hori egitea, ez? Da horretarako tresna oso baliagarria. Administrazio publikoen kasuan, behar bada, konplexuagoa gero garatzerako orduan, baina, erabili dezakegu eta erabiltzen da, eta funtzionatzen du, eta gero eta gehiago behar da, gero eta gehiago baliatu behar dugu, esandakoa. Iristeko jendeak esan dezan gugatik esatea nahi dugun hori. Eta, hemen adibide bat, laboral kutxarena iruditzen zaigu adibide eredugarri bat, ez da gure bezeroa, baina markagintza, komunikazioaren bidez, 360 gradu horietan aplikatzen duen erakunde bezala iruditzen zaigu oso eredugarria dela. Azkenean guk telebistan iragarki bat ikusi eta lehen 5 minututan identifikatzeko gai baldin bagara atzean zein marka dagoen, ziurrenik esan nahiko du lanketa sakon eta eraginkor bat egin duela atzetik, ez? Eta nik uste bai dela, hori gertatu arazten duen marka bat. Bestalde, baditu hainbat ikusentzunezko publizitate eta hainbat euskarri, lotzen dituena balio mezu oso konkretu batzuekin eta jakiten duena transmititzen hori guztiak. Eta hori da, markagintza lanketa sakon bat egin duela ziur denbora luzean. Eta horri esker hain justu, gaur egun dituen espazioetan sartzen bagara, lortzen du hartzaileak erabiltzaile horrek sentsazio konkretu batzuk izatea, lortzen du transmititza balio konkretu batzuk,
kasualitatez ez ditu babesten kirol talde batzuk eta ez beste batzuk, eta bueno, ziurrenik ere, marka lanketa horren ondorio ere izango da, komunikazio kanalen bidez bere kontsumitzaile erabiltzaileei eskaintzen dizkien erraztasunak, marka horrekiko lotura hori aurrera eramateko garaian. Beraz, adibide bezala ikusteko, elementu guzti horiekin marka osatzen duela eta beste hainbatekin. Ados. Bueno, Jonek orain erakutsi dizkizuen adibideak ulertuta, oin zuetako asko erakunde publiko, administrazio publikoetako langileak zareten nian galdetuko diozu zuen buruari, bale. Eta orain hau guk nola implementatu dezakegu gure erakunde publikoetan, ez? Behin erabakitzen dugunean marka lanketa edo marka prozesuari ekitea, zein urrats jarraitu behar ditu nire erakundeak marka lanketa bere osotasunean garatzeko. Hortaz, azalduko dizkizuegu, azetakan gure bezeroekin, marka lanketa eiteko beharrarekin etortzen diren bezeroekin, zein 5 urrats jarraitzen ditugun. Marka prozesua guk ulertzen dugu prozesu etengabeko eraldaketan dagoen prozesu badela, eta naiz eta guk gaur 5 urrats labur-labur azalduko dizkizuegun, nahiko genuke zuek ulertza etengabe landu beharreko kontzeptu bat dela markagintzarena. Lehenengo fasean, helburuak zehazten ditugu. Uste dugu ezinbesteko eta funtsezko pausua dela, hasiera baten, ekiten diogunean marka lanketa bati, ondo zehaztea, zer garen gaur egun eta nora iritsi nahi dugun, zer izan nahi dugun, ez? Hortaz, hasieratik zehaztu behar dugu benetan, gauden egoera horretan, ze helburu, ze xede lortu nahi ditugun. Horretarako, ingelesezko hitzak, ingelesezko smart terminoak esaten dituen ezaugarriak betetzen dituen helburuak zehaztu beharko ditugu. Helburu zehatzak izan beharko dira, helburu neurgarriak aldi berean, errealistak diren heinean bideragarriak ere izan behar dira, eta denboran mugatuak, alegia, ezin ditugu helburuak 20 urtera begira zehaztu, 20 urtera begira ere agian marka prozesuak izango du helbururen bat 20 urte barru beteko dena, baina epe labur ertain batean zehaztu beharreko helburuak dira. Zertarako zehazten ditugu helburu hauek? Benetan, marka prozesua amaitzen denean, balorazio bat egin alizateko, balorazio bat egiteko gai izan alizateko, eta esateko, bale, hasieran zehaztu genituen helburuak lortu dira, ez dira lortu, bai ez, zer egin den ondo, ze hobekuntza proposamen, hortaz, ez badira helburu horiek zehazten, prozesua amaitzerakoan ez gara gai izango ikusteko benetan prozesuak merezi izan duen, ez duen merezi izan, hortaz, iruditzen zaigu ezinbestekoa dela, hasieratik helburu batzuk zehaztea. Behin helburu horiek zehaztuta lortuko duguna da, estrategia aurretik daukagun prozesu osea oinarri sendo baten baitan garatzea. Beraz, oinarri sendo hori behin garatuta, pasako gara analizia egitera. Analizia deitzen diogu, bai barne analiziari eta bai kanpo analiziari. Administrazio, udaletxe, erakunde publikoetako barne analizia egiterako orduan, egiten duguna da, barneko faktoreak aztertu. Alegia, ze egiturazko faktore dituen udaletxe edo erakunde publiko horrek. Ze antolakuntza daukan, ze amiariketaren bitarte ze indargune, ze ahulezi, ze mehatxu dituen erakunde publiko horrek momentu horretan. Barne analizia egin ostean eta barneko testu ingurua ondo ulertu ostean joko dugu kanpora begira jarriko gara. Kanpora begira diogunean diegu, erakunde horrek bere inguruan dituen kanpo faktoreak aztertuko ditugu. Alegia, administrazio publiko horren makroingurunea ze testu ingurutan dagoen, zeintzuk diren momentu horretako joerak, tendentziak, gure kompetentziak ez dut esango, baina bueno, sektore edo beste administrazio publikoek ze egiten duten, ze praktika on dituzten, zer ikasi dezakegun beste hoien gandik. Hortaz, bai kanpora begirako testu inguru hori aztertu dugunean, eta bai barnera begirako testu inguru aztertu dugunean, lortzen duguna da diagnostiko bat.
Alegia, gure erakundeak momentu horretan daukan testuingurua ulertu eta ezagutuko dugu. Funtsezkoa da, bai helburuak zehaztea eta bai testuinguruaren diagnostiko orokorra hau egitea, benetan marka prozesua hasi aurretik. Bestela, ez dugu oinarri sendo baten baitan, edo abia puntu baten baitan sortuko marka estrategia, eta benetan helburuak ez dira erdietxiko, ez dira lortuko estrategikoki. Orduan, benetan helburu estrategiko horiek lortzeko, ezinbestekoa da diogun testuinguru hau edo diagnostiko hau sortzea. Behin diagnostiko hau sortuta, jauzi egingo dugu marka plataforma sortzera. Hori da, eta zer da marka plataforma bat? Marka plataforma bada gure markaren DNA, ADN-a jasotzen duen taula bat, eskema bat, laburpen bat. Ez? Da dokumentu bat barne mailakoa, ez da behin ere publiko egiten, baina kontutan hartu beharrekoa hortik aurrera, egingo den edozein jarduera, komunikazio ekintza edo markarekin lotutako edozein gauza egiterakoan, marka plataforma hau izango da, aginduko diguna, zen norabide hartu behar digun, gauzak nola egin behar ditugun, eta abar. Hainbat atal dauzka, batetik dago ideia edo ingelesez insighta, gure markak zen motivazio iturriri, zein beharri erantzuten dion definitzen duen atala, badago ere territorioa, ze kontzepturen baitan mugitzen garen, dago ere posizionamendua, ze ideiekin posizionatu nahi dugun definitzen duena, daude baloreak, izaera, kasu hauetan garrantzia berezia ematen diogu gure bereizgarriak indartzeari eta ez erortzeari betiko horretan, ez? Askotan gertatzen zaiguna, amankomunean beti errepikatzen dira, gertukoa, berritzailea, ez? Euskalduna, kasu batzuetan. Saiatzen gara, oso garrantzitsua da marka plataforma bat izatea zerbait bakarra, ez daukana parekorik, ez daukana besterik berdina, eta aldi berean izatea zerbait oso ondo islatzen duna garena eta izan nahi duguna. Eta gero azkenik dago ere balio proposamena, dela azkenen gure balio erantxia, zein ekarpen egiten diogun gure hartzaileari jasotzen duena. Orduan, daude hainbat atal, sakondu beharko genuke, baina ez digu denbora emango. Beraz, zuek jakiteko, dala metodologia bat, lan tresna bat baliatzen dena markagintzan, oso baliagarria izaten dena, eta guk bai azpimarra berezia jartzen dugu kontu batean, eta da, marka lanketa batek eta marka plataforma berri batek ezinbestean eskatu behar duela erroko aldaketa batzuk egin behar izatea. Normalean, marka plataforma berri bat egiten danean, eta ez danen ez zer aldatzen, esan nahi du, benetan lanketa horrek ez daukala oso azalekoa dela, edo ez dula isladarik izango, edo aldaketarik benetan. Beraz, olako prozesu batean sartzen denak, ziurrenik nahiko du, hurbilago egon daitezen gaur egun dena eta izan nahi duen hori ez, komentatzen genuena, eta horrek ezinbestean eskatuko dizkio aldaketa batzuk egiteak. Beraz, txip hori oso garrantzitsua da. Eta askotan zer gertatzen da, aldaketa horiek egiteko baliabideak behar direla, eta erakunde publikoen kasuan, konplexua da aplikazio hori guztia aldaketena, baina, hori, presente eduki behar dugu, gero plangintza bat egin behar dela, posible egiteko hau guztia plasmatu adin. Hemen jartzen bale badigu, adibidez, etengabeko berrikuntzak ematen dio zentzua gure entitateari, hau implementatzen hasi ondoren ezingo dugu jarraitu gauzak betiko moduan egiten. Eta ezingo dugu antolatu, ez dakit nik, ekintza bat, oso modu eta metodologia zarren bidez, eta eraikin zar baten eta baliabide zarrekin. Da adibide oso simple bat. Behin gure markaren DNA hau ondo zehaztuta, Jonek esan den bezala gogoratu behar dugu hau dela barne erabilerarako tresna bat, ez dela kanpora begira gure publikoaren gana islatzen den edo komunikatzen den baliabide bat. Komunikatuko dugun hori dena sortzen, hasiko gara. Gure hitzaldi honen helburu nagusietako bat da zuei jakinaraztea marka bat ez dela logo baten gelditzen. Marka bat logo bat baino askoz ere gehiago dela. Orduan, identitate bisuala, marka baten identitate bisuala denok dakizu zer den, ze gehienok jotzen dugu beti identitate hori azaltzera.
Marka baten identitate bisuala da markaren logotipoa, markaren tipografia, markaren koloreak, lehen hasieran erakutsi dizkizu egun adibide horiek denak, markaren elementu grafikoak, ados, ondo dago eta landu beharreko atala da. Baina beste identitate batzuk ere badaude, kontuan hartu behar direnak ezinbestean, eta askotan bigarren plano batean jartzen ditugunak, ez? Batetik dago identitate berbala, hau da, gure marka den hori hitzez esaten dugun hori, alegia, gure markaren manifestua, adierazpena, mezuak, esloganak, hau da, gure markak hitzez esaten duen hori. Identitate bisuala bai, baina berbalak ere, mezuek ere asko esaten dute garen horren inguruan. Eta beste batetik dago gero azken urte hauetan gero eta indar handiagoa hartzen ari den identitate, soinu bidezko identitatea, ez? Lehen Eusko Jaurlaritzarena eta Eroskiren adibidea jarri dizkizuei honek, baina gaur egun ja marka bat sortzen den momentuan identitate, soinu bidezko identitatea ere sortzen dugu horrekin. Soinu bidezko identitatea izan daiteke irratikunetan entzuten dugun ahotsa entzun irratikunean, irratian eta zuzenean lotu marka horrekin, abesti bat entzuten dugunean zuzenean abesti hori marka batekin lotzea, audiologoak dira bideoen amaieran jartzen diren mugimendua daukaten logoak eta beti doaz ahots edo soinuren batekin. Orduan badira elementu txikitxoak markaren pean sortzen direnak eta horredanak sortzen dute identitate, soinu bidezko identitate hori. Hiru identitate hauen baturak sortzen du benetan marka baten, zuen kasuan erakunde publiko baten, identitate korporatiboa bere osotasunean. Beraz, esan dezakegu marka baten identitate korporatiboa dela, identitate guzti hauen batura. Ezin da aipatu gabe utzi bestalde batetik, identitate sentsoriala, ez? Azken urte hauetan ere gero eta indar handiagoa hartzen ari dena. Identitate sentsoriala da gure emozioekin lotzen dugun identitate mota. Ulertzen dugu bigarren plano batean gelditzen dela oraindik, eta oraindik eta are gehiago administrazio publikoetan ez da lantzen eta bigarren plano batean dago momentuan eran. Baina iruditu zaigu garrantzitsua dela zuek ere kontuan hartzea, 3 aipatzen ditugula, 3 lantzen direla oro har edo behintzat azetakatik 3 hauei ematen diegula bere biziko garrantzia, baina identitate sentsoriala ere hor dagoela eta ezin dela alde batera laga. Beraz, helburuak zehaztu ditugu, analizia egin dugu, barnera begira eta kanpora begira. Barnera begirako marka plataforma zehaztu dugu, balio proposamena badaukagu, eta zehaztu ditugu gure identitateak, transmitituko dugun edo erakutsiko dugun hori guztia. Eta orain, 5. fasea zein da? Aktibazioa, ez? Ez dugu esango garrantzitsuena, baina bai ezinbestekoena, ze orain arte egindako lanketa guzti horrek ez du ezertako balio, gero ez bagara gai hori guztia aktibatzeko. Beraz, ez dugu asko sakonduko kontu hontan, baina bai da atal bat oso garrantzitsua, ez? Etengabe galdetu behar diogu gure buruari nola komunikatu behar dugun gure marka hori, eta horrek estrategia bat eskatzen du, eta definitu behar da bai epeetan, bai ekintzetan, bai hartzaileetan. Eta hain justu markaren aktibazioa garrantzitsua delako, da garrantzitsua ere prozesu hau guztia eta marka plataforman definitzen diren atal horiek partekatzea gure markaren parte diren pertsona guztiekin, langile guztiekin, inguruan ditugun eragileekin, marka hau komunikatuko duten denekin. Eta horrek beti laguntzen du, batetik pertenentzia sentimentua indartzen, hortarako ere balio du prozesu guzti honek, eta bestetik, hori, jendeak esatea nahi dugun hori esan dezan, behar ditugu laguntzaileak eta laguntzaileak gehagu. Orduan, atal hau oso garrantzitsua da eta askotan zentratzen gara beste guztian eta gero hau gelditzen da flojo edo presaka aurkeztu nahi dugu identitate bisual berria eta oso garrantzitsua da ikuspegi estrategiko horretatik aktibatzea. Zergatik, azkenean marka bat aktibatzea delako esperientzia oso bat aktibatzea. Eta gero eta gehiago bizi gara esperientziak exigitzen ditugun gizarte batean, hori oso presente eduki behar dugu, eta horrek esan nahi du ondo aztertu behar dugula, gero Malenek aipatuko dugun customer journey hori, erabiltzailearekin ditugun kontaktu puntu guzti horiek, eta horietako bakoitzan, gero Arantxak segurazki aipatuko dugu alor digitalari dagokiona,
horietako bakoitzean nola nahi dugun asmatu hartzailearekin harreman horretan emozio horiek pizten. Ze askotan esaten dugu hartzailearen buruetan egon behar gehala, baina bihotzetara iristen bagaraia, askoz ere eraginkorragoak izango geha. Bale, aurkezpenarekin labur asko ez luzatzearen, 4 gomendiotxo emango ditugu, marka prozesuan lanean ari zareten erakundei begira, eta baita buruan marka lanketa horrekin hasteko ideia daukazuen hori laguntzeko asmoz ere. Batetik, pixka deskuadratu egin zaigu, aztertu ezazue ondo, zein dan zuen erabiltzailean profila. Ezinbesteko baldintza da, ondo ezagutzea norengana zuzendu nahi dozuen. Administrazio publikoa zareten denean, eta zuetako asko udaletatik zatozte, udala zerbait bada herria da, eta herria zerbait bada herritarrak dira. Orduan, aztertu dezagun ondo herritarrek, hau da, gure erabiltzaileek, zer eskatzen duten gugandik, ze behar dituen gure erabiltzaileak, zer botatzen duen faltan gure erabiltzaileak gure administrazio publikotik, zer eskatzen duen, ez? Orduan, aztertu dezagun ondo gure erabiltzaileak, hau da, herritarrak zer behar duen gugandik, eta eman diezaiogun herritarrari benetan behar duen. Hori, orduan, benetan identifikatu ondo zein den gure erabiltzailea, eta egin dezagun eurei erabiltzaileari egokitutako eskaintza bat. Jonek komentatu zeban Customer Journey kontzeptu hau da, pixka zuzenduta, zaindu dezagun eraberian erabiltzaileak gurekin daukan esperientzia. Administrazio publikoak zareten enean, udalak zareten enean, herritarrak erabiltzaileak hartu eman zuzena dauka egunerokoan zuekin. Izan aurrez aurreko kanaletan, izan kanal digitalen bitartez, eta berebiziko garrantzia dauka benetan hartu eman hori, gure erabiltzailearekin daukagun hartu eman hori mimo handiz zaintzeak. Ze benetan gure erabiltzaileak daukan esperientzia horrek markatuko du benetan gure markaren zati handi bat. Orduan, ez dezagun ahaztu, erabiltzailea dela benetan gure helburu nagusia eta erabiltzailea pozik izatea dela gure helburu nagusia. Orduan, marka lantzerako orduan jarri dezagun fokua erabiltzailearen perfil honetan eta erabiltzailearen esperientzia benetan mimo handiz zaintze honetan. Lehen komentatutakoaren arira, nabarmendu ditzagun gure erakunde edo gure administrazioaren balioak. Askotan jotzen dugu, Jonek komentatu duen bezala, ohiko balioetara. Zer gara euskaldunak, berritzaileak, eraldaketan gaudenak, eta beti danok ditugu balio berdinak. Baina, benetan, zerk egiten gaitu desberdin, ez? Goazen topatzera benetan desberdin, besteekiko, beste erakundeekiko desberdintzen gaituzten balore horiek, ez? Ez gaitezen jauzi ohiko baloreetara edo zeinek euki aldituen horietara. Goazen topatzera benetan desberdin egiten gaituzten eta besteengandik beresten gaituzten balio horiek. Eta azkenik, kontuan hartu behar dugu, naiz eta marka lanketak baliabide aldetik batez ere, momentu baten hasi eta amaitzen diren arren, eta prozesua hasiera eta amaiera batekin ulertzen dugun arren, kontuan hartu behar dugula marka bat egunero eta amaitzen ezten prozesu bat dela marka eraikitze hori. Beraz, ez dezagun izan beldurrik, egunerak eta prozesuetan gure izenburuak gaurko hitzaldiaren izenburuak esaten zuen, egunerak eta hori, ez? Markaren egunerak eta ez dezagun izan beldurrik, egunero marka aktibatzen, eguneratzen, aldatzen, jarraitzeko. Marka bat inoiz amaitzen ezten prozesu bada. Hortaz, egunero aldaketak izango dituen prozesu bat da. Orduan, ez pentsatu hasiera eta amaiera badauka, amaitu da, eta ja, orain gure marka hau da 20 urte barrura arte. Ez, urteetan zehar ere, marka horrek aldaketak izango ditu, eta ez da hemen amaitu. Orduan, garrantzitsu iruditzen zaigun abarrantzea, marka prozesu bat ez dela amaitzen. Bai, ekarri ditugu adibide praktiko batzuk, azkar batean erakusteko, aipatu behar dugu ere, errealitatea dela askotan komunikazio agentzioi enkargatzen zaiguna identitate bisuala izaten dela. Hau da, logotipoa eta idena. Guai gara hemen ideal horri buruz hitz egiten, kontziente izan da, askotan baliabide kontuegatik edo ikuspegi faltagatik kasu batzuetan, realitatea beste badela, ez? Eta, kasu praktiko hauetan ere ikusiko duzu hori. Lehenengo adibidea ekarri duguna da Otxandioko udalarena,
duela bizpairu urte jo zuen gure atea eta esan zigun, marka irudia eguneratu beharra daukagu, eta aldi berean baliatu nahi dugu prozesu hau herritarrengandik hurbilago egoteko, ez? Orduan, egin genuen lanketa sakon bat, inplikatua izan zana udalaren parte ziren alor ezberdinak, baita herritarrak ere, ze egin batean bada pixka bat Otxandio herriaren marka ere, funtzio hori betetzen du. Eta, oso gustura gelditu ginen prozesuarekin, kasu honetan logotipotik hasiko naiz, hemen ez daukat punte, berdin dio. Ikusten badezue, azpimarratzea garrantzia logotipoak oinarri baten gainean eraikitzearena, ez? Naiz eta identitate bisual bat bakarrik eskatu, erakunde batek, entitate batek edo enpresa batek, gu garrantzia ematen digu, ados, logotipo bat diseinatuko dugu, baina diseinatuko dugu oinarri baten gainean, eta islatuko du islatzea nahi dugun hori, ez? Ez dugu, bestela badaukagu inteligentzia artifizialaia gaur egun jarri eta sortzeko logotipoak. Beraz, hori, prozesu sakon bat egin genuen eta iritsi ginen logotipo ontara. Logotipo ontan ikusten dezue, erdian badago ikurra kokapenari erreferentzia egiten diona, Otxandioren kasuan bere izgarri nagusietako batez, kokapena nola dagon, gainontzeko herrietatik eta aparte. Badago ere, Otxandioren historiako industriak izan duen garrantzia, simbolizatzen duen beraiek bertan sortutako kateen forma hori, kolore horrekin ere. Aldi berean osatzen da mendi bat, eta laugarren elementu bat, bihotz bat berantz begira, ez? Herri bizi baten isla da. Kolore batzuekin, natura ingurunera garamatzana, eta, beraien industriari ere erreferentzia egiten diona. Orduan, iritsi ginen emaitza ontara, halako lanketen bidez, amiak, marka plataformak eta bar, ondoren berritu genuen ere armarria, eta, sortu genituen hainbat euskarri, bereziki helburu zutenak herritarren ganako lotura hori, gardentasun hori, indartzea. Pasatzen duen. Igualare inberda. Aldizkari bat ere sortu zuten, eta gaur egun lanean jarraitzen dute, noski, lanketa horretan. Azkar batean. Beste adibide bat, Bilboko udala. Bilboko udalaren Euskara saiarentzat ere lanean ari gara, eta kasu honetan, Euskara saiaren leloa Bilbon Euskaraz irudira eramatea izan zen pixka bat gure lana. Eraman genuen irudira, eta sortu dugu irudi bat, kasu honetan erronka izan da ere, Bilboko udalaren marka errespetatuz sortzea irudi hau, ez? Erakunde askotan daude marka arkitektura oso konplexuak, eta horietan ere, hainbat arau eta irizpide jarraitzea garrantzitsua izaten da, orduan. Bilboko udalarekin lanketa hau egin genuen, eta bertan oinarrituta sortzen ditugu gaur egun hainbat kanpaina, adibidez Euskaltegien matrikulazio kanpainarako diseinatu duguna. Zuri hobeto funtzionatzen ditu, malen? Eta labur segia esaten diote 30 segundotan. Azetakatik sortu dugun azkenengo marka administrazio publikoi begira, izan da Eusko Jaurlaritzarako, Nafarroko Gobernurako eta Euskal Elkargoak Euskara sustatzeko, eta pixkat herri ezberdinetan dauden Euskarari lotutako marka ezberdin guztiak batzeko eta marka amankomun bakarra sortzeko, bateratu bakarra sortzeko, enkargatu ziguten marka Euskara sustatzeko marka bat sortzea, eta sortu genuen Euskaraz barra duela laster 2 urte izango dira. Euskaraz barra markari sortu genion identitate bisuala, lehen komentatu duguna, alegia kolorea, letratipoa, logotipoa sortu genuen, horri lotutako elementu grafiko eta euskarri guztiak sortu genituen, eta horrekin lotuta soinu bidezko eta identitate berbala ere landu genituen, alegia marka honen identitate korporatiboa bere osotasunean landu dugu. Ez naiz asko luzatuko, espota ez dizugu jarriko,
Eta amaitzeko aktibazioa lehen komentatzen zuen Aionek, marka bat sortu bai, baina gero aktibatu egin behar dela. Horren erakusgarri da, orain Euskal Herriko txoko ezberdinetan, asteburu mugitzen daukagu ni ez gela ibiltaria, markari lotutakoa. Adibidez, inobea da ikusteko, behin marka bat sortzen denean, gure helburua edo gure erabiltzaileak herritarrak direla ulertuta, baliatu dugula metodologia edo erraminta edo kanpaina berezi eta deigarri bat, benetan gure herritarrengana iristeko eta pixkat aldentzeko edo gehigarri moduan jartzeko, betiko markesina, irratikuina eta horietaz aparte herritarrengana beste modu berritzaile batean iritsi ahal izateko. Eta listo, ez noiz gehiago luzatuko. Hauxe izan da dana. Bueno, eskerrik asko neskak. Hauxe. Galderak mai ingururako edo baten batek zerbait komentatu nahiko luke? Ez da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, hortxe daukazue, visual thinking tresnaren bitartez hitzaldi honen inguruan egindako laburpena, ideia nagusiekin, hartzaileen beharrak aipatu dituzte, Malen eta Jonek, eta erpin hori berriz taularatuko du Arantxa Hernándezek. Hablaban Jone y Malen sobre las necesidades de los usuarios. Malen eta Jonek esan dute zeintzu diren, erabiltzaileen behar izanak, eta Arantzanik suposatzen dut zuk zeuk ere gai hau aterako duzula. Kontuan izan da zeinen garrantzitsua den webgune bat irisgarria egitea edo app bat. Arantza UX Lead da Kudaketa Akademikoko Zerbitzu Digitaletan eta irakaslea da Unibertsitate Oberta de Kataluniako teknologia arloan. Ongi etorri. Entzuten zait ezta? Nik botoia sakatu dut. Orain nire txanda da. Aurkezpen izugarri eder honen ostean, bai, banator ni. Beraz, zer mouz egingo dudan ikusiko dugu orain. Irisgarritasunaren inguruan ari naizenean askotan jardunaldi oso teknikoak dira, normalean pantaila baten atzean nago eta kodigoaren inguruan aritzen naiz, baina goazen. Azaldu dizuen nor naizen, Kataluniako Unibertsitate Ubertan egiten dut lan, ez naiz irakaslea, baina lan egiten dut bertako taldean. Irakaslei nolabait laguntza emanez. Eskolak eman ditut, Uben, instituto batzuetan ere bai, baina unibertsitatean teknologia alorrean nago. UX prozesuak laguntzen eta irisgarritasun prozesuak laguntzen esan bezala. Ezer baino lehen eskerrak Pedrori eta Eibarko udalari jardunaldi hauek antolatzearen oso gai garrantzitsua da. Divulgazioaz gain oso garrantzitsua da, funtseskoa da kontzientziatzea. Lan hau pantailen atzean ez delako geratu behar soilik, hau da gure idazmaietatik haratago joan behar gara. Pedrok erronka bat proposatu zidan, hau da web horrien irisgarritasuna saltzea, hau da alde tekniko batez, 30 minututik baino gutxiagoko denboran, eta ni saiatu naiz hori saltzen, baina beste erronka bat ere ekarri dut, zuek ez lokartzea. Tira, broma bat da, eta espero dut zuek ez lokartzea, benetan. Ez arete hemendik aterako, ikasiz nola programatu web horri irisgarri bat, hau ezin da 20 minututan irakatsi, ez da 20 hilabetetan ere ez, programatzen alegia, baina espero dut zuekin zerbait partekatzea eta zuei zerbait irakastea, eta batez ere zuen barneak mugitzea nahi dut. Tira, web hori irisgarritasuna pertsona itxuendako edota ez gaituetako pertsonetako dira, baina ez da horren garrantzitsua beste erabiltzaileentzat. Tira, benetan, nik diapositiba hau askotan erabili izan dut, hainbat aurkezpenetan, eta zergaitik, askotan kontzientzia falta bat dagoelako gai honen inguruan. Web horri bat planifikatzean edo eta aplikazio bat planifikatzean askotan ahaztu egiten dugu atzean dauden erabiltzaileak ez direla gu bezalakoak. Askotan ahaztu egiten zaigu perfil anitz ugari daudela munduan.
normalean gure prismatik begiratzen diogu errealitate honi, gure estresetik, ez, gure buruaren aginduen arabera edo eta gure aurrekontuaren arabera jokatzen dugu. Baina web irisgarritasuna ez da momentu zehatz baten edo proiektu zehatz baten gauzatzen den zerbait. Ez da lizitazio puntual bateri egiten zaion erantzun bat, ez? Bueno, guazen irisgarritasuna hobetzera ez. Askoz gehiago da. Espero dut ez nautela kaleratuko, ez? Beno, guazen datu batzuekin. Pantaiari begiratuko diot, ez da kizkidalako datu hauek buruz. Tira, munduan 1.300 milioi baino pertsona gehiago daude ezgaitasun larri batekin. Hau da, 6tik bat munduan. Ezgaitasun larri batekin. 2.200 milioi pertsonak gainera dute ezgaitasun bat bisuala dena. Eta hau ezaguna den, ez? Ezgaitasun bada edo diskapazitate bat. Agian nik badut ezgaitasun bat, 50 urte baino gehiago ditudalako, presbizia betaurrekoak ditudalako, ez? Eta noski momentu baten ni ere ez nase ikusle bikain bat. Estatu Batuetara bagoaz, baude 61 milioi pertsona baino gehiago ezgaitasun batekin, 16 milioi bista galerarekin, eta 440.000 pertsona itxuak direnak. 2008ko datuak dira. Goazen hurbilago, Europar Batasunera, 87 milioi pertsona ezgaitasunekin, 4tik bat Europar Batasunean. Gero kontutan izan behar da ere, biztanleria geroz eta zaharragoa dela. Hau da, izan dute, gara. Ni ez naiz horren zaharra, baina bai, gure gizarteak geroz eta zaharragoa da edo gara. Eta Espainiako egoera, 20% badu ezgaitasun bat, zerbait txertatu dut ere hemen, osasun mentala, askotan alde batera uzten dugulako. Eta emaitzak okerragoak dira, zentzu hontan emakumeengan, gizonezkoengan baino. Hemen dituzue gorrian ere erabili izan dituran iturburuak. Baina horretaz gain, ezagunak diren ezgaitasunetaz edota diskapazitatetaz ari naiz. Ezgaitasunak esan nahi du, ez, aipatutakoa eta irisgarritasunak aipatzen digu mundu guztiak nabigatu beharko lukeelako modu berean, eta horrek eskakizun gehiago jartzaitu mai gainean. Administrazio publikoetan kontutan izan behar dugu, hau, noski. Adibidez, Prodigioso Volkanek badu proiektu oso interesgarri bat eta ikerketa bat du, berak esaten du, argiak dira, tramite digitalak. Hemen, 180%, ez, galdeketan parte hartutakoaren 180%, onartzen zuen momentu batean alde batera utzi zutela edo bertan bera utzi zutela eskakizun bat, dokumentu bat bilatzea. Niri hau gertatu zait duela 3 egun. Ez gaude momentu honean, ez? Aipatu dudan 100koak arazoak izan ditu, ez? Eta ia batzutan 100% heltzen gara, web munduan egoera ez delako ainona. Txosten honek asaltzen du, ez? Haiek ikertutako egoeretan edota kasuetan bakarrik irisgarritasuna partzialki, ez? Onartzen zela, edota kontutan hartzen zela. Datu guzti hauetaz gain, kontutan izan behar dugu badaudela aldi baterako ezgaitasuna duten persona bat, badaude ere TIC erramintak erabiltzen ez dituzten personak, egia da, COVID-az geroztik persona gehiago erabiltzen dituztela erraminta digitalak, baina lehenago bazauden web horriak erabiltzen ez dituztenik. Ez? Badaude 65 urtetik gorako personak,
telefonoa lehen erabiltzen zutena, eta oraindik ere COVID-az geroztik bildurra dutenak web horri baten sartzeko niri esaten didate. Askok esaten didate, nik ez dut tutik ere ulertzen. Eta ez bakarrik 75 urtetik gorakoa, normalagoa izango litzateken egora bat. Baude personatuk beti ordenagailu baten atzean daudenak, eta pentsatu dute ordenagailu erabiltzea oso ohikoa dela, baina badaude ordenagailu ezertarako erabiltzen duten personak, eta hauentzat oso zaila da plataforma hauetan erabiltzea. Aurrak ere kontutan izan behar dugu, zer ikusi dute aurrek administrazioekin. Tira, adibidez, aurrek asko ikasi behar izan dute, adibidez, Google erabiltzen, konferentzian munduan murgildu behar izan dira, eta aurretik inork ezien haien irakaslei irakatsi, edo eta aurre irakatsi, beraz, aurrak ere kontutan izan beharreko erabiltzaileak dira. Badaude ere egoerak baldintzatutako egoerak, batzutan, adibidez, 50 urtetik gora betaurrekoak behar ditugu, baina batzutan erori egin gaitezke, beso bat apurtu, eta ezin dut arratoia erabili web horri batean sartzeko. Oin momentutxo bat, ur pixka bat edango gut, hau asikusiku dudalako, baina tira, esan bezala askotan kaletik goaz, mobilarekin, eta eguzkiak ez digusten pantaia ikusten. Edo saratatxua den toki batean gaude, eta audio bat bidale digute, eta adibidez, bosgorailuak ez du funtzionatzen telefonoan. Horrelako arazoak, puntualak direnak ere badaude. Parkatu, ur pixka bat edango dut. Batzuk smartphone erabiltzen dute, beste batzuk smartwatch, beste batzuk smart TV, hau da, gailuak ere anitzak dira, ez dago gailu bakar bat. Eta bueno, zer gertatzen da? Erabiltzaile asko daudela, egoera anitzetan, anitzak dira erabiltzaileak eta baita egoerak. Eta aurreko hitzaldia oso ondo etorri zait, nolabait uztartu egingo dudalako aurretik aipatu izan dena nik asalduko dizuenarekin. Benetan, ezin duzue ez da pentsatu ere egin. Zenbat aldiz etorri zaigun proiektu bat eta zera aurkeztu. Beitu lizitazio bat egin zen momentu zehatz batean, nik esnekien honen inguruan ezer, eta, bueno, orain irisgarri egin behar dugu web horri zehatz bat, edota espazio zehatz bat, baina, eta nik esan diat, baina nola, proiektua itxia dago, zer egin behar dut, Orduan, lanean hasten gara. Egia da batzutan esaten dela, ez dugu kexarik jaso, orduan gurean ez dago inongo arazorik, irisgarritasuna perfecto. Baina agian zure kodigoa ez baldin bada irisgarria, agian kexa ere egitea ezinezkoa izan da persona batentzat. Edota botoiak ez badu perfecto lan egiten, kexa ez da helduko. Hori ere kontutan izan behar da. Edota kontaktu telefono bakarra baldin badago. Kasu horretan, gor edo mutua den persona bat nola kexatuko da? Guazen orain UX-aren gaira eta irisgarritasunaren gaira. Eta hemen oso ondo etortzen zait aurreko aurkezpena. Bueno, hau oso ondo ezagutzen dut. Esperientzian hainbat faktore daude, erabiltzailearen esperientzian. Hemen erabiltzailean hartu emana, jokoan dago, web horriarekin edo dozein elementurekin, Irisgarritasuna edota erabilgarritasuna ez dagoelako bakarrik lotuta gai digitalari. Hau da, dispositibo batekin erabiltzen dugunean, esperientzia izan alda positiboa edo negatiboa. Bueno, zergaitik ez, edo zer ikusi du esperientzia bat positibo egitea edo erabiltzailea posik egotea administrazioarekin. Bueno, postasunak berez, zer ikusia du funtzionatzen duen, eta erabilgarria den erraminta batekin, Ondo funtzionatzen badu posik egongo da.
gure erabiltzailea, UX, ez? Erabiltzailearen esperientzian parametro hauek daude. Erabilgarria izan da baliagarria, erabilgarria, ulerterraza, baliotsua, sinesgarria, ez? Erabilgarritasunara hori oin bat da. Orduan, irisgarritasunaz ari balin gara, zentzutan edo kontutan izan behar dugu, plataforma guztietarako izan behar dela, resoluzio guztietarako, pertsona guztietarako, dispositibo guztietarako, eta baita nabigatzaile guztietarako. Kontutan izan behar dugu munduan, hainbat dispositibo edota gailu daudela, ez? Batzutan ere, oskailu bat izan daiteke dispositibo bat, ez? Horgaitik saiatuko gara hau murrizten, noski. Eta hemen adibide bat partekatuko dizuet, ez? Arrakasta metodologia bateri lotuta dagoena. Hau kopiatu egin dut, Aragoiko gobernutik, zerbitzu digitalen taldetik kopiatu dut. Hemen talde honetan bentan bikainari dira, irisgarritasuna lantzen, metodologia hau ere biltzen dute, SDA, zerbitzu digital Aragoi, ez? Metodologia deitzen diot honeri, eta, bueno, Sign Thinkingen metodologia bat da. Aditu bat kontratatu nahi baldin baduzue, analizi bat izateko, edo zein analizi, edo zein modutan deitu daiteke hau, ez? Egia da, bai, gu oso moderno gara, ez? Gure alorrekoak. Baina prozesua beti berbera da. Ikertu aurretik ere, esan behar dugu. Haupa, kaixo, arazo bat daukagu edo behar bat daukagu. Eta hau, nola jakin daiteke? Nola identifikatu daiteke? Batzutan, kexa batzuk iritsi direlako, edo zein bide edo kanaletik, edota batzutan ohartzen gara behar horretaz ikerketa bat egin delako erabiltzaileekin. Eta orduan ohartu gara zerbait egin behar izan dugula. Zer gertatzen da proiektu handietan, edota instituzio handietan? Hau da, proiektua batzutan heltzen denean, ja esan digute zer egin behar dugun. Ez, itxita dago egoera. Eta alakoetan pausuak saltatu egiten ditugu. Ni ere banabil nire horrak saltatzen orain, baina tira, proiektu bat gure eskuetara heltzen denean, bakarrik ezarri baldin badugu, ez? Orduan, alde batera uzten ditugu gure erabiltzaileak. Diseinu departamentuak ez ditu gidalerro onak zehaztu, horrela nik ezartzerakoan proiektu bat kontutan izateko erabiltzaileak. Hau askotan konplexua da eta proiektuak luzatu egiten dira, denboran, baita ekonomikoki ere, aldaketa kudeak eta ugari bideratu behar dira, prorrogak egin behar dira, eta osasun mentala, honek benetan okertu egiten digu gure urduritasuna eta egoera. Orduan prozesua hau litzateke. Lehenengoa, arazoarekin maite mindu. Ikusi zer behar dugun, ikertu, definitu. Erabiltzaileak ikertzerakoan diot research, edo, ikusi zeintzu diren baldintzak edota eskakizunak zer behar duen erabiltzaileek. Baina hemen gainera norabidea aurrera edo atzera izan daiteke, hau da, batzutan txekeatu edo eta ikuskatu daiteke ea bide honean goazen eta orduan aurrera edo atzera egin. Ideiei buruz ari garela noski. Prototipatzean edo eta testeatzean wireframes edo eta nolabaiteko zirriborroak egiten ditugu, pantailak izango diren horren zirriborroak. Eta orduan hasi gaiteke elementuak txertatzen horrela irisgarritasuna garapenean kontutan izateko. Fase honetan oharrak
sartu daitezke, adibidez Figma erramintaren bidez. Figma aipatzen dut, Adobek ere erosi duelako, egun oso nabarmenen erraminta bat delako, adibidez Figman, plugin izugarri pilo bat daude, irisgarritasun oharrak txertatzeko. Norberak idatzi dezake, norbaitek fronten edo eta HTML, CSS kodiguak ezagutzen baldin baditu, pantailatzen dauden kodiguak ezagutzen baditu, esan daiteke web horrien egitura nolakoa izan behar den, adibidez goiburuak, irakurketa ordena, foku ordena, hau dena indikatu daiteke ohar hauen bidez. Eta ostera diseinu fasera pasatzen gara. Hemen, bere bizikoa, mesedez koloreak, kontraste handia dutenak. Edota behintzak irisgarriak direnak. Ratioa normalean 3:1 izan behar dira. Ez egin kasu handirik agian inventatzen abilelako datuok eta hau bideokarra litzateke. Hau dena iteratu behar da. 10 urrezko arau ditugu web horriak irisgarri egiteko. 10, baina ez dira bakarrak. Alternatibak edo aukera ezberdinak testuari dagokionez. Behar dugu beti argazki bat alt etiketa batekin, ezin dugu hau ahaztu. HTML hizkuntzan ari naiz eta parkatu ulertzen ez baldin badidazu, alt etiketa. Alt etiketa ez da nahikoa. Alt etiketarekin batera testu koherente bat joan behar da, eta hau koherentea izan erakusten ari garenarekin. Azalduko dut. Imaginatu gobernu taldea aurkezten ari garela web horrian. Irudi pilo batekin, web horrian. Atzeko kodigoan idazten badugu IMGRC alt komillak ireketzen badugu eta foto bakarrik, argazkia bakarrik idatzi. Ondo, orain, ondo ikusten ez duen persona baten erabiltzailearen esperientzera joaten baldin bagara, web horrian sartzen da, hemen 20 persona daude, lantalde, gobernu lantalde hau eratzen. Bueno, pantalla irakurgai batekin irakurtzen dagoen pertsonatek zer irakurriko dugu? Zer irakurriko du? Argazki, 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 argazki. Hau ez da irisgarria pertsona honentzat. Pertsona hau soratzen gabiltza. Testu alternatiboak behar ditugu. Edukiak egituratu behar dira ere. Prototipo fasean ere hau kontutan izan genezake. Azken batean hau da esatea zein dan titulo nagusia, zein den jerarkia, zein da titulo nagusia, goiburua lehengoa, bigarrena, eta hemen ordena bat ezarri. Eta zergaitik, web horri bat azken batean liburu bat bezalakoa da. CSS-ak edo diseinua kentzen baldin badugu, HTML aberastu egiten dugulako askotan estiloa emateko, eta web horria polito geratzeko, instituzioaren marka izan dezan, Beno, desaktibatu egiten denean hau, nabigatzaile askotan egin genezakelako hau desaktibatu, orduan momentu honetan web horria liburu bat bezalakoa izan bedat. Izenburuekin, azpin zenburuekin, lehengo mailakoak, bigarren mailakoa, zerrendak, hau dena ordenatuta. Zer gertatzen da? HTML-a, hasiera batean, garbia da. Zen da, irisgarria zen edo da, baina gu geu izan gara, framework ezberdinekin, WordPressen bidez, eta bestelako elementuekin, txertatu izan ditugun elementuekin, guk zaildu egin dugu. Edo askotan heltzen dira gazteak, enpresetara, gauzak bizkor egin nahi dute, eta menu batean sartzerakoan zerrenda bat izan arrentza, azken batean menua zerrenda bada, menua zerrenda bada, linkekin, eta link hauek bideratzen gaituzte joan behar garen lekuetara. Eta kasu horietan UL edo LI etiketak izan beharrean, DIX elementuak sartze dituzte. Eta hau azkenean kodigoa da, egia da, nabigatzaileak hau interpretatzen du, baina pantalla
irakurtzaile batek ez du hau identifikatzen. Bueno, kateatu naiz, harin gabiltza, bueno, denbora gutxi dugu, beraz, harin arituko gara. Gehiago azaldu nahi nuen hau, baina harin arituko naiz, elementu hauetan. W3C, hau partzuergo bat da, eta aipatutako estandarak ezartzen dituena. Web Accessibility Initiative Y, hau da adituen batzordea, hau dena haien pagina ofizialetan dago ikusgai, eta hemen daukazue gidalerro guztiak, web hori bat irisgarri egiteko. Gaur egun 2.2 bertsioan daude, baina legearen arabera, oraindik ez, dekretua eguneratu arte, oraindik 2.1 gaude, baina nik, gomendatzen dut 2.2ak dagoeneko txertatzeko. Badago dekretu batzuk, ere, kontutan izateko. Eta izan behar dugu kontutan, irisgarritasuna legislatu den elementu bakarra da, ez? Kolore bat jarri aldugu beste, baina irisgarritasuna kontutan ez badugu hartzen, legea urratzen gabiltza hau kontutan izan behar da. Eta gauza asko egin behar dira alor honetan, hemen badituzue hainbat baliabide, adibidez W3zera sartzeko aukera daukazue, bukajen web horri ere sartu alzarete, eta gidalerroez gain, orientazio ere eskaintzen digute elementu hauek txertatzeko. Orduan zer, nola egiten dugu web horri bat irisgarri? Irisgarritasuna hasieratik kontutan izan da. Mesedez, hau ez egin beste behin ere ez lizitatu proiektatu bat kontutan izan gabe, hasieratik eduki behar dugu irisgarritasuna kontuta. Eta gainera, diseinu sistema ona baldin bada, dagoeneko eginda dagoena, hau primerakoa litzateke diseinu sistema, markaz gain, asko laguntzen digulako adibidez estilo gidetan, eta gidalerroak ere partekatzen dizkigulako horrela benetan web horria irisgarri egiteko. Diseinu sistema on bat, adibidez, Yuka gobernuarena da. Hemen bertan, aipatutako elementu guztiak txertatuta daude, ni harin noa, baina gero bideo ikusi alduzua, edota, aurkezpena bera. Eta administrazio publikoei dagokionez, tira, gure esko dago, hau da gure errola, gure funtsesko bere beharra. Kontutan izan behar dugu, kanpoan utzi dugun persona hauek ez ditugula kanpoan utzi behar. Gure lana egitaren alde honena azken batean irisgarritasuna da. Hiritar guztientzat pentsatzea. Eta hemen onura, zein da azken batean gure bizitza ere, hobetzea azkenen batean kexa hauek ez direlako iritsiko, bizita gutxiago etorriko dira presentzialki instituzioetara, dei telefoniko gutxiago iritsiko zaizkigu, eta hori da dena. Hauek izan dira arrakasta adibideak, partekatu nahi dituanak, eta hau da, nire aurkezpenaren Parkatu, hasi naiz hitz egin eta hitz egin, eta denbora gortu zait. Eskerrik asko. Orain kaferentzako ordu erdiko pausa bat egingo dugu, 11 eta 4 itzuliko gara, eta analitikan buru belarri murgilduko gara.
Aurrera egingo dugu, etenaren ostean, gogoratu denei, eta baita streaming bidez ekitaldia jarraitzen ari zaretenoi, gure traola, Eibar Komunika, zuen iruzkinak jartzeko, eta hemen ikusten ari garena partekatzeko. Y seguimos y lo vamos a hacer con Iñaki Gorostiza, que es socio y director de Data Analytics en la consultora digital LAIN. Goazen orain, Iñaki Orozkorekin eta bera hain zuzen ere analitika digitala hitz egingo digu nola neurtu dezakegun egindakoaren emaitza eta, bueno, neurketa eredu ez ere hitz egingo digu. Bueno, me he puesto el cronómetro, es lo más importante. Kronometro ipini dut hori, lehenik eta behin. Eskerrik asko Eibarko udalari, gonbidatzeagatik, eskerrik asko Pedrori, nirekin harremanetan jartzeagatik eta parte hartzera gonbidatzeagatik, nik datu ez analitika digitala hitz egingo dizuet. Bueno, labur-labur neire burua aurkeztuko dut. Bueno, hortxe nire Twitterreko kontua jarraitu nahi izan ez gero, Iñaki Gorostiza. 38 minutu jarri ditut hemen, zehazki nire itzaldirako. Bueno, Bilbon bizi naiz, gero bertara joan behar naiz, eta ezin naiz Baskarira ere geratu, gero Madrilera ere joan behar didalako, bertara gonbidatu nautelako, eta zergatik nabil horrela datuak eta analitika garrantzitsuak direlako. Baita administrazio publikoaren ere. Bueno, eta kurrikulumaren kasuan zer esan hiri buruz? Bueno, bazkidea eta datuen arduraduna naiz LAIN zen. Bueno, lasai mundu guztiak links o links iru, links SEO denetarik deitzen dio, baina LAINS irakurtzen da, lerroak esan nahi du ingelesez. Eta guk enpresa sortu genuenean, LAINS izena reservatuta zegoenez, hartuta baguk earen ordez 3 bat sartu genio, eta horrela geratu zen. Galdera ona da, azken finean ni neu ere hortxe nago, komunikatzeko zaila da, baina gero kontorekin geratzen zarenean grazia egiten du. Ez da 3 garelako, Irakasle lanetan eraritzen naiz, unibertsitate batzuetan, IE Business School, Madrilen, Zaragozako unibertsitatean, prestakuntza saioak eskaintzen ditu, liburuak ere idatzi ditut, baina gaurkoan zertaz hitz egiratera natorkizue, bueno. Orain. Gaurkoan, sektore publikoan izandako esperientzia hitz egingo dizuet. Administrazio publikoa sarituko natzaizu zehazki, eta zein izango da helburua? Zuek 3 ideiarekin geratzea, 3 baino ez. Nola neurtu, zergatik, eta zer lortuko duzuen neurketak egiteari esker. Hementxe dituzue nire bezeroetako batzuk, LAIN zen bezeroetako batzuk. Hau oso aberasgarria izan da guretzako, hain zuzen ere ni hemenago islari hau ematen administrazio publikoarekin lan egiteko aukera izan dudalako. Azken finean analitika digitalaz ez dizuet hitz egingo kokoteraino nagoelako horretaz hitz egiteaz. Ni datuak aztertzera nator sektore publikoan, eta sektore publikoen berezitasunez hitz egingo dizuet. Hementxe ditugu enpresa desberdinak, Arantxarekin hemen gointzitzeak ilusio handia egin dit esate baterako, UOKetik, UOK erakunde berezia da. Nik Euskadin ez dut antzeko adibiderik ezagutzen izan ere, unibertsitate hau publikoa da, Kataluniakoa da, baina aldi berean pribatu ere bada. Horrelako zerbait, Arantxa? Bai, kontu berezia da. Nik ez dut horren antzeko adibiderik ezagutzen. Eta zer gehiago? Hainbat erakunde ditugu pantailan, publikoak, erdi publikoak. Euskadikoak, Bilbo ingurukoak, estatu mailakoak eta bar. Gauza bat esango dizuet. Bezero bat datorkidan bakoitzean, neurketakin baino lehen, beti saiatzen naiz negozioa edo erakundea aztertzen, baina 3 ardatzetatik. Ez negozioa bera
aintzat hartuta. Lehenik eta behin negozioa bera, pribatutasuna eta gero teknologia 3 alderdi hoietatik aztertu behar da. Eta beraz, sektore publikoan pentsatzen hasi nintzenean, zuengan, zein 3 ardatz izango ditutan, honako hau aurkitu nuen. Administrazio publikoa edo oro har sektore publikoa, nola baita esatearen enpresa bat da, ez da? Helburu batzuk dituen enpresa bat. Eta niretzat hauek dira administrazio publikoak negozio gisa dituen 3 ardatzak. Amazonek ez bezala, zuek ez duzu saldu nahi, zuek zerbitzu bat eman nahi duzue, eta oso garrantzitsua da. Hala ere zuen negozioaren parte da, zerbitzu ematearena. Bigarrenik, gardentasuna. Behar bada beste enpresa batzuek ez daukate gardentasunaren irizpidea, erantzukizunarena. Hain zuzen ere uste dut horrela deitzen dela gaurko jardunaldia, ez da? Beste puntu garrantzitsu bat, lankidetza eta herritarren partaidetza. Eta honen inguruan ere maiz hitz egiten dugu negozio barruan. Hori lehenengo ardatza da, goazen pribatutasunaren ardatzera. Sektore publikoaren baitan oso garrantzitsua da. Eta 3 puntu ditugu hor. Alde batetik, herritarren datuen babesa. Izan ere, datu horrekin arazoren bat suertatuz gero eta gertatu izan da, administrazio publikoaren kasuan arazoa are potoloagoa da. Gero, araudiak eta legeria betetzea. Kukiaren abisoak agertzen direnean, hori esate baterako udalaren webgunean jarri behar da, ez da jarri behar, konplexua da. Bestela, begiratu, gaur egun oraindik nik ez daukat argi euneko unean, baina esango dizuet bere zer egin behar den. Bestalde, informaziora sarbidea izateko kontrola. Herritarrek kontrolatu egin beharko dute informaziorako sarbidea, taldeena eta bestelakoena, beste erakunde batzuena, eta bar. 3. ardatza, teknologia. Honek ere eragiten digu. 3 puntu, berrikuntza eta modernizazioa, adimen artifiziala aipatuko dut hemen esate baterako, nola aprobetxa dezakezuen. Irisgarritasuna eta erabilgarritasuna, arantzak aipatu ditu hoie baita. Oso garrantzitsu administrazio publikoarentzat, nik esate baterako gogoan dut, ez da administrazio publikoa erdi publikoa den sektorea da, Guggenheim museoaren kasuan, lehenengo webgunea egin genuenean guk egin geniolako eta hainbat urte daramatzagulako haiekin lanean, lehenengo webgunea egin genienean, duela 10 bat urte edo. Martxan jarri eta horrengo gunean Guggenheimetik deitu ziguten, mail bat jaso zutelako, ez dakit 8 bat orrialdekoa, ez gaitasun bat zuen pertsona batena, ezin zelako webgunean sartu, eta salaketa jartzarekin mehatxatu zituen Guggenheimeko arduradunak. Enpresa pribatu batek ez dauka horrelako arazorik, baina Guggenheimek bai, eta bukatzeko gastuetan eraginkortasunez jardutea. Nola neur dezakegu inbertitzen ari garen diru hori, administrazio publikoaren baitan? Batez ere, herritarrei zerbitzua ematean gastatutako dirua denean. Beraz, nik ikuspegi honetatik hitz egin nezake, azken finean hause delako guk egiten duguna, guk neurketa plan bat egiten dugu, baina zuek behar badago ez duzue ulertuko, denbora luzea eskatzen du, bezero bat gure gana datorrenean, eta webgunean neurtu nahi duenean. Ez da konturatzen guzti hau egin behar dela, negozio digital bat neurtzeko, oso prozesu konplexua da. Eta hain zuzen ere, askotan, kontaktatzen gaituztenean, erakunde publikoren batetik, beti galdetzen diet, eta zergatik egin nahi duzue neurketa hau. Askotan erantzuten digute, administrazioko norbaitek, pertsona konkretu batek, analitika digitalaren inguruko hitzaldi bat ikusi duela, irakurri duela, interesatu eginda, baina norbanako bat, eta ez administrazio publiko osoa. Norbait joan zaie esanez, begira, hau interesatzen zait. Beraz, proiektu aurkezten diegunean eta konturatzen direnean, hau ez dela kontu simplea, kezkatzen hasten dira. Ene bada zertan sartu gara. Horrek esan nahi du gainera, udaleko talde guztiak tartean sartu behar dituzula neurketarako, denbora daramala eta hortxe arazoa. Hala ere, 20 minutu ditudanez, simplifikatu egingo dizuet kontu hau. Zertan datzan neurketa prozesuak sektore publikoaren baitan, administrazio publikoaren baitan? Oso kontu simple, hementxe duzue. Herritarra gure neurketa ereduaren erdigunean egon behar da. Hori ze baino ez duzu egin behar.
Herritarra erdigunean jarri, berarengan pentsatu, nola interakteatzen du, zen behar izan ditu, nola emango digu zerbitzu hobea. Eta hemen hain zuzen ere 10 puntu jarri dizkizuet. Nire ustez horiek kontuan hartu behar dituzue, herritarrekin ari garenean, herritar hori webgune edo aplikazioan sartzen ari direnean. Geratu 10 puntu hauekin, Lehenengo puntua. Webgunean sartzen den pertsona, edo aplikazioan sartzen denak, ez da gailu bakarretik sartzen. Mugikorra, tableta, ordenagailua. Hainbat gailu erabil ditzake izapide berbera egiteko. Bigarrenik, bere pribatutasunaren jakitun da, eta hau etzen gertatzen kukisa hoien abisuarekin eta bar. Hirugarrena, zuekin harremanetan egongo da, eta ohituta dago gainera, eta ez bakarri webgunetik egiten, sare sozialetatik ere bai. Chatbotetin, hauek ez ziren lehen existitzen behar bada, orain horiek ere erabiliko ditu. Bestalde, ikusizko edukia bideoak gustatzen zaizkio, infografiak. Berak ez du horrelako webgune simplerik. Bestalde, administrazio publikoaren erabiltzailea online inguruan eta offline inguruan mugitzen da. Oso garrantzitsua. Jendea hasiko da transakzio batzuk egiten webgunean eta udalean edo aldundian aurrez aurre bukatuko ditu. Oso garrantzitsua da eta gure ereduan kontutan hartu behar dugu. Horrez gain, webguneak eta aplikazio mugikorrak erabiliko dituzte. Zer gehiago? Oso modu positiboan baloratuko du seguru sentitzea, zuen plataformak ematen dion segurtasun hori, webguneak esaterako. Eta ez du hau sentituko phishing kasuri dagoenik, zaurgarritasun erroreri dagoenik, bere alakotasun hori baloratuko du baita, ez da, azken finean administrazioarekin zerbait izapidetu nahi dugunean, pentsatzen dugun lehen gauza da, ez dugula denbora asko gastatu nahi. Niri esate baterako nan elektronikoaren kontu horrek desesperatzen da, oraindik ezin izan dut transakziorik egin horrekin. Ez naiz gai izan, beraz, bere alakotasun hori izugarri baloratzen dute. Horrez gain, esperientzia pertsonalizatuak baloratzen dituzte. Ez dute gauza bera nahi mundu guztiarentzat. Ni administrazioan sartzen naiz eta nire historialaren arabera, nire kokapenaren arabera, edo generoaren, edo interesen arabera, behar bada, esperientzia desberdin bat beharko dut. Eta horrez gain, baloratu egingo gaituzte online izandako esperientziagatik. Eta iritzia emango dute, eta kesatuko dira, edo gure inguruan ondo hitz egingo dute. Kontutan hartzen baditugu erabiltzaileen 10 behar izan hoiek, 10 gako aterako ditugu hoiek neurtzeko. Haue dira. Eta bueno, kasu honetan ni tresnak erakustekoan nintzen, badugulako bat edo beste, baina politiko bat egon zen esan zuena, behar izana bertute izan behar dela, guztio jakingo duzuen hori izan zen. Bueno, nik ordenagailurik ez dudanez, hemen jarriko dut, behar izana bertute bihurtu. Beraz, gailu asko erabiltzea aipatu dugu. Lehenengo puntua. Badago kontu bat eta hau mesedez apuntatu, administrazio publikoetan neurketaren ardura hartu duzuenok, cross-device tracking, ezagutu behar duzu kontzeptu hori. Estrategiak daude, teknikak daude, aplikatu. Bigarrena, pribatutasuna, cookien abisua. Eta hemen parentesi txiki bat egingo dut. Zer dio AEPDek? Erakunde honek estatu mailan datu pertsonalen babeserako legearen interpretazio egiten du. Cookien abisua jartzera behartuta zaudete? Ez. Beti ere transakziorik tartean ez bada. Esate baterako. Zu korreosetik zerbait saltzera basoaz, jarri behar duzu saltzera zoazela. Bestela, ez zaudete behartuta. Bigarrena, cookien abisua jarri behar da, beste gauza bada, Gauza bada obligaztuta egotea eta bestea gomendagarria izatea. Banik esango nuke gomendagarria berez badela. Gardentasuna mantentzeko, herritarrekiko gardentasuna. Herritarra bati esatea cookie bat zer den, zergatik erabiltzen dituzuen, nola onartu edo ukaditzakeen, gardentasun kontua da hori. Horrek konfiantza sortuko du, eta ni gomendatzen dizuet abisua jartzeko.
Hori bai, webgune desberdinak ikusi ditut, administrazio desberdinenak, eta Pedrorekin ere hizketan egon nintzen, adibide on eta txarra jarriko nituzken, eta, ikusi dudanez, batzuk egiten dute, beste batzuk ez, baina ez dut ikusi administrazio bakar bat ere ondo egin duena. Cookien inguruko araudia betetzak ez du esan nahi ondo visualizatzen edo biztaratzen ditugunik. Ni baimenik ez badut, ezin dut cookirik instalatu. Eta hori ez da ohartarazten administrazio publikoen webgunetan. Norbaite barbada egin du, ez dut esango nork, baina oroar ez. Beraz, cookien arira, gomendagarria da bisua jartzea. 3. Sare sozialen eta laguntzaien bitartez interaktuatzen dute. Hemen kontutan izan behar duzu, kanpainen neurketa, puntatu. Newsletterra egiten denean, sare sozialetatik zerbait argitaratzen denean, edo chatbox batean, edo zen kanaletatik webgunera daraman kanal batetik zerbait jakinarazten duzuenean, etiketatu zuen kanpainak. 4. Multimedia edukia nahiago dute. Hau bezalako edukia, bideoak eta horrelakoak ez dira horren erraz neurtzen. Beraz, kontutan izan beharko duzue, ekitaldi eredu pertsonalizatua deitzen den zerbait. Beraz, kontutan izan, interakzio hauek webgunetik haratago doazenean beste modu batera neurtu behar dira, eredu bat erabiliz. Ekitaldi eredu pertsonalizatua. 5. Online eta offline. Erabiltzaile bat az daiteke webgunean zerbait izapidetzen eta bulego batean aurrez aurre bukatu, edo alderantziz. Zuek jakin nahi duzue transakzio hori arrakastatsua izan den edo ez, ezta? End-to-end moduan, ertz bietan, badago funtzionalitate bat, neurketa protokola 5. puntuan, edo datuak integra ditzakezue zuen aktibo digitaletatik data warehouse baten, eta, analizi bat egin dezakezue customer journey hori lehen aipatu dena aztertzeko, customer journey osoa aztertzeko. 6. puntua, webgune eta aplikazioa. Badituzu analitika digitalerako tresnak, ez da? Webgunean zein aplikazioan. Hoietako bat, Google Analytics 4. Ezagutzen duzue. Hain zuzen ere, tresna hori lehen app gehi web deitzen zen. Zergatik, neurketa hori egitalbidetzen duelako. 7. Oso modu positiboan baloratzen dute segurtasuna online plataformaren baitan. Eta zer egin behar duzu zuek administrazio publikoa zareten einean? Datuen gobernantzaren politika egokia ezarri erakunde baitan. Kontrolatu datuetarako sarbidea. Sarbidearen kontrola egin, datu iturri batzuk ez dituzue batzutan kontrolatuta izaten, eta hori nolabait kontrolatu behar da zuen gardentasuna hobetzen duelako, eta herritarren aurrean duzuen irudia hobetzen duelako. 8. Berehalakotasuna baloratzen dute erabiltzaileek. Analista modura zer egin behar duzue? Denbora realeko trafikoa. Denbora reala neurtu gertatzen ari dena. Analitika ez da atzo gertatutakoa neurtzea, da orain egiten ari zaretena neurtzea. Nola interaktuatzen ari diren orain sare sozialetan, zein den trending topika, zein den gaur egun gairik pilpilan dagoen gaia, zein webgune kontsultatzen ari dira, ze eduki ari dira kontsumitzen, zeintzu dira arazoak. Segmentazioa litzateke hurrengoa, zertarako zuen herritarrak sailkatzeko. Sartzen ari den webgunean sartzen ari dena identifikatzeaz gain, taldeetan banatzeko, geografikoki, demografikoki, interesen arabera, berezitasunen arabera. Esate baterako, aldez aurretik inoizke esatu den herritar hori, kasu irekirik duen oraindik administrazioan, edozein berezitasun zuek kontrola dezakezuena. Hori neurketara eraman dezakezue datuen analizia egiteko. Eta bukatzeko, KPI-ak. Baloratu egingo gaituzte herritarrek. Eta KPI-en arira, zer esan? Zeintzuk dira gure KPI-ak? Nik hemen jarri ditut niretzat zuek kontutan hartu beharreko 6-ak. Neurketa egiten duzuenean. Administrazio modura ondo ari zareten ikusteko. Lehenengoa. Irizmena eta edapena. Zuen mezuena, zuen informazioena, nola neur dezakezue? Erabiltzaileak neurtuta. Zenbat erabiltzaile sartu dira nire webgunean? Zenbat bizita ditut? Hau, azken finean, segmentatuta kanalen arabera, jendean nondik sartu den ikusiz, eta luze bat.
Ikusi beharko dut nire ekintzen irismena zein den sare sozialetan. Zenba jenderengan izan dudan eragina. Irismena, ez da? Irismena azken finean kontutan hartu beharreko adierazletako bat da. Ea, zenba denbora darmat? 10 minutu ditut oraindik. Ondo noa, ez da? 10 minutu, ez da? Ondo. Beraz, irismena. Neurtu behar da. Bigarren adierazla, engagementa eta herritarren parte hartzea. Administrazio publikoa bi norabideko kanala da. Zuek komunikatzen zarete eta herritarrak ere zuekin. Hori neurtu behar da. Engagementa eta parte hartzea, herritarrena, iruzkinak, erantzunak, dena, edozein feedback neurtu. Metrikak daude horretarako, tresnak daude. 3. Edukiaren kalitatea eta garrantzia. Hau ere, kontuan hartzeko modukoa. Nik jakin nahi dut zenba bizita ditudan webgunean edo artikulu batean, baina horrez gain jakin nahiko dut bizita hoien artetik zenbatek eman dioten balioa edukiari, eta badaude metrikak hori neurtzeko. Rebote portzentaia famatua ezagutzen duzue, ezta? Edo zenbat denbora egon den norbait nire edukia irakurtzen. Ba, neurtu hori, neurtu irismena baina argitaratu denaren kalitatea baita, hurrengo puntua. Izapideak eta zerbitzuak neurtzea, eta hemen niretzat oso garrantzitsua den zerbait dago, erroreak neurtzea, online arloan ematen direnak. Erroreak ez dira kontu tekniko hutsa. Zuek ere neurtu behar dituzue zergatik. Errorekin ikusiko duzue pozik dauden ala ez erabiltzaileak. Eta azkena erabiltzailearen gogobetetasuna. Herritarrarena. Nola lortuko duzu hori? Analitika kualitatiboa eginez. Galdetu. Ez interpretatu, galdetu zuzenean. Pozik zaude? Nahi zenuena lortu duzu? Arazoak izan dituzu? Galdetu, egin inkestak. Eta azkenik, eraginkortasun operatiboa. Zer da hori? Zenbat diru kostatzen zaigun guri, kostua, hau ere kontuan hartu beharko da administrazioan bertan, ezta? Dirua. Badaude doakoak diren analitika tresnak, eta badaude baita urtean 1.000 euro balio dutenak. Badaude funtzionaltasun batzuk, adibidez datu baseak, dirua balio dutenak, eta neurtu beharko duzue kostua nolabait. Horrela, metrika bat lortuko duzu, inbertsioaren itzulkina lortuko duzue. Beste kontu bat hemen. Hau, inspirazio iturri gisa utzi nahi dut. Adimen artifizialaren alde guzti hau. Datueri aplikatzen zaionean, ez da hype bat, hau egiten dugu da, egin dezakezue. Hemen daude 6 puntu esanguratsu. Administrazio publikotik ere bete ditzakezuenak. Aprobetxa ditzakezuenak. Adimen artifiziala baliatuz. Esate baterako, erabiltzaileak nor ditzakezue kukiak erabili gabe. Google Consent Mode bezalako funtzionaltasunekin, insight automatikoak lor ditzakezue, hau da, datu pila bat, ez duzuen norbait izan behar etengabe datuak aztertzen. Gaur egun tresnek anomaliak ere identifikatzen dituzte. 3. Anomaliak hautematea arazo konkretuak aukerak posible da. Korrelazioak aurkitzea baita datuen artean. Egongo da herritar segmentu bat, arazo bat izaten ari dela ordu konkretu batean, behar bada webgune erori delako. Analitika prediktiboak aurrea hartzeko datorren urtean zer gerta daiteken jakiteko. Badakizue, herritarren arazoak urtez urte errepikatzen direla, analitikari esker aurre har dezakegu. Urrengo hilabetean gertatuko denari aurre har diezaiokegu. Eta bueno, data driven atribuzio ereduak ere badira, hemen jarri ditut estekak, zuek kuskuseatzeko. Eta bueno, data driven bidez, erabakiak ez ditugu lehen hartu bezala hartuko, iritzien arabera. Baizik eta datuen arabera. Bukatzeko, mezua utzi nahi dizuet. Datuetara hurbildu bazarete badakizue. Administrazioaren datuetara hurbiltzen zaretenean kontutan hartu, datu kontu hau ez dela neurketa bat egitea, txosten bat egiteko eta txosten hori norbaiti bidaltzeko eta listo. Analitiketa digitala, datuen analizia hobekuntzarako da, hori da xede nagusia. Erronkari heldu nahi badiozue eta datuaren kultura txertatu nahi baduzue administrazio barruan edo zuen webgunean, pentsatu
Horrek aldaketak ekarriko dituela, barne mailan ez dela erraza izango eta azken xedea beti izango dela hobetzea, zuen lana hobeto egitea eta nola ez, erabiltzaileen eta herritarren esperientzia hobetzea. Eskerrik asko eta galderarik edo zalantzarik izanez gero, aurrera. Bestela mahai inguruan izango gara. Muy bien. Zinez garrantzitsua, analitika digitala, Iñakik azaldu digo moduan, eta orain salaketei heldu behar diegu, eta horretarako gurekin dauzkagu Goizeder Manotas eta Aritz Ugarte. Goizeder Manotas, Gobernantza Saileko aholkularia da Gipuzkoako Foru Aldundian, eta Aritz Ugarte berriz berrikuntza eta eraldaketa zerbitzu burua. Ongi etorri biei, igo, eta hartu lekua hitzaldiarekin hasteko bien bitartean ikusi dezakegu eta etxetik ere streaming bidez jarraitzen ari zaretenok, etxetik edo bulegotik edo dena delakoagatik ikusi dezakezue gure tresna berriak nola oso modu didaktikoan laburbiltzen dituen hemen hitzaldietan ematen ari diren ideia eta argudio nagusiak. Bueno, Goizeder eta Aritz, zuena da hitza. Vale, eskerrik asko. Entzuten zait, ezta? Vale. Bueno, gaixo denei, lehenik eta behin eskerrik asko Eibarko udalari eta antolatzaileei guri hemen egoteko aukera emateagatik. Hori, esan dutena, Gipuzkoako Foru Aldunditik gatoz, hemen Goizeder Manotas, nirekin, eta ni Aritz Ugarte. Gu gatoz Aldundian gobernantzako departamentutik. Eta gaur hitz egingo dugun gaia izango da gobernu ona, zuzentasun sistema eta salaketen kanala. Esan behar dut, gure aurkezpenaren azken helburua dela salaketen inguruan hitz egitea. Baina, guk uste dugu, salaketen kanalen buruz hitz egiteko, beharrezko degula lehenago gobernu honaren pixkat kontzeptua sartzea, eta noski zuzentasun sistemi buruz hitz egitea, pixkat kokatzeko, zertarako sortuko ditugun kanal hauek eta nola erabiliko ditugun. Beraz, gure aurkezpena lau ataletan banatu dugu. Lehenengoan, Goizederrek aurkeztuko dizue, gobernuaren kontzeptua eta hitz egingo du Aldundian nola ari geran enfokatzen eta garatzen kontzeptu hau. Bigarren atalean hitz egingo du era honetako politikak aurrera eramateko prebentzio sistemak duten garrantzia eta ekartzen dituzten onurak. Eta horrekin lotuta noski, hirugarren puntuan hitz egingo dugu zuzentasun sistemen inguruan, edo integritate sistemen inguruan. Batez ere zentratuko gera, era honetako sistemak ze kudeaketa elementu osatzen dituzten eta pixkat zehazten. Eta laugarren puntuan sartuko gera salaketa kanal anonimoen inguruan. Puri-purian dagoen gai bada, izan ere, gero kontatuko dugu, administrazio publikoetan era honetako sistemak izartzera behartuta gaudelako, eta saietuko gara azaltzen ze ezaugarri dituzten kanal hauek eta nola funtzionatzen duten adibide batzuekin. Beraz, Goizeder, nahi baduzu. Bueno, egunon guztioi. Aritzek esan bezala, kontu guzti hauetaz hitz egiteko orduan lehenik eta behin jakin beharko genuke zer dan gobernu ona edo zer ulertzen dugu gobernu ona hitzaz esaten ari garenean. Egia da azkenengo urtetan, azkenengo hamarkadan edo agian gehiago, badaude hainbat kontzeptu beraien artean oso antzekoak direnak, daukagu gobernu irekia, gobernu ona, gobernantza ona, eta askotan ez dakigu zer dan gauza bat edo zer dan bestea gauza berdina diren, desberdina diren, eta egia da bakoitzak bere berezitasuna daukala, baina azken finean gure ustetan behintzat eta kontutan izan beti, orain hitz egingo duguna Foru Aldundian hartu dugun, pixkat pentsamendua dela, gure ustetan azken finean danak lau edo, printzipioi buruz edo elementoi buruz bueltaka ari dira, kontzeptu guzti horiek. Eta dira azken finean, administrazioaren eraginkortasuna, gardentasuna noski, bere jardueraren gardentasuna, etika publikoa guretzat oso elementu oinarrizko bada, eta kontzeptu guzti horiek ere barneratzen duten kontzeptua da, eta azken finean berrikuntza sozialari buruz hitz egiten ari galera usten dugu. Kontzeptu guzti hauek baitare, edo azken finean, laburbildu daiteke hitz egiten ari direla administrazio onaz.
nahi duen, bai. Azkenean kontzeptua da administrazio on bat izatea, bai? Eta ez da guri okurritu zaigun edo gauza bat, baizik eta ja 2000 urtean aldarrikatu zen Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutuna hortan, 51. artikuluan jada jasotzen da, bertan esaten da gutun hortan, herritar guztiek eskubidea dugula administrazio on bat izateko. Ez bakarrik administrazio bat izateko, baizik eta administrazio on bat izateko. Eskubidea dugula herritar guztiok. Hori nola gauzatu dugu, edo ikuspuntu hortotik abiatuta nola gauzatu dugu hori Foru Aldundia. Hausnarketa sakon bat egin ostean, azkenean, 2019 urtean onartu genuen gobernu honeko foru araua, bai? Eta pixkat hor saiatu ginen, oain arte zandako kontzeptu guzti horiek pixkat jasotzen foru arau hortan. Eta batez ere, 3 zutabe nagusi edo oinarri ditu gure ustetan gobernu honak. Alde batetik eta oinarrizkoena, erakundearen zuzentasun sistema da, gontxe azalduko dizuet pixkat gehiago, bigarrengo hanka izango litzateke administrazio ona bera kontzeptua jasotzen duena, eta hori hor guk ikusten dugu, edo ze politika sartzen diren hor, gure ustetan dira, politika publiko guztien plangintza, ebaluazioa eta kontuak ematea. Bigarren zatia izango litzateke, politika publiko guzti horiek aurrera eramateko modu aurreratian egitea, kudeaketa aurreratu bat egitea, eta hortarako estrategia, pertsona, gizartea, zerbitzuak, emaitzak eta berrikuntza zentruan jarri behar dira, politika publiko guztien zentruan jarri behar dira, eta noski berrikuntza eta eraldaketa teknologikoare administrazio onaren kontzeptuaren barnean ulertzen dugu. Hori izango litzateke bigarren hanka, lehenengoa etika, bigarrengoa administraziona, eta hirugarrena gobernu irekia orokorrean hartzen dituen kontzeptu horiek barneratzen dituena, hau da, gardentasuna, datu irekiak eta informazioa eskuratzeko eskubidea. Orduan, gure foru arau honek, gobernu ona izeneko foru arau honek, hanka guzti hauek ezartzen dizkigu administrazioari, eta hauek kontutan izan da aurrera eraman behar ditugu gure politika publikoak. Hemen, lehenengo oinarri hortaz hitzen goizuet, etikari buruz, eta hemen badago gazteleraz hitz bat oso ondo ulertzen dela, porque azkenean zuzentasuna euskeraz edo pixkat arraroa izan daiteke, baina gazteleraz esan nahi du integro. Eta integro dator latinetik, eta esan nahi du intacto, puro. Hau da, gertatzen dela, bere osotasunean horrela mantentzen dela. Zuzen ibiltzen dela, eta zuzen mantentzen dela bere jardueran. Azkenengo urtetan, zuetako askoek danok entzuten ari gara, honi buruz hitz egiten, batez ere, askotan gertatzen den bezala, legedia etorri behar du, gauzak derrigorrezkoak bihurtzeko, bai? Eta azken urtetan, batez ere, next funtsak direla eta, hainbat eta hainbat araudi eta legedi aurrera ateratzen ari dira, eta administrazio publikoa derrigortzen gaitu hainbat elementu eta hainbat gauza martxan jartzeko. Guzti hau, agian, gero aritzek hitz egingo du, zuzentasun arau batez, 2019ko zuzentasun arauak ezartzen zuen, zalaketak egiten dituen pertsonak protegitzeko eta bermatzeko beraien eskubideak, martxan hasi berzira jartzen mekanismo batzuk, horrek eratorri zuen gero, beretan next funtsak direla eta horre next funtsa jasotzeko lehenik eta behin, hainbat neurri hartu behar ziren, berme batzuk ziurtatzeko, horretan, eta horrek gero ekarri du, aurten bertan, estatuak aprobatzeko lege hori, gero aritzek ere hitz egingo digula hortaz, eta da, hain zuzen ere, kanal anonimoak ezartzeko derrigortasuna ezartzen diguna. Orduan, azken urteetan asko hitz egiten ari da hontaz, baina hor jartzen dizuegun bezala, Gipuzkoako Foru Aldundia aspaldian hasi zen, guzti hau hasi etorri baino lehen, 2016an hasi ginen gure erakunderen zuzentasun sistema osatzen, eta horregatik, orain lege guzti hauek etorri direnean, etxeko lan asko eginak harrapatu gaitu. Baina, hala ere beti dago hobetzeko kontuak, eta beti ere lan egiten jarraitzeko gauzak badaude. Beraz, honen atzian zer dago? Zer dago kontu guztien honen atzian? Fantasma bat dago, eta da ustelkeriarena. Ustelkeria ez da gaur egungo fenomeno bat, ustelkeria beti existitu da, eta beti existituko da. Zergatik esaten eta
baliabide publikoak dauden inean, eta zerbait erabakitzeko edo baliabide publiko horrekin zer egiteko erabakia norbait daukanean, bi elementu horiek batera daudenean mahai gainean, beti egongo da ustelkeria gertatzeko arriskua. Eta hori berez ez da txarra. Osea, txarra ez da arriskua egoteko, baizik eta txarra da nola kudeatzen diren arrisku hori. Adibidez, guztiok onartzen dugu, beldurri gabe, badaudela, lan munduan, lan prebentziozko neurriak hartzen dira, ulertzen dugulako lan arriskuak badaudela. Eta ez da zer gertatzen, normaltasunez, barneratuta dauzkago administrazioan, lan arriskuak existitzen dela. Honekin berdina egin behar da. Ustelkeria gertatzeko arriskua beti gertatzen egon daiteke, eta kontua da nola kudeatzen dugun arrisku hori. Eta honi aurre egiteko, azken urteetan alde batetik egon dira, hainbat lege atera dira, ikusi dugun bezala, hori da arrisku hauei aurre egiteko modu bat, hor legeak esaten dut, no? Nire ustetan arauen hipertrofia bat gertatzen da, gaur egun badirudi gobernu bat neurtzen dela segun eta zenbat arau onartzen ditu, lege asko onartu baditu, ona da, lege gutxi onartu baditu, txarra da, eta nik uste hori ez dela zuzena. Izan ere argi dago, legeak onartzea ez duela arriskuak kentzen, baizik eta legeak egiten duena da, pertsegitu gero horiek gertatzen direnean. Arriskuak materializatzen direnean, ustelkeria gertatzen denean, horiek pertsegitu behar dira, eta zehatu egin behar dira noski. Baina hori da legeak egiten duena. Beste aukera bada, eta gure ustetan hobeagoa, eta gure ustetan horregatik eratu dugu gure zuzentasun sistema, dira autoerregulazio kodeak deitzen direnak. Hauek ez dira legeak, eta badauzkate hainbat onura legearen frentian. Eta honek egiten duena da arriskua kudeatu. Ez behin gertatzen denean, ez behin arriskua gauzatu denean pertsegitu, baizik eta saiatu jartzen neurriak arrisku horiek materializatu ez daitezen. Horregatik esaten dugu prebentziozko sistema badela. Prebentziozko sistema badela eta malgutasuna duena legearen frentian. Zuek imaginatu egoerak aldatzen dira, imaginatu ez, egoerak aldatzen dira egunero, eta arrisku horien kudeaketa aldatu daitezke. Eta arrisku horien kudeaketa lege baten bidez egiten baldin badira, pentsatu lege bat urtero aldatu beharko bagenu. Denborak ez du ematen, lege bat aldatzea duen prozedura oso zorrotza da. Kode autoregulazioko kode bat, edozein momentutan eguneratu eta eguneratu daiteke egungo egoerara. Beraz, bentaja horiek badauzka. Gainera ni beti jartzen dut eta simil bat egiteagatik, legeak egiten duena da, zuek imaginatu gaixotasun bat dezutela, eta beraz medikura juten zarela, eta medikuak tratamendua jartzen dizu. Hori da legeak egiten duena. Ustelkeriak ukaza bat gertatu da, pertsegitu egiten dugu, zehatu egiten dugu, eta kartzela juten da. Autoregulazioko kodea prebentzio sistema batek egiten duena da, txertoa jarri. Txertoa jarri gaixotasun hori gertatu ez dadin. Beraz, hori da pixkat ezberdintasuna. Ze onurak ekarriko ditu administrazio edo gure entitaterako prebentzio sistema bat onartzeak. Lehenik eta ikusik hauek dira gutxuera orokorrean guk ikusten ditugun onurak, eta esan behar da bata bezarekin oso lotuta daudela, Noski, gardentasunaren hobekuntza, gure entitatearen gardentasuna hobetuko du. Zergatik? Prebentziozko sistema baten elementuetako bat, derrigorrezko elementuetako bat, da kontua ematea. Eta beti kontua ematen denean, gardentasuna hobetu egingo da. Eta gainera, prebentzio sistema horretan beti ezarriko dira, zeintzuk diren, espero diren jarduera onak. Eta beraz horrela, ekidituko dira, jarduera txarrak ematea. Eta guzti honek egingo duena da, zerbitzuen hobekuntza eta eraginkortasuna areagotu. Eta ez bakarrik zerbitzuaren prestazioa, baizik eta baita ere, baliabide publikoen erabileraren eraginkortasuna hobetu egingo da. Pentsa, estimatzen dela urtean, Espainiar estatuan, ustelkeriaren gatik, 80.000 milioi galtzen direla. 80.000 milioi bakarrik ustelkeriaren gatik urtero. Hori Europar Batasuneko laugarren herria da, hain altua duena. Eta horrek suposatzen du, 80.000 milioi horiek banatuko bagenitu Espainiar guztien artean, bakoitzak 2.000 euro inguru jasoko zutela urtean. Ez da gutxi. Orduan, horregatik esaten dugu, ustelkariari aurre egiteko prebentzio sistemak esartzen baditugu, baliabide publikoak ere aurrezten ditugula. Eta noski, honek zer egiten du? Azken finean, egiten du ikustea instituzio sendo bat garela, eta
erantzulea garela, bai erantzukizun bat hartzen dugula gure jardueraren aurrean. Que, por cierto, hau, ODS 16. helburua dela. Eta azken finean hori zertan gauzatzen da, gure herritarrak gurekin postiago egongo direla, eta askotan entzuten dugun konfiantza galtze hori pixkat berreskuratu edo sendotuko genuela prebentzio sistema hauek ezarrita. Orduan, zuzentasun sistema batek, prebentzio sistema batek, ze elementuk osatzen ditu. Gehienengoak jakingo dezute, edo ezagutzen dezute bat ziur, eta dela kode etikoak. Kode etikoak, de hecho, Next funtsak jasotzeko derrigorrezkoa bihurtu ziren, hau da, ez badezu kode etiko bat kontratazioaren inguruan, ezin dezu Next funtsa jaso. Horregatik, oain administrazio guztiak guri bularri daude, kode etiko bat egiten, oso ondo. Baina, kodeak, por sí solos, gazteraz esaten den bezala, el papel lo aguanta todo, eta horrek ez da nahikoa, Gu adibidez Foraldundian 6 kode dauzkagu. Kontratazioari buruz, diru laguntzak, kargu publikoak, enplegu publikoak, adimen artifiziala, eta interes taldeen jarduera. Oso ondo dago, baina horrekin bakarrik ez dugu ezer egiten. Kode horiek ezarri behar dute zer egingo dezu horiek betetzeko, ziurtatzeko horre sartzen desuna, benetan betetzen ari dela. Eta horretarako mekanismo batzu jarri beharko dira. Eta noski, jendeak bete dezan, ezagutu behar du. Orduan, aplikatzen zaien pertsonei edo ambitoari, ezagutarazei behartzko zaie. Nola? Formakuntza eginez, difusioa eginez, erabiliz, medio ezberdinak, jakinda sektore ezberdinak direla, adaptatuz, bakoitzari nola emango zaion formakuntza hori. Eta noski, egon behar du norbait guzti hau kontrolatzen duena. Ez bakarrik kodeen betetzen direla, baizik eta baitare, salaketa bat, jaso nahi denean, norbaitik ikusten duenean, kode horiek ez direla betetzen, edo pertsona batek berak ikusten badu, duda dauzkala kode horretan esaten denari buruz, norbait egon behar du guzti horri aurre egiteko, eta horiek dira etika batzordeak. Batzordeak edo pertsona unipertsonala izan daiteke, baina, organo bat egon behar du guzti hori kontrolatzen duena. Eta prozedura batzuk ezarri behar dira, batzorde hortara iritsi ahal izateko. Kanal ezberdinak, momentu ezberdinak, eta bar. Beraz, kanal batzuk ezarri behar dira komisio hortara iristeko, eta noski guzti horren monitorizazioa egin behar da. Azken finean bukaeran, neno esan bezala, ebaluazioa eta horrezu jartzen, baina kontua eman behar da, guzti horren inguruan, gure zuzentasun sistemaren funtzionamen nola funtzionatzen ari denaren kontua eman behar da, eta batez ere horren ebaluazio egiteko eta etengabeko hobekuntzan prozeduran sartzeko. Esan bezala, hasieran esan bezala, guzti hori guk adibidez Foraldundian urtero aldatzen ditugu kode horiek. Prozesu guzti hau egin eta gero, urte bukaeran ikusten dugu, ze gertatu da, ze batzide, ze galdera egon dira, ze salaketa egon dira, eta arduan aldatu egiten ditugu gure koduek, argi ez daudelako, edo egoera berriak suertatu direlako, eta bar. Eta hori da, etengabeko hobekuntza bat. Esan bezala, horietako elementu bat da, salaketa kanala, eta hori da orain aritzek azalduko dizuena. Goizederrek esan duen bezala, salaketen kanala da zuzentasun sistema baten oinarrizko kudeaketa elementu horietako bat, ez? Hain zuzen ere, komunikazioarekin zerikusia daukana, ez? Horregatik gaude igual gaur hemen horietaz hitz egiten. Azkenean, salaketa kanalak behar ditugu erakundean zuzentasunaren bermea ezartzeko. Eta zergatik? Nahi dugulako, alde batetik herritarrak edo zerbitzuen erabiltzaileak, eta bestetik erakundeko langileak, barruko langileak, parte hartzea sistema horretan, eta adibidez, beraien kontsultak eta zalantzak aurkeztea, edo jarduera desegoki baten aurrean, beraiek salaketak jartzea, ezta? Eta horretarako, kanal ezberdinak jarri daitezke, izan daitezke, era identifikatuan direnak, ohikoak, e-mail bat edo erregistro bitartez edola, eta izan daitezke anonimoak. Eta ni oin zentratuko naiz bigarren horretan, izan ere, hori gai esan deten bezala puri-purian dagoen gaia da. Azkenengo urteetan, legeria onartu da zentzu horretan. Hasita Europar mailan, 2019 urtean zuzentarau bat edo direktiba bat onartu zen, whistleblowing direktiba bezala ezagutzen dena, eta orain derrigorra dena betetzea, ez? Aurten bertan, otsailean,
transposizio bidez edo estatura ekarri zan eta onartu zan legea. Eta, bi arau hauek esaten dutena da, salaketak egiten dituzten pertsonak, hau da, erakunde batek jarduera desegoki bat egin duela salatzen duen pertsona, babestu egin behar degula. Zergatik babestu? Azken finean, konfiantza eman behar diogulako jendeari salaketak egiteko, bestela ez dugu salaketarik lortuko, ezta? Eta, hau dena whistleblower edo whistleblowing kontzeptuaren ingurukoa da, mundu anglosajoietik dator, eta azken finean da informatzailearen figura hori edo, ez? Erakunde baten barruan edo kanpoan berdin du, informatzen duen pertsona bat, eta esan bezala babestu beharrekoa. Orduan, legeri hau sartu denetik, kanal anonimoak ezartzeko mugimenduak daude. Eta aplikazio pilo bat eta aplikazio komertzialak sortzen ari dira, eta erakunde publikoak ere, derrigortuta gaude era honetako kanalak ezartzeko. Orduan, saiatu gera jasotzen, era honetako kanal batek ze ezaugarri izan beharko lituzkeen. Erakundetatik ari baldin bazarete era honetako kanalak ezartzeko asmoakin, pixkat kontuan izateko zeintzuk izan beharko luketen gutxineko berme batzuk, ezta? Esan deguna, lehenik eta behin, kanalak aukera eman behar du identifikaziorik gabe salaketa bat edo kontsulta bat, eskaera bat egiteko. Honek ez du esan nahi soilik eskatzaileari etzaiola galdetuko izen-abizenak edo nan zenbakia, baizik eta guztiz ezinezkoa izango dela pertsona horren pixkat jatorria edo rastreatzea, adibidez IP zenbaki bitartez eta bar. Horretarako zer egiten dute kanal hauek? Normalean gaur egun merkatuan dauden kanalak egiten dutena da kanalaren kudeaketa hirugarren enpresa baten esku uztea. Konfidantzazko enpresa batek kudeatzen du kanal hori erakunde jasotzailearen izenean. Horretarako noski, segurtasun neurri zorrotzak esatzen dira, ze era honetako kanaletan gertatzen diren eskaerak oso konfidentzialtasun maila kritikoa daukate, ezta? Eta, herritarrentzako zenbait funtzionalitate bete behar dituzte. Hasteko, eskaerak jartzeko kanal bat, web kanal bat eskaini behar dute, eskuragarria dena, hau da, inongo aplikaziorik instalatu gabe, edo inongo teknologia berezirik izan gabe, eskaera egiteko albideratuko dutenak. Noski, eskaerarekin batera dokumentuak eta dokumentuak aurkezteko aukera eman behar dio herritarrari, eta garrantzitsuena eskaera jarraitzeko aukera. Hau da, herritarrak, eskatzaileak, gai izan behar du egin duen eskaeraren egoera jakiteko, kode baten bitartez, edo. Aldiz, erakundearentzako zenbait funtzionalitate ere bete beharko ditu. Adibidez, kanala pertsonalizatzea. Hau da, kanala beste enpresa baten esku dago, web entornoan dago, baina, posible izan beharko luke pertsonalizatzea, herritarrek jakin dezaten, noren aurrean ari diren beraien eskaera egiten, ezta? Bestetik, behin eskaera jaso ondoren, erakundean, eskaera hori lantaldean lantzeko funtzionalitateak izan beharko lituzke. Goizederrek aipatu duen bezala, zuzentasun sistema batean beti egon beharko luke gure ustez batzorde etiko bat, hau da lantalde bat, gaiak aztertuko dituena eta ebatziko dituena, baina elkarlanean. Beraz, tresna hauek gure ustez oso garrantzitsuak dira era honetako kanaletan. Noski, jende ezberdinak parte hartu ahal izateko, ingurune kontrolatu bat ezartzeko aukera eman beharko luke. Hau da, sarbideak kontrolatu, pertsona batzuei baimenak eman, baimen ezberdinak, eta administratu, eta bar. Noski, erantzuteko kanal bat egon behar du, hau da, guk ez dakigu eskatzailean orden, baina kanal bat egon behar du, edo aukera bat egon behar du, erantzuteko zuzenean aplikazio horren bitartez. Eta gero, oso garrantzitsua ere bai, eskaera baten edo espediente baten aurrean egon diren ekintza guztien erregistro bat gordetzea ahalbideratu behar du. Zergatik, kontrolatuta izateko, zer gauza gertatu diren, nork egin duen, zer egin duen eta noiz egin duen. Pixkat kasuak eta oso kritikoak izaten direlako.
Eta azkenik, kasoak artxibatzeko aukera eta historiko bat izateko aukera. Hau dira, gure ustez, era honetako kanal anonimo batek izan beharko lituzken gutxieneko funtzionalidadeak. Eta orain, gure asmoa zen aurkeztea guk gaur egun erabiltzen dugun duela 4-5 urte ezarri genuen horrelako kanal bat, eta erakutsiko dizkizuet pixkat pantailazo batzuk ikusteko nola gestionatzen ditugun kasuak, ideia bat egiteko. Hemen ikusten dezute, gure erakundearen etika batzordearen web orria da hau, bertan botoi bat dago, erabiltzaile batek sakatu dezake botoi hori, eta eramaten zaitu salaketak egiteko edo kontsultak egiteko kanalera. Hemen ikusten dezute, web orri hori eskubikoa ja ez da Aldundiaren web orri bat. Enpresa batena da, baina guk pertsonalizatuta daukagu, eta hemen gure testua irakurri ondoren da edozein pertsonak eskaera bat egin dezake, edo aurretik egindako eskaera baten jarraipena egin dezake. Behin honea sartuta, galdetegi bat agertzen zaizu, eta galdetegi hori estandarra da, gure enpresa hornitzaileak daukan galdetegia da. Eta, ikusten duzuten nahiko simplea dela, testu bitartez sartu daitekela eskaera, eta baita ere dokumentuak erantzteko aukera ematen duena. Behin eskaera hori eginda, eskatzaileak bidaliko luke eta jasoko luke kode bat, hortik aurrera eskaera jarraitu ahal izateko. Eta erakunde jasotzaileak, kasu honetan Aldundiak, jasotzen du alerta bat, eta sartuko litzateke aplikazioaren barneko zatian, barneko atalean, guk kudeatzeko erabiltzen dugun atala. Eta hemen dago atal bat kasuak gordetzen dituena, eta hemen daukazute zerrenda bat, ez? Kasu hauetako batzuk dagoeneko daukate kode bat, beste batzuk daude oraindik kodifikatu gabe, edo agian ez dira gure kompetentziazkoak, eta bertan bera utzi ditugu, eta bar. Hauetako bakoitzean sartuko bagina, ikusiko genuke kasuak kudeatzeko atala. Eta kasuak kudeatzeko atalak ditu hainbat funtzionalitate. Lehenengoan adibidez, laburpen moduan, kategorizatzeko aukera ematen digu, usten digu izenburu bat jartzen, kode bat, eta bar, eta eskubialdean, hor pixkat borratuta dago, baina ikusten da eskaera, jaso dugun eskaera, eta horrazpian pilatzen joango lirateke guk eskatzailearekin izan ditugun komunikazio guztiak. Gure erantzunak, edo informazio eskakizunak, berriro bueltan etorri zaigun informazioa, eta bar. Honetaz gain, badaude beste atal batzuk, adibidez, etika batzordeko pertsonek, beraien notak, iritziak jartzeko, eta bar, aukera ematen dutenak. Beste atal batean, fitxategiak eta bar sartu daitezke. Izan ere kasuaren azterketan, normalean etika batzordeak fitxategia sortzen ditu, edo kanpotik fitxategiak ekartzen ditu, erreferentziazkoak direnak, eta bar. Hemen dago ere bai funtzionalidade bat horretarako. Eta, azkenik, hau izango litzateke lehen aipatu duten kasuaren erregistroa. Hemen gordetzen dira, kasu honen inguruan egon diren mugimendu guztiak. Eta mugimendu guztiak esaten denean, esan nahi dut, pertsona batek zerbait irakurri duela, edo kategoria aldatu dela, edo mezu bat bidali dela, edo zein motatako ekintza izan daiteke. Eta, azkenik, gero badaude beste atal batzuk, administrazioko atalak izango liratekenak, ez da? Erakunde barruan, entorno seguru hau kudeatzeko, baimenak eman jendeari altan eta bajan emateko aukerak, kategoria berriak sortzeko aukerak, erantzun automatizatuak egiteko aukerak, eta bar. Eta, hau da, pixka bat, guk gaur egun erabiltzen dugun aplikazioa, eta, hau izango litzateke era honetako kanal baten itxura, gutxi hori bera. Eta, horixe da, pixka bat, guk erakutsi nahi gendizuena gaur, eta, mila esker, eta gero zalantzari baldin badakazute, nahi badazute, orain galdera bitartez, edo gero kolokian, argituko ditugu. Osando, Goizeder eta Aritz, eskerrik asko gaiari helduko diogu berriro mahai inguruan, baina orain gardentasunaz aritu behar dugu eta gardentasunaz arituko zaigu
Miren Martiarena, ella es directora de Gobierno Abierto del Gobierno Vasco y presidenta de la... Bera Eusko Jaurlaritzako gobernu irekiko zuzendaria eta informazio publikoaren zerbiderako Euskal Batzordeko presidenta da. Gardentasunaz arituko gara eta nola egin gardentasuna erraminta praktiko bat. Vale. Bueno, muchos habréis visto que estaba previsto que viniera mi compañera Koldovike. Bueno, ikusi duzuenez, nire kide Koldovike zen etortzeko hitzaldia ematera, baina bueno, ni neuna torreta saiatuko naiz, alik eta hoberen egiten. Bueno, gaurkoan informazio publikora sarbidea izateko eskubidea arituko natzaizue, hause baita gardantasunaren ardatzetako bat, gure iritziz behintzat. Ni gobernu irekiko zuzendaria naiz Eusko Jaurlaritzan, eta beraz gardentasun atala lantzen dut Eusko Jaurlaritzaren baitan, eta horrez gain informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordearen buru naiz. Hemen zaudeten administrazio askoren kasuan, Eibarko udalarekin ere komentatu du, batzorde honek erreklamazio asko ebazten ditu informazio publikoarekin zerikusia dutenean. Eta gutaz gogoratzeagatikan, cualquier duda que tengáis. Edo zein zalantza izanez gero argituko dugu edo mai inguruan ere bai. Nire helburua zein da gaurkoan? Bueno, pixka bat hitz egingo dizuet gure ikuspegiaz. Zer pentsatzen dugun guk gardentasunaren inguruan, informazio publikora sarbidea izateren inguruan, prozedurez hitz egin behar dugu baita ere administrazio modura eta batzorde modura ere eragiten digulako prozedura orok administrazioaren partetik. Herritarrek burutu beharreko prozedura dira, baina guk geuk ere badugu zer ikusia hortxe. Eta gardentasunerako irizpide batzuk ere partekatuko ditut zuekin. Lehenik eta behin. Behar bada nire hitzaldia ez da horren harina izango, edo ez behintzat horren irisgarria, ez da marken ingurukoa izango, ez datuen ingurukoa, baina garrantzitsua da guztiok argi izatea zein den gure legeria, zein araudiren pean gauden. Horrela ulertuko baitugu nolabait, administrazio nola alda daitekeen, gure kultura bera nola alda daitekeen, eta horrela zuzen ere argiago ikusiko dugu zein den gardentasun kontzeptua. Araue laguntzen digute, baina horiek ez dira gauza baka. Hablaban que sí, que hay unas... Lehen aipatu dut, badirela lege batzuk, badaudela arau batzuk, baina etengabe bilakatzen doa saldatuz. Eta guk ere horrela egin behar dugu, Euskadin ez daukagu gardentasun legerik. Azken finean oinarrizko legeriaren pean gaude, eta horrek zer esan nahi du? Atzean geratu garela gardentasun arloan? Ez. Azken finean gure gardentasun maila estatuko altuenetariko bat da. Guk 19/2013 legea da betetzen duguna, gobernu onerako eta gardentasunerako dena, baina berez, ez da egin behar dugun gauza bakarra, gutako bakotzak asko egin dezake. Prozedura administratibo bat daukagu, legeri bat daukagu, horrek ere guztioi eragiten digu, hor daukagu 19/2013 legea, eta horrez gain 2019/2015 legea, eta horren 13D artikuluaren baitan erregulatzen da informazio publikorako, fitxategietarako eta erregistroekiko sarbidea, 19/2013 legearen arabera, baina gehiago egin daiteke. Eusko Jaurlaritzaren kasuan zer? Gipuzkoako Foru Aldundiatik ere azaldu digute, ez da integritate sistema txertatu dutela berean. Guk zer egin genuen? Guk gardentasuna antolakuntza eredu modura sartu genuen, eta zehaztu genuen norri izan behar zen horren buruan, nork sustatu behar zuen, baina bagenekien baita ez dela zuzendaritza, pertsona teknikari bat izan behar, horren ardura guztia izan behar duena. Administrazio batean. Guk ondo dakigu administrazio guztia egon behar dela, honetan hasita guztiok parte hartu behar dugula, beraz badago bai zuzendaritza bat, hasiera batean hortxe dugu pantailan zein zen, hortik koordinatzen zen, txosten orokor bat egiten zen, baina koordinazio lana egiten zuten, edo egiten dute,
sail bakoitza, zerbitzu bakoitza guztiok kontziente eta garden izan behar gara. Eta informazioa eskatzen badigute eman behar dugu aktiboak eta proaktiboak izan behar gara. Pentsatu behar dugu herritarrek zer nahi duten. Publiko izan behar dela, jarri publiko, zenbat eta gehiago argitaratu, zenbat eta argiagoak eta gardenagoak izan. Orduan eta lankidetza handiago izango dugu herritarren partetik. Eta horrek gu ere lan egitera gara matza, ez da, gure partetik, bakoitza bere partea egin behar du. Gobernu Kontseilloan erabaki bat hartu zen, antolakuntza eredu honen inguruan, 2015an izan zen, eta 2016an dekretu bidez kasu honetan, informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordea sortu zen. Zergatik ikusten genuen herritarrek informazio publikora sarbide izateko eskaera bat aurkezten ziotenean administrazio publiko bati, behar bat ez zutela informazio hori jasotzen. Edo ez zutela nahi zuten informazioa jasotzen. Argi esan dezagun, administrazioaren partetik isiltasun handia dago. Hala, batzorde hau sortu zen, Gipuzkoako Foru Aldundiari begirari naiz, baina esan beharra dut honek ez diola eragiten lurralde historikoen informazio publikoari, hau da Foru Aldundei bakoitzak bere foru araua duelako. Baina Euskadin esan bezala ez dago legerik zentzu honetan, ez dago legerik, erreklamaziorik edo argitalpen aktiborik erregulatzen duenik sektore publikoko udaletan. Horretarako hain zuzen ere batzorde bat sortu zen, beregi informazio publikorako sarbidearen arira aurkeztutako erreklamazioak ebazteko. 2017an baita saiarteko batzorde bat eratu genuen, ikusi genuelako ezinbestekoa zela saien artean koordinazioa egotea, gobernantza, gardentasun eta herritarren parte hartze arloan. Zergatik, azken finean goie guztiak elkarri lotuta daudelako eta hori gero ikusiko dugu. Badago kode etiko bat, Eusko Jaurlaritzaren kasuan, kargu publikoentzat eta zuzendaritza karguentzat, beti ere gardentasun printzipioa eta gobernu irekiarena kontutan hartuz. Hori ere aipatuko dugu gero. Eta gero 2016 legea daukagu Euskadiko toki erakundeena. Hor ere asko aipatzen da informazio publikorako sarbidea izateko eskubidea. Beraz, ikusi duzue araudi egon badagoela eta asko. Lehen inork ez zuen gardentasuna aipatzen, baina gaur egun azken 8 urteotan ikuste dut alderdi politiko guztiek, finantzarakunde guztiek, enpresa guztiek ez dutela aipatzen. Nik uste batek ere ez duela aipatzen gardentasuna. Azken finean, integroak izan nahi dugu guk, irisgarri izan nahi dugu guztiontzat, baina ez du hori inok lantzen, eta datu asko jaso nahi ditugu baita. Kultura berri bat dago, administrazioak badu kultura berri bat, eta azken finean ez du inoiz ahazten zein den gure funtsa, gure izaera hori, eta ardura handia dugu zerbitzuak kudeatzeko eta emateko. Administrazio ona, aipatu du, gauzak ondo egitea, hainbat eta hainbat kontzeptu daude, aipatuko ditudanak, eta azkena nahi zenez, behar bada errepikakorra suertatuko zaizue, beste batzuk esan dutelako, baina tira, plangintza egitea, ebaluatzea, kudeatzea, ezinbestekoa da. Giro egokia sortu behar dugu horretarako, gardenak izan behar gara. Badago proiektu bat, OGP, nazioarteko aliantza bat da, eta Madrilgo udalak parte hartzen du, proiektu honetan. Euskadin proiektua bestelakoa da, erakunde arteko kolaborazioa da, herritarrekin batera, 3 foru aldundia tartean dira, 3 hiriburuetako udalak baita, eta Jaurlaritza. Eta beste hainbat eragile. Hala, eredu edo kontzeptua sortzen ari gara administrazioetan gardentasuna bermatzeko eta lankidetzan aritzeko. Gardenak ez pagara, ezingo gara lankidetzan aritu, eta jendeak ez du parte hartuko. Horixe da, hain zuzen ere, guri lagunduko diguna gobernu hobea izaten, gauzak hobeto egiten. Izan ere, herritarren behar izanak bete behar ditugu, haiek erdigunean jarri. Askotan gardentasun atariak aipatzen dira.
eta esan behar dut. Hau marketing pixka bat da, Lehenengo gardentasun atari bat izateak horrek ez digu gardentasun gehiagorik emango. Gardenago izango gara, baina egizan ez gara gardenagoak. Irisgarritasunaz ari garenean, gehiago jakiteko eskubidea da bai, baina are garrantzitsuago da hori ulertzeko gai izatea. Askotan, hizkera administratiboa erabiltzen da, ez egin hori. Herritarrek ez gaituzte ulertuko gehienetan. Administrazioen artean elkar ulertuko dugu, baina hizkera argiago erabiltzen badugu. Irakurketa errazaren alde egiten badugu, hainbat eta hainbat tresna daude gardenago izateko. Baldintza egokiak sortu behar ditugu gardentasuna tresna bat izan dadin gobernu onerako. Eta administrazio guztia inplikatu behar da. Ez du zertariko balio zuzendaritza batek gardentasuna lantzea, gero kontratazio arduraduna ez bada horren jakitun, eta ez badu gardentasunez jokatzen. Ez badie DNI erakusten zein pauso eman dituen kontratazio bat egiteko. Edo funtzio publikoko arduradunak ez badu gauzak argi esaten. Informazio publikoa bada goazen erakustera. Prestakuntza, gardentasun arloko prestakuntza eskaini beharra dago. Kontzeptuak simplea dirudi, baina gero ez daukagu barneratuta. Gure jarduna ebaluatu behar dugu. Lanaren kultura berria, antolakuntza berria behar ditugu eta kudeaketa tresna berriak sortu. Hau ez da lana bikoiztea, informazioa bikoiztea. Hau da kategoitza elektronikoan, gardentasun atarian ere eskegiko dut. Lotu, bat eta bestea, gardentasun ataritik eraman jendea beste horretara. Estekak erabili gure egoitza elektronikora joateko. Bestela etengabe eguneratzen ibiliko gara eta bietako bat ahaztuko zaigu. Aurrekoaz gain, lehen esate baterako aipatu da, hobetu ebaluatu edo neurtu egin behar dela, ez da hobetzeko. Horixe, goazen akatzak konpontzera, goazen analizi bat egitera. Epe batean zehar, horrela ikusiko dugu zer gertatzen ari den barne mailan, gauzak zein momentutan gertatzen diren eta zer egin dezakegun. Informazio publikora sarbidea izateko eskubidea Espainian ez dago araututa oinarrizko eskubide gisa, baina herrialde askotan bai. Tresna edo baliabide bat da, beste oinarrizko eskubide batzuk gauzatzeko, adibidez, gai publikoetan parte hartzeko eskubidea bermatzeko. Hori bai bada oinarrizko eskubidea, baina ni gardenaz banaiz. Nik jendeari espadiot esaten eta egiten ari naizena ulertzeko aukera ematen, nola? Bermatuko dut haien parte hartzea, ezingo dute parte hartu. Azken finean parte hartzen badute zerbaitetan, oinarriak berez zutabeak okerrak izango dira. Eza dugu astu behar ez da datuak babesteko eskubidea funtsezkoa dela. Askotan badirudi kontrajarria direla bi kontu hauek, baina bai, dokumentazioa beste modu batera presta dezakegu, datuen babeserako eskubideak kaltetu gabe, nana kodifika ditzakegu, pertsona publikoak badira, agenda publikoa sar dezakegu, baina funtzionari edo langile batena ez, edo nolabait esatearren, aldez aurreko analizia egin behar dugu ikusteko zer argitaratzen ari garen. Ez urratzeko inongo eskubiderik, baina aldi berean gardentasun bat mantentzeko. Eta orain, goazen zentratzera, informazio publikora sarbide izateko eskabideetan. Lehenik eta behin, zer da informazio publikoa eta zer ez da. Gure kasuan prozedura bat daukagu, kasuan kasu aldatzen da, baina egin behar dugun lehenengo gauza zera da. Herritar batek informazio bat lortu ezin izan duenean, edo publizitate aktiboan zerbait duenean eta ez duenean ikusi, bere eskabidea jaso behar dugu, eta antolatu, aztertu behar dugu, gure kasuan badago lehenengo iragazki bat, eta sail bakoitzari helarazten zaio eskabide hori, ikusten badugu
sailak, jaso duen sailak lehenengo mailara eramaten dola berriz berrorientatuko litzateke. Suposatzen dut udal guztitan ez dela gauza bera gertatzen, Donostian edo Bilbon hau egingo da, baina esate baterak Urnietako udalean, ni bertakoa naiz, han seguru, saketik sartzen dela eta listo, udal arkitektuari edo dena delakoari helarazten zaio zuzenean. Onartu egin behar dugu informazio hori eta erabaki behar dugu. Izapidetzea onartzen dugun edo ez. Onartzen badugu ondo justifikatuta egon behar da, zergaitik ez den onartzen edo onartzen den, eta gero hori bai, onartzen ez bada, ebazpena eman behar da. Ahaztu zaitezatea, informazio publikoaren sarbiderako eskubidearen kasuan, eskabidei erantzun behar zaiela. Ebatzi behar dira, herritarrek ebazpena jasotzeko eskubidea du. Jakin behar du zergaitik onartu den edo ez den onartu bere eskabidea. Erreklamatzeko eskubidea izan behar du gero, egoki den instantziaren aurrean. Eta prozesuak horrela aurrera jarraituko du modu argiagoan. Eta eskabidea onartzen bada, aztertu beharko da, gure eskumenekoa den, beste baten eskumenekoa den, edo norbaiti kontsulta bat egin edo bidali behar diodan, azterlan bat egin behar da, eta gero ebazpena eman. Ebazpenak ezezkoak izan daitezke edo, sarbide osoa edo partziala ematekoak. Obligazioa da hau. Obligazioa da administrazio publikoen partetik. Administrazio prozedura hau betetzea obligatorioa da. Bestalde, ebazpenen kasuan ere argitaratu egin beharko lirateke, baina hor bai kontuz, datuen babesarekin, anonimizatu referentzia guztiak, eta herritarrak hilabeteko epea dauka erantzuna jasotzeko. Askotan zer gertatzen da. Epeak pasatzen zaizkigu, azten zaigu edo pentsatzen dugu, hau erantzungo diote, ez da horren garrantzitsua, ez. Herritarren eskubide bat errespetatu beharra dago, ebazpena helarazi behar zaio. Eta funtzionario guztiei, politikari guztiei azaldu behar zaie, gardentasunez jardun behar dugula informazio publikorako sarbide eskabideekin. Erantzuna eman behar zaie. Eta ez badute erantzun bat jasotzen hilabeteko epean, administrazioaren isiltasunagatik erantzuna ezezkoa dela ulertuko da. Ez da zer gertatzen, pentsatuko dugu. Bai gertatzen da. Behar badu arrazoiren bat herritarrak jakin nahi izateko, erantzun bat jaso nahi izateko. Eta erantzunik jasotzen ez badu, erreklamazio bat aurkeztu nahi badu, beste hilabete bateko epea du, erreklamazioa aurkezteko, eta Euskadiren kasuan, aipatutako informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordearek, bitartez 3 hilabeteko epea egongo da ebazpena emateko. Eta, batzorde honen ebazpenaren ostean, administrazioarekiko auzi errekurtsoa aurkeztu ahalko da. Horretarako beste 2 hilabeteko epea egongo da. Ebazpen motak, inadmisioa, uko egiteak edo erabateko sarbide edo sarbide partziala. Hoiesek dauzkagu. Guzti hau zehaztuta dago, esan bezala, eskubideak lotura du beste eskubide batzuekin, artxiboetarako eskubidearekin zate baterako, eta legeriaren azken fina betetzen du, ezta? Kontu emate zorrotza egitea, parte hartzea bermatzeko eta gobernu eraginkorrago eta gardenagoak izateko, eta gero, ekonomikoki eta sozialki, azken finean gizarte garatuagoak izateko. Kontutan hartu behar dugu gardentasuna gobernu onaren ardatzetako batela, edo gobernu irekiarena, lehen esan den bezala. Aritzek eta Goize derrek esan bezala hain zuzen ere. 14. artikuluak zer dio legerian, ze muga dauden, guztia ezin delako eman, daukagun guztia ez da publikoa. Udalen kasuan, ez dut uste honelakorik gertatzen denik, segurtasun nazionaleko kontuak, edo defentsa, edo kanpo harremanak, estatu mailan bai. Baina egon daiteke elementuren bat segurtasun publiko arriskuan jar dezakena, eta ez dugun eman behar. Baina justifikatu behar dugu eskabide bat ukatzen ari garela arrazoi horrengatik bestela herritarra ez da enteratzen, berak ez daki. Ez daki bere kasuak onelako zerbaiti eragin diezaiokeenik. Prozedura judizialetan berdintasuna bermatzeko oztopo izan daitekela, esate baterako. Edo,
sekretu profesionalari, jabetza intelektualari kalte egin diezaiokenik. Hainbat elementu daude, baina ebazpen guztietan kontutan hartu behar dugu automatikoki egin ordez justifikatu behar dugula modu proportzionatuan eta kasuz kasu. Bestalde, 15. artikuluan, inadmisio kausak edo mugak ageri dira, lehen esan bezala datuen babesa, esate baterako legeak bereziki babestutako datuak badira, edo zigor arau hausten batzordearekin erlazionatutako datuak dauden, horrekin ere kontuz ibili behar da. Kontuz izan behar dugu. 18. artikuluan baita aipatzen da batzutan informazio konplexua edo oso luzea izan daitekela eta zentzu horretan administrazio batek esan dezake begira. Herritarrak eskatzen digu, zure administrazioaren kreditu txartelen mugimendu guztien zerrenda pasatzeko hori, barbaridade bat da. Behar bada denbora gehiago beharko dut hori dena lortzeko, edo ezinezkoa da horrek sistema kontablea blokeatzen didalako eta ezin dizut eman. Arrazoi joiek zilegi dira, baina justifikatu behar dira. Informazio hori laguntzekoa bada, ez. Baina, informazio publikotzat daukagun zerbait bada eta erabaki batera eramaten gaituna, horrekin ere kontuz. Gero, reelaborazioa eskatzen badu, ez, PDF batetik pasatzea bada, imaginatu, Excel bat daukagu. Edo PDF bat daukagu da Excelera pasatu behar dugu. Hori beste kontu bat ditzateke. Interesdun baldintza, horretarako ere araudia dago, berariazkoa. Herritar batek informazioa eskatzen badu eta guk badakigu, sindikatu baten lotutako pertsona dela, berdin dio, herritarra izaten jarraitzen duelako eta eskubide berbera duelako. Kasu zehatzak aipatzen ari naiz, baina gero zalantza zehatzik baduzue, komentatuko dugu. Bestalde, eskabideak errepikatzen badira, adibidez gaur hau eskatzen ditzu bihar berriro, etzi berriro, hori ameltzen da momentu bat esan behar dioguna. Listo, ezin dizugu gehiago eman. Ezin dizut urtero, azken 10 urteen tan egindako lan guztiaren zerrenda eman, aurreko urteetako badaukazu, eta azken bilabetetakoa nahi baduzu emango dizut, baina ez dizut berriro 10 urtekoa egingo. Eta, legearen sedearekin batez badator, edo gehiegizkoa bada, kasu horietan ere uka daiteke, da batzuetan esaten diogu, informazio hori badaukagu argitaratuta webgunean gardentasun atarian. Ez, gardentasun atarian bai, baina non dago? Inprimaki edo bilatzaile batera deribatzen badugu ez du balio. Erraztasunak eman behar dizkiogu herritarrari, zer jarri behar duen jakide esan. Askotan guk ulertzen dugulako non jarri dugun informazio hori eta nola doazen esteka eta bilaketa horiek, baina herritarrek ez. Horregatik, erraztu egin behar diegu bidea. Pentsatu behar dugu zein laguntzarekin lagundu aldiogun berari, zer egin dezakegun gehiago laguntzeko. Agenda publikoen datua, funtzionaruen inguruko akortxere, daukazue informazio guztia. Inadmisio kausak edo mugak askotarikoa dira, arauen zirriborroak, txostenak. Horrelakoak eman behar dira, baina sarbidea muga dezakegu ikerketa bat oztopatzen badu, edo gure gainetik dauden interesak babestu behar baditugu, eskuzko sinadura daudenean eta esate baterako, horiek kenditzakegu, edo, boto batzuk agertzen badira eta baldintzatzaile badira etorkizunera begira. Ondorio modura, luzatzen ariko gara ziurrenik eta ez dakizen denbora geratzen zaidan, baina esango nizueke gardentasun atariak erabilgarriak direla, baina kasu guztietan ez dutela balio xede nagusi honetarako, ezta? Esan bezala,
Zen gardentasunatari bat izateak ez gaitu gardenago egiten. Gardena gara, baina horrek ez du esan nahi bertan jartzen dugun guztia ulertzen duenik jendeak. Informazioa eskuratzeko eta batez ere ulertzeko eskubidea eskatu zeinez hor dago. Eta administrazio publiko gisa eskubide hori baliatzeko aukera eman behar diogu herritarrari. Lehen esan dute, gardentasun handiagoa izateak ustelkeria gutxiago izatea dakarrela. Ez da egia, laguntzen du bai, baina ez da baldintza bakarra. Etika baten parte den balioa da gardentasuna. Gure eguneroko lanaren isla. Ez dugu ahaztu behar, kargu publikoek, zein funtzionariok gardentasunez jardun behar dugu, administrazioak baita, eta gero eta gardenagoak izan behar gara. Egia da kontrol sozial bat egin daitekela horren bidez, baina ez du bermatzen. Esan dugu gero eta administrazio gehiago ari garela herritarrei kontuak ematen, baina hori ez da tresna bakarra. Boterea birbanatzen du, jendeak erreklamazio bat egin dezakelako, salaketa bat aurkez dezakelako, barne kanal batetik edo kanpo kanal batetik, baina ez du gure erantzukizuna ezeresten. Eta antolatzeko modu berriak dakartza. Gu kontutan izan behar dugu, gutako bakoitza erantzule garela. Gardenak izan behar gara. Eta beste modu batera lan egin behar dugu. Tresna berriekin. Eraginkorragoak, efizientagoak izan gaitezen bide osoan. Horrek esan nahi duden eginda dagoela? Ez. Erronkasko ditugu aurretik. Administrazioaren partetik isiltasun handia dago oraindik, gero esate baterako informazio publikora sarbide izateko erreklamazioen ebazpenez hitz egingo dizuet, esan bezala administrazioen partetik isiltasun handia dago oraindik. Oraindik ez garelako kontziente edo ez dugulako baliabide nahikorik eskabide guztiei erantzuteko. Informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordeak ebatzitako erreklamazio gehienak eta beste berme organo batzuek ebatzitakoak gehienak betetzen dira, baina ez guztiak. Administrazioen partetik ez dira guztiak betetzen. Ez betetzen maila handia da, berme organoek ez dutelako zehapenik ezartzeko eskumenik. Azken finean, kontu hau denboran luzatzen ari da, Euskadiren kasuan, baina ez dute zehatzeko almenik. Litigiotasun handia dago Euskadin ez da kasua, baina estatu mailan bai, eta nik orotara esango nuke, salatzaia babesteko baliabide falta dagoela orain, araudia berrian, Goize Derretaritzek aipatu dute, ez da? Horren arabera bai erregulatu da, baina gainerako kasuetan ez dago horren beste erregulazio. Eta bukatzeko datu pare bat ematearren, 2016 geroztik, batzorde hau sortu zenetik, 2022 bitartean, 603 erreklamazio egon dira guztira, hoiek ebatzi dira. Udalen partetik, foru aldundien partetik, denegatuak, hortxe ditugu, gero bakotzak foru araua atera du eta horregaitik aldundiek ere basteko aukera izan dute, gero sektore publikokit, eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritzatik zenbat ukatu diren, Osakidetza, IBA, PHU, hoie guztiak ere hor sartzen dira, eta gero beste erakunde batzuen ukoa daukagu. 2023an, jaitsiera bat nabaritu dugu, 2022aren aldean, 152 egon dira, 2023an iraia mairar arte 107 edo egon dira. Eta beraz, ikusi dugu erreklamazio kopuruak gora egin duela EAEko sektore publikoan, baina administrazioaren isultasunari erreparatzen badiogu ikusiko dugu 2022 bitartean ebazpenen 60% ezetzi zirela administrazioaren isultasunagatik eta udalen kasuan gora egiten du portzentai honek, 86% da.
ezesten dira isiltasunagatik, administrazioen isiltasunagatik. Eta horrek esan nahi du, hor zerbait txarto doala eta ez garela benetan jakitun herritarren eskubide honetaz. Kontuan izan dezagun guztiok, erantzun behar dela, zerbait, erantzun behar da. Onartuz edukatuz, baina behintzat erantzun herritarrari. Horrek ez du esan nahi, ez dinik ezer egiten, zapore txarrarekin geratu bergareni, baina asko dugu hobetzeko. Eta datuak ikusteak hausnartzera garamatza, eta hori zedan nire helburua. Mila esker. Eskerrik asko miren esaten nuen, eskerrik asko guztioi. Hauxe da visual thinking tresnak jardunaldi honetan egin digune argazkia, ideien nagusekin eta ondorio nagusekin, eta horiek guztiaz arituko gara hemendik gutxira mahai inguru honetan zuekin. Etenaldi txiki bat egingo dugu, una pequeña parada, kafetxo bat, mokadutxo bat, eta ordu batean ekingo diogu mahai inguruari. Gero arte.
La mesa redonda, si es para... Tira ba, ekingo diogu mai inguruarekin, eta itzali ezberdinetan aipatu iren puntuei helduko diegu. Puntu bat adibide izan da pandemia. Nola pandemiak hiperdigitalizazioaren garai batera eraman gaituen, eta honek behartzen gaitu irekiak izatera, eta krisi egoretan erreferenteak izan beharko liratekela, instituzioak, eta entzun dugu ere marka on bat izateak garrantzitsua dela, ez dela irudi bakar bat, unibertso bat ere badela, non erabiltzaileak esperientzia oso bat duen, eta erabiltzailea ere aipatu eginda Arantxaren hitzaldian. Irisgarritasunarekin lotuta baitago erabiltzailea, bai web horrietan, baina baita aplikazioetan ere. Eta irisgarritasuna ere legearen araberakoa da, eta beraz bete behar dugu. Neurtu ere egin behar dugu hobetzeko, askotan ahaztu egiten dugu, eta gero hobetu arren erreklamazioak ere beti daude, baina hau prebenitu daiteke, saiheztu daiteki, eta salaketa kanalak ere prest izan behar ditugu, horrelako salaketei aurre egiteko, eta hau kudeatzeko, eta gardenak izan behar gara, zenbat eta gehiago publikatu, hobe ez dugu beldurrik izan behar. Eta berezko lege bat izan ezarren, gure gardentasun mailak hemen, Euskadin, altuak dira estatuarekin konparatuta. Hau da gure argazkia, gure gida horria, ez? Jardunaldi hauena. Nik mai inguruan zera nahi dut jarri. Galdera nahiko globala da agian. Ez dakit pandemia inflexio puntu bat izan den, edo eta kontzientziazio puntu bat, hobeto komunikatzeko, gardenagoak izateko, komunikatzen duguna edo eta publikatzen duguna neurtu behar dela ikusteko zein den ibilbidea, erreklamazioak ere enkajatzen jakin eta saihezten jakin. Eta beste galdera bat zera da, ea pandemiak lagundu digun gure buruari galdetzen marka bat daukagu, baina agian ez dago horren eguneratuta, agian ez dago guztiz irisgarria, zarkituta dago. Nahi bat limauzu nik helduko diot. Pandemiak tendentziak bizkortu egin ditu, batez ere. Ondo komunikatzerena aspirazio zahar bat da, gizakiona eta instituzioena. Ez da zerbait berria dena, baina pandemiak bai mahai gaineratu du behar hori. Batez ere modu batean komunikatze aldera, ekosistema ezberdinetan ere komunikatze aldera. Aurretik baziren ekosistemak, baina pandemiaz geroztik are gehiago bihurtu dira ekosistema. Post-pandemia momentu hontan, orain ja digeritu izan dugulako pandemia. Eta orain heltzen zaigu aurreratzea bestelako erronkak. Teknologia berriak garatzen ari direlako, eta aldi berean agertu izan direlako teknologia berriak. Adibidez, teknologia inteligenteak, edota adimen artifizialari lotutakoak. Hauek erronka berriak plazaratzen ditu instituzioentzat, baita etikoak, baita erregulatorioak, eta hau, oraintxe bertan, eztabaidagai bat da, Europa mailan, estatu mailan ere iritsiko da, noski, baina ez dago, ez duzu uste, behar berriak dituela erabiltzaileak, etxean dagoenean, informazio beharrak bestelakoak dira, eta pandemia garaian minutuz minutu jarraitu dugu, adibidez lehendakaritzaren oharrak nire herria itxi dute, ordutegiak aldatu dituzte, bere alakoagoa da, Bai, kontsumo digitala, ez bakarrik informatiboa, Itxitagon garenean, produktu digitalen kontsumoa handitu da, Bai, audientziako gora jo dute eta saia da, 2008ko datuak hobetzea.
Bai, periodo historikoekin alderatzen garenean, askok esaten dute, ikusleak galdu ditugu, jarraitzaileak galdu ditugu, baina kontutan izan behar dugu garai hartan ezin ginela etxetik atera. Hau ez da nire esaldi bat, ez dakit nork esan zuen, askok esan zuten, pandemiak asko egin duela transformazio digitalen alde, beste teknologiak baino askoz gehiago, ez? Batez ere azken 20 urteak kontutan izaten baditugu. Gu, agentzia gisa, 50 marginen pandemia hastean, eta orain askoz gehiago gara. Hasieran pentsatzen nuen, ez? Etxean ginenean, porrota heldu da. Gure agentziara, eta gero konturatu ginen dena egin daitekela etxetik. Guggenheim Museoak ere erakusketa bat egin zuen online, ez da? Eta beharra bertute egitearen gaira nator berdin, nik uste dut pandemia izan dela ikusleio bat. Herritarrek etxetik, ofizina fisiko batera joan gabe, ohartu kudeatu dezaketela edozein kudeaketa edo administrazio kontu. Malen, ez dakit instituzio batzuk ohartzen dire oraindik asko falta zaigu, marka gisa iritsi behar garen puntura heltzeko. Ez dakit horregaitik erreklamazio gehiago dituzuen, edota asko aldaketak eskatzea dituzten, bai kontsumo habituak asko aldatu dira, eta asko geratzeko heldu dira. Gauza asko erreplanteatu behar izan ditugu. Gauza batzuetarako denbora izan dugu, baina beste batzuetarako ez. Faktore asko konplexuak direlako. Baina aldaketak ugariak izan dira. Eta evoluzionatu behar izan dugu, gure bezeroen beharretara egokitzeko, eta hau guztiz bizkorra izan da. Bai, kontsumo habituak aldatu da, baina baita ere perfila. Ez bakarrik adina aldetik, baita exigentzia aldetik, asko aldatu da. Baita ez ere administrazioarekiko. Orain adibidez, Pedrori behiratzen diot, gabiltza buru belarri Eibarko udalarekin lanean, marka identitate hori aldatzeko, eta konturatzen gara beharretik nola ateratzen den ideia bat, ezta? Esaten dugu kontsumitzailea, herritarra, alegia, geroz eta exigenteagoa dela. Geroz eta gehiago eskatzen dio administrazioari. Kontsumo habituak aldatu dira, kontsumitzeko modua, baina baita ere perfila. Geroz eta gehiago eskatzen dugu egunerokotasunean, ez? Edo herritarrak gehiago eskatzen dio administraziori. Nik adina aipatu dut, erabiltzaile digitala orain edadetuagoa delako, ez? Ez da horren gaztea. Adibidez, nire amak aplikazio batzuk erabiltzen ditu, eta kontuz, nik esaten dira mari, zu honetan zabiltza? Bai, harritu egiten gara. Ez da bakarrik... Eta ez bakarrik edadetuak baita aur gazte-gazteak edo txiki-txikiak. Paradigma aldaketa bat ere daukagu pandemiarekin heldu dena, edo modu forsatu baten heldu zena. Lehen bakarrik produktu bat sortzen zela pentsatzen genduen, baina orain paradigma aldaketa bat eman da, orain zerbitzu bat ematen garela ohartu gara, ez produktu bakar bat. Eta horregaitik eskubidea dute, herritarrek exigenteak esateko, zerbitzu bat delako. Bai, eta hau lotzen da zuzenean, salaketekin. Bai, gaur ez dugu aipatu ahal izan, baina askotan zuk aipatuzun mezua partekatzen dugu, askotan korrupzioari lotuta, ez? Egia da, batzutan egoera ona denean danak garela permisiboagoak, ez? Duela urte batzuk ez egoen gaur egon dagoen eztabaida. Zergaitik, krisi egoretan herritarrak exigenteagoak direlako. Lehen pentsatzen genuen zerbait ez egoela horren txarto, baina orain krisi egoeran ez diogu horren begionez begiratzen, ez? Zerbaiti. Krisi egoeretan herritarrak exigenteagoak bilakatzen dira. Eta berdina datuekin, ez dakiz zenbat informazio partekatzen ziren, baina beti datuak, eta inork ez zituen datuok ulertzen, ez? Eta hau estrapola daiteke ere beste gai batzuetara.
Desinformazioaren gai ere aipatu izan duzu, ez? Zu izan zara. Adibidez, hemen Euskadin, EITB-en, koronabuloentzat atari bat sortu zen. Konturatu zirelako, zalantza ugari sortzen zirela, eta konturatu ziren, EITB-en argitu behar zirela gai batzuk, ez? Batzuk etxean zeuden, pijamas jantzita, eta beti horrelako buloak jasotzen zituzten, eta horregatik egoera horri aurri egin behar zitzaion. Bai, eta errealitate hau ematen ari da, ez? Informazio txartxe hau ematen ari da. Askotan informazio faltsu ugari daude, eta askotan desinformazio estrategia dira, eragile batzuek sortzen dituztenak. Eta desinformazio estrategia hauen kontra jokatzea instituzio publikoetatik zaila da askotan. Zergaitik? Estrategia hauek erabiltzen dituzten tresnekin ezin delako lehiatu administrazio publikoa, eta askotan plataformek gutxi egin dute egoera hau aldatzeko, ez? Plataformak erregulazioaren kontra jartzen dira askotan. Eta beraz, informazioaren kontsumitzaileak ere ez ditu erramintak edota ez dauka kriteriorik horretaz ohartzeko. Administrazioan badago zuzentasuna, gardentasuna baita komunikabideetan, ez? Eta horregaitik erreferente komunikatibo izateko borrokan aritu behar dira. Generazio edo belaunaldi berrietan ikusten dugu nola urruntzen ari diren bide tradizionaletatik. Zeinak modu tradizionalago edota zuzenago batean komunikatzen duten. Eta askotan gazteak jotzen dute plataforma ez horren zuzenak diren horietara. Eta uniretzat keska larri bat da. Jaurlaritzak aurre egin behar izan zion, ez? Egoera nahiko bitxi bati, bai. Baina horre datu zaparra da bat askotan transmititzen zen pandemiaren aurren, eta ez dakit hau etxeetatik ondo ulertzen zen. Batzutan datu zaparra da bat partekatzea lagungarria da. Konparatibak egiteko, ez? Adibidez, ikerketa bat egin behar duen persona batentzat edo medioentzat, baina komunikazioa ematea ez da bakarrik komunikazio bat ematea, baizik eta ulergarri egitea. Eusko Jaurlaritzak noski gauza batzuk ez zituen egin, baina beste batzuk bai txertatu zituen. Sarbide elementu asko jarri ziren eskuragarri, nahiko inosoa dirudi, baina adibidez, medioen aurrean hitz egiterakoan musukoarekin egin behar zen. Eta adibidez zer esaten den, persona askok esaten zuten, nik musukoarekin ezin ditut espanak irakurri. Persona askok behar zuten, edota momentuan lehendakaria edota osasun kontseilaria ulertzeko zen espanak irakurtzea, eta musukoarekin ezin zuten hori egin, ez? Horretarako zer behar dugu, zeinu hizkuntzako interprete bat? Hauek erraminta batzuk dira, momentuan erabili zirenak eta orain geratu direnak. Eta hau lagungarria izan da, ez bakarrik Jaurlaritzarentzat, baita komunikabideentzat ere lagungarria izan da. Nolabait medioek Jaurlaritzak emititzen zuen irudia berrerabiltzen zuelako. Eta beste batzuk ere streaming bidez jarraitu izan dute, informazio hauek. Egia da, momentu horretan web horrien erabiltzaile zenbakiak gora egin zuela, datu batzuk jaitsi egin dira, bai, ordundik, baina eta gardentasun atari izugarri ere ibili ziren zentzunetan lanean, datuak partekatzen, ez bakarrik Jaurlaritza, ez? Datu guzti hauek irisgarri egiteko, baina krisi momentuetan garrantzitsua da jakitea non jarri fokoa, ez? Edota zein datutan zentratzen garen. Ze beti ezin da denera iritsi, saiatu arren.
baina nire ustez administrazioek asko ikasi dute. Eta lanean jarraitzen dute, ikusteko nola egin aurre, etorkizunen hel daitezkeen krisi egoerei, pandemia bat izan, zein beste, baita ere ulertzeko eta ikasteko nola antolatu eta herritai nola asaldu baita gure zailtasunak, Askotan, herritarrei asaldu egin behar zailako, hau horrela egin dugu arrazoi honegatik edo aregatik. Askotan guk barrutik ez ditugu akats hauek ikusten, baina herritarrak bai, eta hartu emaranekin, kolaborazioarekin denok hobetu dezakegu. Mirenek zera ipatu du, irisgarritasun gai bat, zuk uste duzu pausuak eman direla, ordundik, bai, 11 pauso eman dira pandemia garaitik, baina oraindik beste 11 geratzen zaizkigu urratzeke. Dena dugu eskura, noski, baina tira, administrazioek ulergarrian diren gauza publikatu behar dituzten bezala, ze batzutan nik aipatutako web horrietan sartzen zaranien, WCAG web horriaren irizpietan, sartzen denean, legea betetzeko edo EA betetzeko, administrazioa bete bartuna, zer gertatzen da, iristen garela web horri batera, zeina oso ulergarria. Batzutan behar dugu introspekzio bat burutu, empatia bat garatu, ulertu badugu, erabiltzaileak nola funtzionatzen duen, xagu erabiltzen duen edo ez, nola irakurtzen duen web horriaren edukiak, hau dena prozesu baten baitan dago, eta egia da, adibidez, web horri batzuetan zer gertatu da, hasieran bazirela irisgarriak eta gero aldaketak egin direlako. Beti berrikuntzak datozelako, persona ezberdinak daudelako web horien atzetik lanean, sartu eta irten egiten direnak, lantaldetik. Eta hemen beti aldaketak datoz, batzuk onak eta beste batzuk esainonak. Eta horregaitik automatizazioak egin behar dira bai, baina eskuzko validazio ugari egin behar da ere. Eta zer esan nahi dut ere? Ez da bakarrik pentsatzea, ezgaitasun baten, ez. Web horri bat ondo baldin badago, HTML estandarrak ondo badaude, hau lagungarria da guztiontzat. Ezgaitasun batean pentsatzen baldin badugu, zer gertatzen da, arazoak ditugula, paradigma aldaketa bat sustatu behar dugu. Hitz egin dezagun anistasunaz, agian hobeto. Nik orain niretzat oso garrantzitsua den pertsona baten inguruan arituko naiz. Nire irakaslea handi bat izan dena, orain erretiratu dena, ez nire lankide ohia dena, bera programatzailea zen. Eta bera itxua da, pertsona itxua da. Eta erne, berak ez du ez gaitasun bat, nire ustez, ez, benetan, gaitasun ikaragarri piloa ditu. Ni berarekin alderatuta sentitzen nuen, ni nintzela ez gaizen persona, ez? Nik askotan maketazio egiten nuen, bat, beste, eta berak deitu egiten zidan, Arantxa. Begiratu hau ondo zentratu dudan, ez? Zen nolabait, berak ezin duelako ikusi pantailan, ez? Zerbait zentratu duen edo ez, eta ni altxatu egiten nintzen, pantailan ikustera aldaketa hori, eta esan behar nion, Julen, mesedez, piztu pantaila ezin dudalako ikusi, ez? Eta hemen kontutxo bat. Google da gure erabiltzaile garrantzitsuenetariko bat. Eta Google ez gai da. Zergaitik, ez duelako ikusten. Googleek bakarrik irakurri egiten du. Bai, hori nahi dut aipatu, bai. Askotan pentsatzen dugu, ez? Irisgarritasuna dela desgaitasuna duten pertsonei lotutako zerbait. Baina ez, bilatzaile baten ikuspuntutik heltzen badiogu honi, zenbat eta irisgarriago egin web horri bat, irisgarriago izango da bilatzaileentzat, ez? Errezagoa izango da bilatzeko, azkarrago kargatuko da, eta bar, ez? Askotan ikusi dituzue, ez? Adimen artifizialaren erraminta hauek, irudi ikaragarriak egiteko, eta bar, hauen oinarria zer da?
web horrien irudiak. Eta hauek irisgarritasunaren eskutik dator. Adibidez, hau musikaren alorrean ez da existitzen. Spotifyn ez dago deskribapen bat itxua den persona batentzat, ez? Edota entzuten ez duten persona horiek ezin duten musika sentitu, entzun, jaso. Eta horregaitik, adimen artifentzialaren alorra ez da horren beste garatu musikari lotuta. Horregaitik asko gustatu esat zure ideia. Bai, behitu, nik adibidez hau ez nekian, banekien badakit probatzen nago, kodigo idazteko, adimen artifiziala erabiltzen dut, super interesgarria da, bomba bat da, benetan oso lagungarria izango da, baina beti persona behar dugu. Jakin behar dugulako zeintzu diren idatzi behar ditugun promak, zein da eskatzen ari garena, Bueno, besterik gabe, Bai, aprobetxatuko dugu lapsus momento bai, hori. Alten kontua oso interesgarria da, lan adimenen artifizialak erabiltzen dituen deskribapen irisgarriak, Ez gaitu batentzat egin den zerbait. Baina aldi berean, Google edo adimen artifiziala ere ez gai da kontu askotrako, ez da gizaki bat, ez ditu zentzumen berak. Orduan, irisgarritasunaren bidetik ere hobetzen dugu web horria, bai? Nolabait Google ere bada irisgarritasunaren bezero bat. Moztu algaituzue, galderak egin aldituzue, nahi duzuen momentuan. Eta administrazioak atzetik aldoaz, sektore pribatuarekin alderatuta, zuek zer uste duzue? Nordoa aitzinean? Bezero aldetik gehiengoa mundu pribatutik datoz. Egia da konplexuagoa dela eremu publikoarekin lan egitea, administrazio publikoarekin lan egitea lizitazio bidez funtzionatzen delako eta hau honek tramiteak konplexuago egiten ditu. Hor zaila da, bizio edo ikuspegi estrategiko bat partekatzea. Bai, definituta dago askotan, baina batek daki nork definitu duen, hor dago gakoa. Bai, askotan eskatzen diguten lan egiten dugu besterik ez. Bai, administrazio publikoak egia da batzutan atzetik goaz, askotan erronka ugari aipatu dira, irisgarritasuna, baita informazio toksikoaren kontrako borroka aipatu egin da. Aro digitalak zera erakusten digu, badagoela erronka bat horratzean, eta erronka hau ez da teknologikoa, beti teknologiari begiratzen baldin badigu ere, arazoa antolakuntza mailan dago, eta hor gabezia ugari daude. Nire entitate publikoan dauden erronkak, edota aipatu ditugun erronkei lotuta, zer gertatzen da, antolakuntza arazoak ditugu. Lan izugarri piloa dago egiteke, informazioa antolatu behar dugu, datuekin lan egin, analizatu datuok. Barne komunikazioaz ere ari zara? Bai, barne, kanpo, bai. Eta kanpo komunikazioari dagokionez, zer gertatzen da? Herritarrek pentsatzen dute askoz ere datu gehiago ditugula. Edota askoz hobeto antolatuta gaudela, baina ez da horrela, bai, askotan herritarrek pentsatzen dute informazioa gordetzen dugula. Bai, egia da, ez dugu gordetzen, gorde nahi dugulako, baizik eta saia delako ez dugulako lortzen transmititzea. Euskal Komisioari dagokionez, heltzen zaizkigun erreklamazioak honakoak dira. Baina nola ez duzue datu hau? Pandemia amaieran edo pandemian zehar adibidez, ikerketa bat egiten genbiltzen, hildako zenbakiak kudeatzen. Agian zuk informazioa modu baten eskatzen didatu, baina nik segregazioa ez daukat horrela eginta. Administrazioan beste modu batean
kudeatu izan dugulako. Askotan, administrazio eta herritarren artean komunikazioa ez da horren zuzena. Ez dakigu nola behar den informazioa, nola eskatzen diguten, ez? Nik agian informazioa bestela dudalako eta agian beste datu batzuekin zure eskakizuna argitu dezaketet, askotan komunikazio falta hori badago. Gardenak izan behar gara, bai, noski, baina ulertu behar diogu herritarrari zeintzu diren gure mugak. Proaktiboki saiatu behar gara, ahalik eta informazio gehien ematen, edota herritarrak behar duela uste dugun informazioari eman behar dugu, bai, noski, baina kultura aldaketa ematea saia da, ez? Administrazioa asko aldatu da, eta ez naizari duela 50 urteko administrazioaz, duela 10 urteko administrazioa bestelakoa zen, gaur egun azkarragoa izatea eskatzen zaio administrazioari, eta saiatu harrenez, harin aldatzen edota moldatzen, gure prozedura batzuk geldotu egiten gaituzten. Nola da komunikazio, barne komunikazioa, ez? Adibidez, Madrilgo udaletzean. Bueno, ez dakit paradigma bat den Madrilgo udala, gauza askotrako, ze benetan tamaina izugarria du. Eta horrek berezi egiten du. Batez ere arlo municipalean, Madrid eta Barcelona, hiri handiak dira, lege propioarekin, adibidez kapitalidade legeak daude, ez? Espezifikoak dira hiri bakoitzarentzat. Eta orduan elementu kompetentzial ezberdinak dituzte, edota ezaugarri ezberdinak, batez ere lege orokorrarekin konparatzen baldin baditugu. Beraz, askotan ezin da estrapolatu Madrilgo entitate municipala. Askotan badago talde instituzional orokor bat, hemen 60 pertsona daude lanean komunikazioaren arloan, hau da, komunikazioa egiten dute instituzioaren alorrean, gero badagoelako talde politikoa komunikazioari lotuta, ez? Gobernu talde ezberdinei lotuta. Baina askotan komunikazioa ez da talde orokorretik bideratzen, baizik eta personen edota errekurso humanoen taldetik bideratzen da. Talde honek kudeatzen duelako barne talentua. Eta hemendik bideratzen dira ekintza komunikatibo ezberdinak, erraminta, tresna ezberdinen bidez, asko digitalak direnak. Eta neurketak egiten dira, bai, barne mailan. Saia da. Berrogei mila funtzionariotaz ari gara, orduan saia da, eta kolektiboak oso heterogeneak dira, adibidez, 20.000 polizia municipal daude, 40.000 horren aurrean. Denak ez dira administratiboak, batzu dira zerbitzuei lotutako langileak, suhiltzaileak, poliziak, zerbitzu sozialei lotutako langileak, baita kultur mundukoak. Hortaz, kolektibo oso ezberdinak daude, eta komunikazioa granulatu egiten da, oso modu konplexu batean. Horregaitik, erramenta digitalak erabiltzen dira, ahalik eta persona gehiago iristeko, modu oso eraginkor batean. Tresnak aipatu ditugu, eta adibidez, Gipuzkoako Foru Aldundia, ez da diputazio txiki bat, zuenean pandemiaz geroztik, talde bat sortu zen, kasetari WhatsApp talde bat, eta hor aukera zegoen galderak egiteko, portabozak egiten zuenean konparezentzia bat, gero WhatsApp bidez galderak egin alziren, eta hau gero partekatu portaboz horrekin, eta hau geratu da, Horrela prentsa oharra jarraitu daiteke bertan, edo jarraitu daiteke streaming bidez, eta gero
nahi diren galderak WhatsApp bidez bideratu, bai, adibidez, pandemiarekin etorri zen, eta gero geratu egin da, eta horreitik dinamikak aldatu egin dira, eta horrela, orain, prentsa gutxiago etortzen da gure gana. Etxetik egin daiteke, jarraipena, irrati sedetik egin daiteke jarraipena, bai, pandemiak asko transformatu izan du. Bai, hori erresa da, askotan esaten dira. Beste galderarik badago, eta tartea dago, galdera WhatsAppean idazteko, ohituta gaude, bideo ontara oin. Eta analitika edo eta web horri korporatibo bat neurtzerakoan, ez dakit hau saiagoa den, administrazioan, komunikabideetan baino, negozio bakoitzak baitu bere oinarriak. Eta oinarriak xedearen araberakoak dira. Adibidez, ETB-ren kasuan, ETB-rekin 10 urte gabiltza lanean, eta neurketari dagokionez, badaude berezitasun batzuk. Ze EITB-ren xedeak ezberdinak dira, edapenari lotuta eta zabalkundeari lotuta. Eta beste berezitasun bat ere, komunikazio ente publikoari lotuta. Analitika hori ziurtatua izan behar da. Eta askotan analitikak mundu pribatuan, pribatuak izaten dira, ez dira partekatzen, kompetentziarekin, baina adibidez, Urtsin, Nielsen, OJD egon ziren analitikak egiten, eta honek posible egiten du datuak beste komunikabideekin partekatzea, eta badago beste balio gehitu bat. Datuak ere manipulatu daitezke, eta hau garrantzitsua da, eta askotan manipula daitezke ez jakintzagatik. Nik ez dut komunikabidea aipatuko, baina komunikabide batek zera esan zuen. Esaten zuen, 4 milioi irakurle zituela online, eta analistak esan genuen, hola, 4 milioi irakurle online? Irakurlea ez da existitzen online giroan metrika gisa. Adibidez, ni irakurle ezberdin bat naiz, erraminta baterako, erabiltzen baldin badut ordenagailua, edo eta mugikorra hor, 2 erabiltzaileetan bilakatzen naiz. Askotan, komunikabideek, ez dut esan nahi manipulatzen duzuela, baina jolastu egiten duten metrikekin. Eta berez, garrantzitsua da ziurtagiri hori izatea, edota ziurtatzailearen figura egotea, nolabait esateko. Komunikabide honen metrika hauek modu honean egin dira, eta agentziak hemen jokatzen dugu, horrela modu zuzen eta giazko batean esateko zeintzu diren metrikak eta ze datu konparatu behar dituzten beste komunikabideekin, adibidez, estatu mailan. Inork ez du ezer galdetu nahi? Yo antes lo he comentado un debate. Lehen eztabaidaren batean ere agertu da, ezta? Horti zerbait agertu da? Martxan da, ezta? Bueno, nik hausnarketa bat partekatu nahi du lehenengo 2 hitzaldietan esandakoa batuz. Oskar, uste duzu izan zarela esan duena enpresa pribatu bateak bere produktuak dituela eta administrazio batek zerbitzuak eskaintzen dituela. Eta azken finean uste dut oso ikuspegi aldaketa garrantzitsua dela. 2. hitzaldian marka irudia zaritu gara adibide desberdinekin. Eta zalantza bat geratu zait. Erakunde bat, instituzio bat marka irudi batera hurbiltzen denean, enpresa pribatuen modu berean jokatu behar du, hau da, zein puntutaraino inporta behar zaigu gure logo edo markak, zentzu bat, izaera bat transmititzea, edo berez gehiago landu beharko genezake zerbitzua bikain bihurtzen duen elemento hori.
Bestela egia da, administrazio publikoen arazo handia ez dela ez dakigula komunikatzen. Baizik eta asko landu behar dugula barne antolakuntza komunikazio eta zerbitzu horiek benetan behar izanak asebetetzeko, eta bigarrenik, zerbitzu horiek eskaintzeko moduak elementu batzuk barne hartu beharko ditu, ezta? Berez, ez dakit gure markarekin identifikatuta sentitzea, produktuekin gertatzen den bezala ze, ez dakit zein produktu erosteko eta esantzekoa den beste bat. Hori baino nik uste du zerbitzua jasotzen dituen pertsonak esperientzia ona, kontsumo eta erabilera esperientzia bikaina izatea dela gure helburua. Eta zentzu horretan, hausnarketa hori partekatu nahi nuen zuekin, zenbaterainoko lana egin behar dugu instituzio barruan zentzu horretan berez interesatzen zaiguna zerbitzu ona eskaintzea bada. Eta horregatik hain zuzen ere planteatu nahi izan dugu eta gaiendu nahi izan dugu, gure hitzaldian behintzat, benetan garrantzitsua dela customer journey hori, ezta? Mimo handiarekin zaindu behar ditugu kontsumitzaileak hoien esperientziak, azken finean esan bezala markazta logotipoa bakarrik, eta identitate bisualarekin, logoarekin identifikatzea, identitate gehiago daude, eta Jonek esan bezala markak esperientzia bat barne hartzen du bezeroaren partetik. Eta, esperientzia zer da? Marka leku bat da, topagune bat da. Gure instituzioarekin zerikusia duen guztia, beraz, zenbaterainoko lan egin behar dugu identitatekin edo marka osoarekin. Nik uste oreka bilatu beharra dagoela, baina garrantzia berezia eman behar diegu administrazio publikoetatik, kontu ez da logotipoa mezuak, baizik eta kontsumitzaileak izandako esperientzia, guk gure kontsumitzaile hori norri izango den ondo definitu ostean. Baina benetan gaientzen dut, hori landu beharra dagoela munduko mimos guztiarekin. Hori ze baita arrakastaren oinarria. Iñaki, oraingoa zurekin edo bestela beste norbaitek zerbait esan nahi du? Nik alusioengatik zera esan nahi dut. Esango nuke, nolabait neurtu beharko dugula behintzat instituzio publikoen kasuan, instituzio publikoak ez direla kulden zerbait, marka pribatu bat bezala, esate baterako marka pribatu bati erreparatuz gero, marka pribatu bat erakargarria da, bizi estilo bat islatzen du, eta instituzio publikoen kasuan zerbitzuak proiektatzen dituzte eta badaukate alde bat ez dena horren polita, eta zein da, hain zuzen ere eskubideak bermatu behar dituzte eta obligazioak markatu, eta lan hori ez da horren polita. Baina, zentzu horretan, tresnak erabiltzen dira, logikoa den bezala, koerzitiboa dira kasu askotan, eta, tresnak erabiltzen dituzte, eta azken finean, zuzenbide estatuaren esentzia da administrazioa, eta zentzu horretan ez ditu atributu horiek herritarrei begira, ez da horren erakargarria, azken finean norbaitek zigor bat jasotzen duenean, zehapen bat, isun bat, besterik gabe, ez du administrazioa erakargarritzat hartuko, hori azken finean kontutan izan behar dugu. Herritarrek berez ez dute interes propiorik administrazioaren gara jotzeko, askotan behartuta doaz, egoerak behartuta. Bere bizikoa den zerbitzu bat jaso behar dute, edo zerbait erreklamatu behar dute, edo obligazio baten aurrean erantzun. Zerbait kontsumitzera goazenean, film bat ikustera, azken finean gogoz goaz, baina administrazioarekin ez da hori kasua. Eta horregaitik marka eratzea oso garrantzitsua da, baina batzutan ez dugu eraginkortasun maila hori lortzen. Saiatzen garelako zerbitzuen kalitate hon bat proiektatzen, irudi bat ematen, esate baterako adibidea jarri digute, ezta? Logoen adibide hori aurkezpenean. Eta batzuetan, gero logo horretan administrazioaren alderdirik antipatikoen ere jaso behar da, eta nolabait eskonpentsatzen da kontua. Eta esperientzia aldatzen da erabiltzailearekiko hori da. Beraz, nolabait ulertu beharko dugu enpresa pribatu baten eta administrazio publiko baten arteko aldea. Eta horregatik kontu hauek zailagoa dira. Oinarria berbera da, Oskar. Argi dago, ezta? Badaudela aldeak, enpresa pribatuaren eta instituzio publikoen artean, baina beraiek esan bezala markaren eraikuntza edo sorrera prozesu baten parte da. Ikerketa prozesu baten parte.
ikusteko herritarrei zer eskainiko diegun. Horrez gain, nik behintzat esango nuke prozesu edo atseginak ez diren puntu hoiek gainditzen bat ditugu eta arrakasta lortzen badugu herritarrei begira, berriro ahaztu zaiz zertan ari nintzen. Hene nagusitu naiz. Bueno, prozesu hori jarraitzen badugu, esperientzia ona lortuko dugu. Horrek ez du esan nahi administrazioa cool izan behar denik, edo oso modernoa izan behar denik. Ez gara horretaz ari, hemen zer esaten ari gara. Herritarrak bere izabideak egin halko dituela, webgunetan sartuko dela eta ulertuko dituela, eta belaunaldien arteko arrakala horren kasuan, TikTokarekin eta egungo gazteriarekin komentatu duzu, ezta? Horiek ez dira webgune batean sartuko ulertzen ez duten terminologia duen zerbait irakurtzera. Eta beraz, beste modu bat bilatu beharko dugu. Nola? Design thinking prozesuarekin. Eta beste bat metodologia ere badira. Orain, zerrendatuko ez ditugunak. Beraz, horrekin zer lortzen dugu? Prestigioa. Herritarrari behar duen ematen ari zarelako. Eta instituzioak ere prestigioa izan dezake. Izan behar du. Prestigio izan behar du. Azken finean ez da gauza bere esatea, Bilabajoko udala, ez dakit. Hori ez dakit existitzen den ere. Bilabajoko udalaren webgunean sartzen zaren bakoitzean, marka behintzat ona da, Igual Fairik edo patentatuko zuen iragarkirako. Ez daki nongo udala webgunera sartzezaren bakoitzean, sustu zu ezer ulertzen. Ez daki zer egin edon bakoitzean, benga, danak ara, aurrez aurre. Ez daki nongo udalera, bulegoetara, eta beste instituzio batek, bestalde, herritarrei datu irekiak eskaintzen badizkie, eta ez badu galarazten gardentasun atarietarako sarbidea, hortxe aldea, ez da? Bata ez alda bestea baino beha izango, edo ez baldu prestigio gehiago izango. Eta Oskarrek esandakoari lotuta guk esate baterako marka prozesu oso baten berri eman dizuegu, baina gero badakigu instituzio pribatuen kasuan edo publikoen kasuan, prozesu egokitu behar dela, bakoitzaren behar izanetara eta bereizgartasunetara. Azken finean, hori da, kontutan hartu behar dugu zer nolakoa den, beti ez da prozesu bera, batzuekin edo besteekin. Gero aurrekontua ere desberdina izaten da, eta bakoitzaren ahalmena, ez da? Marka pribatu batzuek esate baterako punto batzu gaiendu halko dituzte, eta administrazioek behar bada, ez. Galdera gehiagorik? Hemendik ez dugu eskurik ikusten behintzat. Nik pare bat gauza Oskarrek esandakoaren arira. Alde batetik, datuen babesari dagokionez, nik sektore pribatuaren eta publikoaren artean ikusten dudan alde bat da, bi sektore gero eta datu gehiago dituztela, baina datuen kulturan daude akatsak. Hau da, datu horiekin zer egiten dugu. Lan egiteko modua aldatzen ari da datu horiek izateak. Horrek, azkenen hori gehiago kostatzen zaigu eta aldatu behar da, barnean lan egiteko modua. Azken finean datuak erabilgarriak izan beharko lirateke erabakiak hartzen hasteko, bidea markatu behar dute. Erabakiak hartzeko eta ez iritzien arabera baizik eta benetako datuen arabera. Eta nire ustetan sektore pribatuak zentzu horretan lan handiagoa egin behar du, sektore publikoako beto esan da. Eta, beste zerbait komentatu nahi nuen baita, behar bada eztabaidarako ere eman dezake, hau ere, luza daiteke. Adimen artifizialaren kontua, sektore publikoari aplikatuta. Ni azken finean sektore pribatuan ikusten ari naizen zerbait da, ez da? Prozesuak hobetzen ari da, baina izugarri gainera. Lanpostu berriak sortzen ari da, zentzu horretan. Eta nik uste du sektore publikoan ez direla hori lantzen hasi. Batez ere muga etikoak tartean direlako. Badaude kontu batzuk behar bada sektore pribatuan horren presente ez daudenak, eta sektore publikoan horregatik oraindik ez dira teknologia hauek erabiltzen hasi.
Bai, egia da tempoak motelagoak direla, legeria egon behar da, horren inguruan, eta horregatik bai motelago doa, sektore publikoan. Bai, hau agertu da, geratzeko torri da, pandemia bezalase, azken finean, bai, kolpera torri zaigu. Nik ikusten dudanagatik, beldurra dago nek lanak enduko digulakoan, eta zukain zuzen ere esan duzu lanpostuak sortuko dituela. Lehen Gipuzkoako Foru Aldunditik hitz egin dute algoritmoen inguruan. Erabaki batzuk algoritmo eta analizi batzuen arabera hartzen dira. Makina batek egindako algoritmoen arabera. Makina ezi beharko dugu horretarako, ezta? Eta adimen artifizialak horretan lagunduko gaitu. Baina hori oso argi markatuta egon behar da, eta herritarrak jakin behar du nola lan egiten dugun horrekin. Horretarako, batzuetan kanpotik badirudi ezetz, baina egoera batzuk mugatzen gaituzte edo motelago goaz. Askoz motelago egia zan. Nik kontrako zerbait ezatearren. Ni, ez nitzateke horren mugatzailea izango, zentzu horretan, zuzen ere badago orain argitalpen bat adimen artifiziala sektore publikoan. Nik esango nuke ezin garela inozenteak edo naif izan, ezta? Sektore publikoa ertxiki lotuta dago oinarrizko eskubide batzuekin, berdintasunerakoa, ez diskriminatzekoa, administrazio ona izatekoa, eta, jada segurtasun justizia arloetara joanez gero badaude elementu batzuk tartean, beste eskubide batzuei lotuta daudenak, eta zein da arazoa, adimen artifizial aplikatuz gero askotan, oinarrizko eskubide horiei kalte egin dezaiekegula. Beraz, horregatik ez da adimen artifizial hau horren zuzenean edo horren azkar aplikatzen, ezin dugu superadimenik aplikatu. Balorazio bat egin behar da eta orekatu egin behar da oinarrizko eskubideen kontra ez egiteko eta zuzenbide estatuaren aurka ez joateko. Azken finean, administrazio publiko hobea lortzea da helburua. Ezin digu balio administrazio publikoaren oinarriak suntzitzeko. Beraz, administrazio publikoa hobetzeko xedez, azkenean oinarriak suntzitzen baditugu, nire ustez ez gara ondo jarduten ariko. Beraz, uste dut, nola ez hau beste eztabaida bat dela, baina hau ezin da gutxi gora berako kontua izan. Hor Europako transposizioak, araudiak, garapen sektorialak, eta bar daude tartean, eta hori jada hemen den eztabaida da, datozen urteetan ere garatuko da. Erabat ados. Baina, egia da orain bertan, konparatzen baduzu, adibide bat jartzearren, Netflix. Zure profilaren arabera Netflix gai da, film berbera, portada desberdinekin aurkezteko. Hori adimen artifiziala da. Hori efizientzia da. Erabiltzaile gehiago dakartza. Edukien kontsumo handiagoa. Beraz, eta horregatik komentatu dut lehen, administrazio publikoa mugatuta dago zentzu batean, Netflixen aldean, baina nik uste dut eztabaida polita litzatekela ikustea, zer nolako aproximazio etiko eta abegikorra egin genezaken adimen artifizialaren txertaketa horretara. Pedro ikusten dugu hemen, dena apuntatzen, eta behar bada, hau abia puntua izan liteke hurrengo jardunaldietarako. Beldurra ematen digu Pedrok. Ea gero zer muntatuko duen hurrengo. Bukatzen joateko, ez dakit ronda bat egin nahi duzuen, azken ideia batzuk gehitzeko. Hemendik hasiko gara? Etikaren inguruan aritu gara, ez da zeinen garrantzitsua den etika kontu hauetan guztietan. Azken finean adimen artifizialarekin gauzasko iritzi zaizkigu hemen daude, eta landu behar ditugu kontu hauek. Hain zuzen nik esango nuke administrazioak geldo doazela, baina gutxienez badoaz gauzak egiten. Eta adimen artifizialaren kasuan ere hori aplikatzen ari gara, proiektu zehatzetan, hain zuzen ere nolabait ikusteko gutxieneko etiko horiek betetzen ari diren, eta hain zuzen ere adimen artifiziala laguntzeko dago hemen, eta ez oztopo izateko, baina bermetiko batzuekin, nola ez, beraz motel, baina nik esango nuke bagoa zela. Goizederrek esandakoaren hildotik, nik animatzen ditut
instituzio guztia pauso gehiago ematera. Jada eman dituzte pauso batzuk. Datuen arloan, adimen artifizialaren arloan, eta egia da kontu berria dela, eta, pizkanaka eta kontu handiz goazela, berme batzuekin joan behar garelako. Baina nik esango nuke gutxinaka bagoazela. Nik uste dut aurrera pausoak izango ditugula hurrengo urteetan. Nik uste dut aukerak badaudela eta mehatxoak baita ere. Azken finean nik esango nuke komunikazio instituzionalaren kasuan ezinbestekoa dela errealitate berrietara egokitzea. Gero eta tresna sofistikatuagoak dira eta gainera adimen artifizialak ere, zerbitzuak gehitu halko ditu komunikazio hobetzeko eta esan bezala, zenbait aspektu gehitzeko eta horrela nolabait neurtzeko gure komunikazioa, baina badaude mehatxu batzuk baita ere, kezka batzuk, zalantza batzuk, ez da? Plataformen bilakaeraren inguruan. Nik esango nuke plataformen bilakaera datozen urteetan, eta laster gainera plataforma batzuk erabiltzeko ordaindu beharko da, orain arte doakoak izan direnak, horre galdera bat planteatuko du. Azken finean instituzioetan, galdera egingo dute. Ordainduko du nik hau izaterren? X erabiltzarren? Isa erabiltzarren? Hori nire zalantza existentzial bada. Izan ere nik ez dudana nahi da, egunen batean Madrilgo udalak ezin izatea, isa plataforma erabili, ordaindu behar duelako. Beraz, hor planteatzen dira administrazio arazoak eta arazo handiagoak baita. Hor txutziko dut. Badago esaldi bat asko gustatzen zaidana William Thompsonena, eta berak esaten du neurtu aurretik behatu beharra dagoela. Eta neurtzen baduzu hobetzeko dela, eta hobetzen den hori azken finean gainbeheran amaitzen da. Eta hori aplikatu behar dugu hain zuzen ere edozein erakunde edo enpresatan. Sektore publiko enpresa bat da azken finean, beraz goazen herritarrak datuen analiziaren erdigunean jartzera, azken finean gure bezero direlako, eta protagonista direlako historia honetan. Azken finean, egia da legearen mugen baitan jardun behar dugula eta administrazio publikoak esate baterako ez du obligaziorik kukien abisua jartzeko, baina egia da onuragarria dela bere irudiari eta gardentasunari mesede egiten diolako. Eta besterik ez, adimen artifizialaren kasuan, zer esan? Eztabaida luzea izan genezake hemen orduak eta orduak egon gaitezke horren inguruan hitz egiten. Eta ez genuke inoiz bukatuko. Nik lehen komentatu dizuet, ez da datorren urtera begira interesgarri izan daitekela, markari eragiten diolako, irisgarritasunari, komunikazioari, guzti-guztiari. Esan bezala, jokoaren arauak aldatzen ditu. Denbora daukagu datorren urteko prestatzeko, Eta horixe da nolabait mezua. Nik zer esango nuke. Arduraz jardun behar dugula, aztertu behar dugula egiten duguna, komunikatzen duguna, nola egiten dugun, hobetzeko, irisgarriagoak izateko eta jendeak benetan ulertzeko gu jartzen ari garen hori. Askotan, edo hobeto esan da, noizbait, hobe da aztea izkera administratibori alde batera guztea kostatu arren eta argiak izan behar gara. Duela gutxi, esate baterako, esan zuten pertsona batzuek irakurketa erraza erabiltzen ari zirela, euskarazko testu bat irakurtzeko, euskaldun zarrak ziren, baina ez zituzten ulertzen euskaraz idatzitako testuak, ez zeudelako ohituta euskara batuaren forma berri horretara, eta askotan, irakurketa erraza, guk esate baterako sarritan pentsatzen dugu aniztasun funtzionala duen pertsonengan, baina batzuetan guri adinekoei eta gure txikiei ere kostatzen zaie ulertzea eta irakurketa erraza lagungarri izan daiteke. Kontzeptu batekin geratuko naiz, jakiteko eta ulertzeko eskubide administrazio publikoetan. Ez ahaztu, irisgarriak izan bar garela eta gardenak, lankidetzan aritu izateko. Gure artean, zein gure ingurukoekin. Ikusi duzunez gauzak hasten zaizkit. Hain zuzen ere, aurrekoaren aritik tiratzeko diot.
irisgarritasunak ez du esan nahi adinekoei mugatutako kontzeptua denik edo ezgaitasunen bat dutenei, niri 1000 aldiz ahaztu zaizkit gauzak. Irisgarritasunak guztioi eragiten digu, baina eraldaketa digitalaren erdigune honetan zera esan nahiko nuke, eta adimen artifiziala aipatu denez, lanpostua galtzeko beldur hori aipatu denez, nik esango nuke lan egiteko modu berri bet egongo dela. Eta irisgarritasunaren arloan ere, hobe ditzakegu zenbait prozesu, azkartu ditzakegu, baina beti beharko dugu, hau lehen ere esan dut, beti beharko dugu norbait empatia maila batekin. Haratago ikusteko gaitasunarekin, beraz, ez gara lanik gabe geratuko. Beste modu batera lan egingo dugu eta kitxo. Lehenik eta behin, instituzio publikoak eta herri administrazioak animatu nahi ditut marka lantzera, eta argi utzi nahi dut marka prozesuak, marka lantzea ez dela nolabaiteko moda bat igaroko dena, benetako behar izana da, eta hau erkatuta azken finean gure gizartean ezinbestekoa da, eta administrazio publiko horrek bizire jarraitu nahi badu, eta herritarren behar izanak asebetetzen jarraitu nahi badu, ezinbestean egin beharko du. Nik zera gehituko nuke? Marka sortzeko lan hau, marka estrategia hauek argi dagoen bezala, erakunde bakoitzaren helburu estrategikoekin bat etorri behar direla, eta helburu estrategiko horiek lortzera bideratu behar dugu marka lana, eta zerbitzuak hobetzera. Erabat ados nago publikoak egindako ekarpenarekin, zerbitzuak hobetu behar ditugu. Izateagatik, os doy las gracias a todos los ponentes. Eskerrik asko hizlari guztiei benetan zoragarria izan da zuek entzuteko aukera izatea, eskerrik asko baita Eibarko udalari, teknikariei, interpretei, bertaratu zaretenei, online jarraitzen gaituztenei. Eta besterik ez, Pedro, lasai, ez programarik eta kartelik egin datorren urterako, guk egingo dugu eta. Beraz, laster arte, agur.